Hasiera emango diogu otsaileko osoko bilkurari. Gogoratzeko Amie Banderaren bozka bere kidearengan dagoela, bai, bere kideak duela, Carolina Uribe de la Espriella Andreak duela. Eta hori birgogoratuta, ekingo diogu osoko bilkurari. Beraz, 14. puntua, Getxoko Udalbatzak 2022ko urtarrilaren 27an egindako aurrekoiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Ez dago inor aurka, beraz, aurrera egiten dugu. 15. puntua, agintzari kooperatibari faktura ordaintzeko proposamena. Batzordearen proposamena hau da, ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazioari buruz jasotako informazioaren arabera, zerbitzu emailearen aldeko kalte ordaina finkatzea. Udala bidegabe aberastea saihestuz, aurkeztutako eta adostutako fakturekin bat datorren zenbatekoan honako zetasun hauen arabera. Faktura guztira da 30.741,67 €. Bi, faktura horiek onartzea eta arretarako agintzari sozial kooperatibaren aldeko 30.741,67 € obligazioa sedatzea eta aitortzea. Indarrean dagoen udal aurrekontuaren kontra. Uriarte jauna. Egun guztioi, Arte Andrea, eskerrik asko. Puntu horretara, datozen fakturen arrazoia denok ezagutzen ditugu, esku hartze sozio-edukatibo eta psikosozialeko zerbitzua emateko kontratua azaroan amaitu zen, esleipena garaiz egin zen, baina errekurso bat aurkeztu zen esleipenaren kontra. Partzialki ontzat eman zena. Hori zelata, zerbitzua esleitzeko lehiaketa berriro ere hasi zen. Prozedura horretan dabiltz. Eskerrik asko. Hitza, ez. Beraz, bozketara pasatuko ginateke, zuzenean, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu, kontrakoak, ez daude, abstentzioak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak. Beraz, onartua geratzen da proposamena. Eta, honez beste, 16. puntura pasatuko ginateke, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu transferentziaren erabilaren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordaren ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire ebazpenen zenbakiak eta diru kopuruak. Inork ez baldin badu hitza hartu nahi. 17. puntura pasatuko ginateke. Udal diruzaintzaren hiruhileko txostenaren berri ematea 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez. 2021ko 4. hiruhilekoa. Batzordearen proposamena hau da. 2022 diruzaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea. Txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzkoa da. Ez dago esku hartzerik. Beraz, mozioen atalera pasatuko gara. 18. puntua, PP alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa proiektuetan atzerapenak ekiditzeko neurriak. Bai. Zorrilla Lekerika jauna. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bien, vamos a leer la moción. Medidas para evitar retrasos en los proyectos. Los diferentes equipos de gobiernos municipales han ido y siguen anunciando a bombo y platillo la realización de una serie de proyectos.
Sin embargo, pasado un tiempo razonable, vemos cómo esos proyectos están paralizados o llevan unos retrasos considerables. Así, podemos observar proyectos como la peatonalización de una parte de la calle Euskal Herria, la instalación de baños públicos en San Ignacio o las reformas de la cafetería Usategui acumulan meses, si no años, de retraso. Estos son solo algunos de los ejemplos más recientes en una escalada de retrasos que viene de lejos, mucho antes de sufrir los efectos de la pandemia. Desconocemos los criterios por los que el equipo de Gobierno pospone determinadas obras y no otras. Ante esta preocupante situación, desde el Grupo Municipal Popular creemos que hay que adoptar medidas para evitar, en la medida de lo posible, retrasos en los proyectos municipales. Por todo esto, el Grupo Municipal Popular presenta la siguiente propuesta de acuerdo. Primero, que el Ayuntamiento de Getxo introduzca medidas correctoras para no seguir ralentizando el desarrollo de proyectos que afectan al municipio. Segundo, que el Ayuntamiento de... Bigarrena, Getxoko udala kronograma bat aurkez dezala, zeinetan adieraziko baitira atzeratutako proiektuen egoera, horiek amaitzeko faseak eta egikaritzapenaren amaierako zenbatekoa. Hirugarrena, mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Bai, barkatu transakzional bat. Zue. Irakurri zazu bai. Zuzenketa transakzionala proiektuetan atzerapenak ekiditeko neurriak PP alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioari gehitzeko. Akordio proposamenean puntu hau gehitu. Bigarren puntua. Aipatutako kronograma 2 behin eguneratzea eta informazioa udalaren web orrian edo herritarrentzat eskuragarri egon daitekeen leku publiko batean argitaratzea edo bestela udaltaldei bidaltzea. Sí, nos parece... Zentzuduna iruditzen zaigu EH Bildu gehitutakoa eta horregatik onartu egingo dugu zeharkako emendakina. Muy bien. Oso ondo? Orain defendatuko duzu? Ados, aurrera, eskerrik asko berriro ere. Uste dugu mozioaren testuak behar beste azaltzen duela zer proposatzen dugun. Horregatik uste dugu ez dela beharrezkoa asko azaltzea, hala eta guztiz ere azalduko ditugu gure arrazoiak. Proiektuak atzeratuta daude eta hori ez da berria udal honetan. Gogoratu dezakegu Getxo antzokiaren obrek 4 urteko aurreikusitako iraupena zutela eta 9 urte behar izan zirela bukatzeko. Izan ere, berriki horrez gain 4 urte behar izan dira esleitzeko obra batzuk baranda konpontzeko udaletxearen aurreko partean. Hala, Areetako geltoki plaza berritzeko proiektua 2011koa da. Hala, Alderdi Popularretik kritikatu izan dugu asko atzeratu dela eraikuntza bat. Izan ere, babes ofizialeko etxebizitzen eraikuntza asko luzatu da, Sarriko Bason, Iturribarrin eta beste leku batzuetan. Eta apoa asko atzeratu da ere bai. Orain adibide batzuk emango ditugu. Hala, 4 haizetara iragarri dituzte proiektu horiek gobernu taldeek eta dagoeneko egon beharko lirateke bukatuta eta kasu batzuetan oraindik ez dira hasi ere egin. Hala, adibide hori aipatu izan dugu baina gogoratu behar da. 2008ko otsailean esleitu zen kontratu bat aholkularitza eta laguntza emateko idazteko egikaritzapen eta zuzendaritza proiektua ludoteka bezala erabiltzeko Feliz de la Virgen kaleko lokaletan, Algortan, 14 urte beranduago, Algortak oraindik ere ez dauka ludotekarik. 2016ko abenduko Getxo Berri udalak legegintzaldi honetan egingo du obra bat. Hau da, aurreko legegintzaldian egingo du oinezkoentzako Euskal Herria kaleko parte bat. Mari Andresena eta Mestik kaleen artean hain zuzen ere. Hala, lizitatu egingo da proiektuak Getxo Berriren arabera, beti ere.
Hala, 2018 urtearen zehar egingo da proiektua. Gaur egun arte ez da egin. 2018ko azaroko Getxo berri. Hala, Getxoko udaleko osoko bilkurak 2018ko urriko plenoan oniritzia eman zion kreditu gehigarri bati instalazio egiteko eta besteak beste komun publikoak instalatzeko San Ignacio parkean. Prentsa ohar bat argitaratu zen Uztailaren 6an 2021 batean. Hala, iragarri zen San Ignazion instalatuko zela komun publikoa. Eta oraindik ere ez da instalatu. Hala, udaleko osoko bilkurak 2019ko azaroan onartu ditu 2020ko aurrekontuak eta ekitaldi horietan besteak beste inbertsio batzuk egingo dira eta partida bat zegoen inbertsioak egiteko eta esaten zen txakurrentzako parke bat instalatuko zela udalerrian. Eta gaur arte ez da egin. Hala, badago beste obra bat atzeratuta dagoena etengabe eta hori da Usategi kafetegiko proiektua. Hauze da, udalaren prentsa oharra 2021 bateko iraileko hain zuzen ere. Hala, birgaitzeko obrak egingo dira gainestaldura zuzentzeko eta baliteke horiek amaitzea urtarrilaren amaieran. Bagaude otsailaren amaieran dagoeneko eta oraindik ez dira obrak bukatu. Berriro ere, ematen du ez direla epeak betetzen ari. Adibide batzuk besterik ez dira hauek eta horik erakusten dute berriro ere desidia handia dagoela gobernu talde honetan. Hala, Getxon proiektu asko daude, atzeratu egiten direnak eta beste proiektu batzuk iragartzen dira, baina ez dira inoiz honesten esleitzen eta egikaritzen denbora eta forma zehatzetan. Horregatik, mozio honetan proposatzen dugu neurri zuzentzaileak ezartzea atzerapenak saihesteko proiekturen batzuetan behintzat. Horrek esan nahi du lehenik eta behin, borondate politikoa behar dela eta mekanismoak ezarri behar direla proiektuen kudeak eta arintzeko, burokrazia arintzeko, izapideak arintzeko eta eskartzeko. Bestalde, eskatzen dugu udaletik kronograma bat aurkezteko. Hala, bertan jasoko dira zein egoeratan dauden proiektuak, bukatzeko faseak eta egikaritzapeneko azken zenbatekoa. Hala, EH Bilduk zeharkako emendakina aurkeztu du eta parte hori aldatu da. Horregatik guztiagatik eta azaldutakoagatik oroar, uste dugu proiektu asko atzeratuta daudela eta horregatik hain zuzen ere mozioa aurkeztu dugu eta alde bozkatzeko eskatzen dizuegu eta gobernu taldeak egin dezala eskatutakoa. Mi esker. Eskerrik asko, Uribe Gazpia Andrea. Bueno, egunon, primero que todo agradecer... Lehenik eta behin alderdi popularrari eskerrik asko mozioa aurkezteagatik eta EH Bilduri eskerrik asko ere bai puntu hori gehitzearren orain zehatzagoa eta argiagoa delako. Eta noski, guk alde bozkatuko dugu, uste dugu emandako azalpena, hau da alderdi popularraren azalpena, nahiko zehatza dela, eta horrek erakusten duela atzerapenak daudela. Hau da, gobernu taldeak iragarri ohi ditu lau haizetara proiektu asko, obra asko, baina horiek berandu hasten dira edo hurrengo legegintzaldietan hasten dira. Eta horrela, herritarrek ezin dute jakin benetan noiz egingo den obra. Gerta daiteke, hauteskundetara begiratzen duen estrategia bat izatea jendeak aldaketak ez eskatzeko, hobekuntzak ez eskatzeko, eta bar. Hala, bai, uler dezakegu proiektu batzuk konplexuagoak izan daitezkeela eta batzuk luza daitezkeela arrazoi zentzudunengatik, baina oroar etengabe gertatzen da hau Getxoko udalerrian eta askotan iragartzen dira proiektuak eta ez dira egikaritzen eta alderdi popularrak egindako zerrenda oso argigarria da. Horregatik uste dut ez daukadala asko gehitzerik mozioa eta azalpena oso argiak izan direlako positiboa da. Esandako guztia eta horrelako neurri batekin uste dugu gardentasuna areagotu daitekeela eta kontu gehiago eman ditzakegula herritarrei gehitzen duen neurri bat da eta horregatik alde bozkatuko dugu. Besterik gabe puntu batean esan da webgunean argitaratu behar dela eta batzordean esan da webgune berria eguneratu egingo dela eta hori laster egongo dela, beraz, espero dugula hori errealitate bihurtzea eta puntu hau gehitu ahal izatea jendea kontsultatu ahal izateko zein den proiektuen eta obren egoera. Mi esker. Eskerrik asko. Aio jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko alkate Andrea eta egun on guztioi. Lehenik eta behin, deigarria da gauza bat, mozioan badago zerbait deigarria dena. Hala, aipatu dira gobernu talde desberdinak.
Orain arte, legegintzaldi honetan gobernu talde bakarra egonda PSek eta EAJak osatutakoa. Eta gure ibilbide horria argia da eta ezarrita dago legegintzaldiaren hasieratik. Eta hori da legegintzaldi plana, dokumentu publikoa da eta zuek ezagutzen duzue. Hala, dokumentuaren edukira jotzen badugu, Alderdi Popularrak egin duenaren ez bezala, guri gustatuko litzaiguke zenbait proiektu nabarmentzea. Oso garrantzitsuak direlako herritarrentzat, batzuk egin dira edo egiten ari dira momentu honetan edo aurrekontuan jaso dira dagoeneko. Adibidez, proiektu horietako batzuk dira hauek. Hala, hasi ginen legegintzaldi honetan Aiboako igogailuak inauguratzen. Hala, BBKko lokaleko obra eginda Urgul kalean, diagnostiko bat eginda harrera planari dagokionez, eta harrera bulego bat ireki eginda. Bukatzen ari gara berdintasunerako 5. planerako diagnostikoa, gainera abian da parte hartze prozesua emakumeen etxea egiteko, izan ere badaukagu zehaztuta kokapena. Gutxi falta da APOaren hasierako onarpenerako. Hala, prozesu parte hartzaile baten bidez zehaztu dira aretako geltoki plazarako obrak eta kale nagusirako obrak. Aste honetan hasi dira obrak Sugatzarte etorbidea eraldatzeko eta gero ikusiko dugu zuek geldiarazi nahi duzuela Sugatzarteko obra. Eraldatu da Malaketa etorbidea, gainera Manuel Gainzako aparkalekua bukatu eginda, handitu eginda Bidegorrien sarea, eta bar, luze bat. Horiek dira egindako proiektu batzuk, eta nabarmendu nahi nituen horiek. Horregatik guztiagatik uste dugu atzerapena ez dela sistematikoa proiektuen egikaritzapenean esan den bezala. Guztiz kontrakoa, borondate argia dago eta erakutsi dugu koalizio gobernuak betetzen duela legegintzaldi planean ezarritakoa, naiz eta zuek kontrakoa esan nahi duzuen. Hala, adibide bat ikusi genuen aurreko osoko bilkuran. Hala, orduan ez dakit aurreko osoko bilkuran edo orain dela 2 osoko bilkura izan zen, baina Alderdi Popularreko bozeramaileak hezkuntza proiektu batzuk aipatu zituen eta horiek izendunak ziren aurrekontuetan eta esan zuen egikaritu gabe zeudela, baina egia da horiek guztiak egin direla eta aurkeztu egin direla hezkuntza zentroetako zuzendaritzetan eta hori egin zela irailean. Horregatik guztiagatik uste dugu ez dela beharrezkoa kronograma egitea. Badaukagulako kronograma ezarrita, orain dela 3 urte ezarri genuen kronograma, hori da legegintzaldi plana, dokumentu honetan oinarritzen da gobernu taldearen ekintza eta uste dugu betetzen ari garela. Mila esker. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Bai, egunon. Primero un apunte, me ha resultado muy curioso. Lehenik eta behin ohartxo bat. Bitxia da PSeko bozeramaileak ahaztea gobernu taldeak naiz eta haiek osatzen zituzten eta inaugurazio batzuk aipatu ditu eta horiek gobernu taldeenak ziren, aurrekoenak, noski. Esaten duguna Alderdi Popularrak ekarri duen mozioa, horrek eragiten digu galdera bat, da zergaitik ekarri behar den mozioa hona. Eta egia zateko Alderdi Popularrak argi utzi duen moduan eta gerian utziko dugun moduan beharrezkoa dalako. Eta ez da soilik proiektu handiak atzeratzen egiten direlako, edo ez direlako gauzatzen. Euskal Herria kasuaren kasu, baina hor daukagu baita ere, labentako proiektua hori gauzatu egin behar zen 2016 urtean, 2022 urtean ere gara. Beraz, ze gertatzen da, egia zateko gobernutik ez direlako edo ezaretelako konpromisoik hartzeko gai izaten, eta askotan, zeuren kudeaketan ez dituzue epeak nahi. Esaten duzuelako epe guztiak ez dituzue kontrolatu, eta egian hori izan daiteke, proiektuak atzeratu daitezke, eta hori ulergarria da, beti ulergarria da horren inguruko informazio gardena egongo balditz. Ez dagoenean, ezin da ulertu. Eta, esan bezala ez bakarri proiektu handia, lan txikien inguruan, konponketa arruntetan, inguruan galdetzen dugunean, eta batzorretan galdetu dugu horren inguruan, jasotzen dugun erantzuna, galdetzen dugunean, obra hau noiz hasiko den, jasotzen dugun erantzuna izaten da, laster, ezin dizuet esan, ahal bezain pronto, eta abar. Hori da, normalean jasotzen dugun erantzunak. Eta ere gehiago, konprobatu dezakegu lan txikiek arindu nahi baldin badugu, ez dago horren inguruko galdera erregistratzea, baino kudeaketa eredurik hobeagorik. Ze erregistroa egin, eta batzordea egin bitartean, edo konponketa lan txiki hori eginda, edo konponketa lan hori hasi da. Baina hori ez da kudeaketa eredu bat, eta hori ez da planifikazioa, eta hori itxurakeria hutsa da. Eta antzeko zerbait gertatzen da, beste proiektu batzuekin esan dugun bezala. Eta hor geratzen dira, esan bezala, eta Alderdi Popularrak esan dugu, eta azpimarratu inbarra. Osea, prentzabarrak bere alateatzen dira, getxo berria bere alateatzen dira, baina prentzabarretan eta getxo berrian agertzen diren hitzak hor
aireak eramaten ditu eta auskalo proiektuak noiz gauzatzen diren. Eta, karo, gero ikusten dugu, Alderdi Sozialistako bozeramaileak ona ekarri dizkigu proiektu anitzak, ez bakarrik obrei dagozkien proiektuak, mozioaren inguruan ari garena, baina beste batzuk ere, APOa, aipatu dau. 12 urteko atzerapena daukan APOa, hombre, nahiko ere lugarri esaten da egia esateko. Orduan, zer da eskatzen duguna? Eskatzen duguna da planifikazioa, kudeaketa ona eta gardentasuna, eta gardentasun logiko bat. Edonor kuler dezake obra batek iraun dezakela hilabete batzuk, eta hor sortatu daitezkela atzerapenak, eta horiek ulertu daitezke, esan bezala. Baina horren inguruko informazioa behar dugu, ez bakarrik gu, herritarrek batez ere behar dute horren inguruko informazioa. Ze herritarri izin zaiezan Euskal Herria kalea oinezkoentzat egingo dala, eta 4 urte beranduago inolako informaziorik eman gabe eta soilik galdera bate egiten dalako, esan auskalo, igual ez dela egiten. Así que, por resumir, lo que parece una moción... Labur bilduz, zuzenketa txikiagoarekin mozio hutsala dirudienak udal gobernu honen ezintasuna eta gardentasunik eza islatu besterik ez du egiten. Esan bezala, naskatuta gaude ikustea ez nola obra txikiak aktibatzen diren dagokion erantzuna erregistratzen denean edo galdera erregistratzen denean. Bestela ez da egiten. Hala, espaloi baten inguruan galdera egiten badugu, esaten da egin dela, hasi dela, baina bestela inork ez du ezer egiten, eta hori ez da kudeaketa eredu egokia, ez da ezerren eredu eta adibide. Naskatuta gaude obrak hasi zireneko galderari erantzun arruntena hau izateaz. Lehen baien, ezin dute esan, albezain laster, eta bar. Noizbait, erantzunen bat izan beharko duzu, ezta? Esango duzue, momenturen batean hasiko dela, salbuespen batzordeetan jasotzen duguna obren inguruan, hori da. Ignorantzia, erabateko ignorantzia epei dagokienez, ez jakintasun absolutua. Hori guri kezkatzen gaitu, horrek guri kezkatzen gaitu, eta herritarrei ere bai. Hala, adibidez, Euskal Herria kalea oinezkoentzako egingo bada, hau da, jakin behar dute herritarrek eta jakin behar dute ez ere zean geratuko den edo ez. Baina prentsa oharrak propaganda da eta horrek ez ditu hiriak eraikitzen, propaganda besterik gabe propaganda da eta ez du ezer egiten. Mila esker. Rodríguez jauna, Uriarte jauna, zeurea txanda. Kate, Andrea, eskerrik asko. Bueno, udal gobernuak legegintzaldiko egun guztietan, getxoko herritarrokin duen konpromisoari erantzuten dio eta bere eskumena gauzatzen du. Horretan ari gara, horrein dela 2 urte eta erdi pasatxo hasi zenetik legegintzaldia. Argi dago, legegintzaldi plana gauzatzeko alegina egunero egiten dugula. Proiektuz proiektu ikus daiteke hasi eta amaitu egiten direnak. Baita pleno honetan, puntuan puntu orkesten ditugun ekonomia eta kontabilitate agirietan ere besteak beste udal aurrekontu orokorraren urteko likidazioan. Udal antolamendua proiektu bakoitzaren gauzatzea koordinatzera bideratuta dago. Udaleko gobernu organoek lehen ez dituzte proiektuak, batez be udal batzak, udal plenoak. Berak onartzen baitu urtero udal aurrekontu aurrekorra, alkatearen proposamenez. Con ese objetivo, durante la presente legislatura, avanzando en un proceso que ya se inició el anterior... Helburu horrekin, legegintzaldi honetan aurrekoan hasitako prozesu bat amaituz, hainbat antolaketa neurri hartu dira. Hombren eremuan, bai bide publikoetan, bai udal eraikinetan, PPek mozio honetan argudiatu nahi duen kritikaren funtsezko sedea baita, horietako bakoitzean esku hartzen duten arloen arteko koordinazioa gutxienez nabarmena da, bikaina baizik. Kudeak eta arloa, hau da, azpiegituren obren eta zerbitzuen arloa, obra horien guztien ardura duena da, eta proiektuak planifikatzen hasten da, identifikatutako beharren eta udal gobernuak helarazten dizkion lehentasunen arabera. Plangintza hori sortzen da halaber inplikatutako beste arlo batzuek adierazten dituzten behar izan eta ekarpenetatik abiatuta, zeharka eragiten baitiete. Horrela bada, ikastetxe publikoetako obretan, gizarte kohesioaren arloko hezkuntza zerbitzuarekin eta ikastetxe bakoitzeko zuzendaritzekin koordinazioa erabatekoa da, eta guztiz protokolizatuta eta programatuta dago, bai identifikatzeko, bai finantzatzeko eta gauzatzeko, eta adibide hau egikaritu nahi den edozein obra motatara zabal daiteke udal gobernu hau, udalbatza hau, udala eta bere menpeko erakundeak egin nahi dituen eta legegintzaldi planean aurreikusita eta aurreikusita dituen inbertsio guztiak diruz hornitzeko gai izaten ari dira. Are gehiago, aurreikusitakoa baino gehiago, ari gara aurreratzen, are gehiago kontuan hartuta zer gertatu den. Hau da, COVID-19 pandemia.
La redacción de los pliegos para su Hainbat baldintzatzaile sor daitezke batzuk, proiektu hobetzeko beste batzuk zalantzan jartzeko, baina guztiak aztertu behar dira. Kontratazio arloarekiko koordinazioa ezartzen da legeak ezarritako epeak betetzeko. Baina alderdi popularrak edo administrazio prozedurarekin harremanen bat izan duenak badaki bermetzailea dela. Eta ez da mozioaren xedea arrazoiak aztertzea. Hala, Europako zuzentarauak transferitzen dira eta transposizio horiek oso bermatzaileak dira. Alderdi popularrak erantzun asko izango ditu horri dagokionez. Udal hau ez dago trampen alde. Horregatik, nola ez, betetzen eta betearazten ditugu arau guztiak gai ekonomikoei, kontratazio publikoari eta sektorialki obrei eragiten dizkieten gai guztiei dagokienez. Noski horrek esan nahi du baldintzatutak gaudela. Hau da, askotan, hasiera batean aurreikusitako denborak aldatu behar izaten ditugu eta baldintzatzaile asko daude. Batzuk eragina daukate proiektua aldatzeko, baina hori guztiak aztertu behar dira eta kudeatu behar dira. Adibidez, oposizio politikoak hobekuntzak planteatzeko edo horien aurka egiteko egindako ekarpenak kontuan hartu behar dira. Kontuan hartu behar dira herritarren ekarpenak. Proiektuaren bilakaera bera hartu behar da kontuan. Obraren lizitatzaileek errekurtsoak aurkeztea kontuan hartu behar da. Eta aldaketa fisikoa kontuan hartu behar dira. Adibidez, aldaketak gertatu dira gure udalerrian Ereaga edo Usategiko espondetan. Kontuan hartu behar dira araudi sektorialean izandako aldaketak edo beste faktore bat dagoeneko oso presente dagoena. Eta oraindik ere egongo dena, inflazioaren ondorioak hartu behar dira kontuan, presioan eta presioan bertan gertatzen den ziurgabetasunak ere nabarmen zailtzen dutelako kudeaketa. Gainera, askotan beldurra egoten da. Gerta daitekelako kostu errealak handiagoak izatea. Bai, barkatu zut, ez da entzuten. Karabatzera da? Bai, Las consecuencias de la inflación... Inflazioaren ondorioak kontuan hartu behar dira. Izan ere, horiek obraren lizitazioaren prezioa esartzea zailtzen dute. Eta aldi berean ziurgabetasuna eragiten diete lizitatzaileei beldur direlako eta pentsa dezaketelako kostuak aurreikusitakoak baino handiagoak izan daitezkeela. Eta argi dago, administrazio publikoetako lizitazio askotan utzik geratu direla lehiaketak ez zaigu soilik guri gertatzen. Eta guri ez zaigu asko gertatu, baina arrisku handituko da denborarekin. Jakina ezeskoa da. Royal Krika jauna. Gracias, señora alcaldesa. Bien, bueno, en primer lugar, agradecer... Eskerrik asko alkate Andrea, lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiogu Elkarrekin Podemosi, Bilduri baita ere, gure mozioa babestagatik, eta eskerrik asko era berean, alderdi sozialistatik eta EAJtik emandako tratuagatik egia da mozioaren aurka bozkatuko dutela, baina gutxienez, zintzotasunez aritu dira. Nosotros simplemente lo que pedimos al Partido Socialista... Guk zer eskatzen diogu alderdi sozialistari. Que lea la moción, es decir... Mozioari erreparatzeko, izan ere guk ez dugu esan guztia atzeratu denik, baizik eta proiektu jakin batzuk, adibide batzuk eman ditugu gainera, teston bertan, gero argumentuetan ere ipatu ditugu, Bilduk beste adibide batzuk ere jarri ditu, kontua da proiektu batzuk bai atzeratu direla, ez guztiak batzuk. Nosotros ojalá pidiéramos la misma eficacia y celeridad en estos proyectos que nosotros... Proiektu horietan ere azkar jarduteko eskatuko genuke, Bilduk esandako proiektuetan eskatu dugu. Begira, zugazarteko bidegorren azkar aritu zarete epeak, zorrotz bete dituzu, egin gauza bera beste proiektu batzuekin. Gauza bera eskatzen dugu gainerako proiektuetarako. El Partido Nacionalista Vasco presume de transparencia y de que nos dan cuenta eta egikaritze fasez hitz egiten digutela, berri ematen digutela, eta bai gauza da, forulegeak hala egiteko beharra esartzen duela. Baina badaude baldintzatzaile batzuk esate baterako lehen gai batzuen presioa igo da, baina atzerapen hauen kasuan krisia gertatu baino lehenagotik jada proiektuak atzeratuta zeuden. Bestalde, bitxia iruditu zaigun zerbait dago. Baja Modesto, que sube Ignacio, que sube el Partido Nacionalista Vasco. Modesto jaitzi, ordoaz Ignacio eta EAJ eta esate baterako.
Ez, haiek esan dute guztia ondo egin dutela, hien partetik dena ondo dagoela, eta beste batzuen errua dela atzerapena. Estatuko legearena, lehengaien prezioaren igoerarena, edo nazioarteko krisarena. Baina haien partetik EAJtik dena bikain egin dutela. Tira, egia esateko nik uste dut, ez dela hala. Gure ustez, proiektu asko eta asko daude, bere garaian egingo zirela esan zena, eta gero ez dira egin. Adibideak eman dira. Beraz, guk uste dugu gobernu taldea onatorri dela bai legegintzaldiko planarekin, baina gero bere garaian gauza batzu promestu zituen, proiektu batzu promestu zituen eta egin gabe daude oraindik. Horregatik uste dugu proiektu hoietako asko bere horretan geratuko direla oposizioko taldeak aurkezten ditugun mozioak bezalaxe. Testimoniala baino ez dira izango. Trista da benetan. Horrek esan nahi duelako proiektu batzuk ez direla aurrera eramango eta gure ustez gainera proiektu horiek beharrezkoa dira udalerrirako. Eskerrik asko. Ez. Rodríguez jauna. Sí, bueno, la verdad es que no me sorprende mucho. Bueno, egia esateko kontu honek ez gaitu harritzen. EAJek beti dio bere lana bikaina dela. Bueno, baina egia esan, gaurko osoko bilkurarako gai zerrenda benetan esanguratsua da, ezta? Zuen kudeaketa zer nolakoa den erakusten du. Ikusi zer nolako puntuak ditugu gaur gai zerrenda honetan. Horrela ikusiko dugu zer nolakoa den gobernu taldearen lana. Baina EAJko bozeramaileak esandako guztia onargarritzat joko dugu. Bale, hori guztia egiten dela, ondo. Baina gero zera kontatu digute, prozeso luzatzen direla, estatuko edo Europako legeen ondorioz, badakigu. Baina horrek ez du esan nahi, epegumga bat jarri ezin denik proiektu ekiteko. Goazen adibide gehiago ikustera, udaletxe honetan badago obra bat atzo atzeratu dena eta ez da sarritan aipatu. Fadurako kafetegia berritzeko lanak, ez dira askotan aipatzen. Zer gertatu da horrekin? Arazoak egon direla, baina zer gehiago? Informazioa jasotzen joan garela. Beraz, arazo daude, informazioa jasotzen da, eta obrak atzeratzen dira. Perfektua ez delako, baina zer gertatzen da Handikoetxea kaleko konponketa lanekin, pasaden urteko aurrekontuen kontura konpondu behar zen. Erreforma egiteko aginen. Baina zer gertatu da orain, hortxe gertatu da. Eta zer gertatu da, Caja de Ahorros kale horretan, Romoren bizitatu zen, baina non dago informazioa? Zer gertatu da lan horiekin, zergatik atzeratu dira? Txosten geologikoak badaude usategi botatzeko, baina gero ikusi beharko dugu zer nolako txosten geologikoak diren. Eta ea, jaso dugun informazioa egokia den edo ez, zuzena den edo ez. Beraz, Alderdi Popularraren mozioa emendakin aurkeztu diogunak bi alde ditu. Alde batetik proiektuak azkartzeko eskatzen da eta bestetik kudeak eta hobetzeko plangintza bat egiteko. Horrela guk eta herritarrok jakingo dugu proiektu bat noiz hasiko den. Eta 6 hilabete barru hasi behar bada, esan, 6 hilabete barru hasiko da, izapidatu inbi behar delako, Europarra delako, denbora behar duelako azaldu. Baina kontrola egin behar da. Horren ordez, beti erantzun berbera jasotzen ditugu aldugunean, egongo da dataren bat, jarriko da, urtebete daramagu udaletxe honetan Algortako metroaren geltokian lurpeko tunel bat konpontzeko, eta lan erraza zen, beste urtebete asfaltoa konpontzeko. Eta kasu horretan ere, beti erantzun bera, aldugunean, hori konpondu behar da. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Alkate Andrea, eskerrik asko. Lehen txandan alderdi kualitatiboan zentratu naz, eta bigarren honetan kuantitatiboan jarriko dut arreta. Legegintzaldi honetan, hurrengo gauzak egin dira. Getxo ha construido y abierto un parque municipal. Getxok Algortan, lurpeko parking bat, egin eta ireki du Manuel Gaintza. Alderdi Popularrari eskatzen diot esan diezagula zenbat udalerri gehiagok ezagutzen duten hori pandemia garaian. Getxok gainera martxan jarri du musikebarri. Pandemian zehar, bere horretan geratu beharrean, gero eta gehiago indartu da programazio kultural handiagoarekin.
bertoko artistekin. Beraz, Alderdi Popularrari eskatzen diot esan diezagula zenbat antzoki eta konplexu kultural, artistiko eta eszeniko inauguratu edo abiarazi diren legegintzaldi honetan beste udalerri batzuetan. Gure kasuan udalarena da, publikoa da, Getxoko herritarrentzat egina. Getxok gainera mikroetentzako zentro bat eraiki eta martxan jarri du, Getxo Itsasjab, Kirol portuan. Hori guztia pandemian zehar baita ere. Aurrekoaz gain, Getxok hirimugikortasun jasangarri hobetu du udalerriko hainbat bidetan. Legegintzaldi hasieran Los Txopos etorbideko ia kilometro bateko tartea ekin genion. Eta orain Zugazarte etorbidean hasi gara lanean. Bide batez proiektu hori Alderdi Popularrak geldiarazi nahi du. Getxok bestalde Aiboako igogailuak martxan jarri ditu. Eta parke bihurtu ditu eremu guztiak, inguruak. Getxok apo berriaren proposamena aurkeztu du, azterketa fasean dago orain, ekarpen politikoak egin daitezke eta epe laburren izepidetuko da. Ikusita dago, baina txanda honetan legegintzaldiko 2 urte eta erdi hauetan amaitutako batzuk bakarrik aipatu nahi izan ditut. PP obretan zentratzen bada ere, nik Getxo ekinez programarea aipatuko dut. Plenosoak alkatetzaren bultzadarekin, Getxoko herritarrei pandemia eta haren ondorio negatiboak gainditzen laguntzeko egin beharreko 80 jarduera adostu zituen. 80 horietatik, abenduaren 31an, 78, 85 amaituta zeuden, eta gainerakoak ejekutatzen. Ez da mozio honen helburua, eta ez dago horretarako denborarik, baina aipatzekoa da, udalbatza honek, Pleno honek, udaltalde guztiok konpromisu bat hartu genuela 2021an. Oso konpromisu garrantzitsua bere ekintza kopuruengatik eta bere zenbatekoa da. Getxoko herritarrekin, elkarrekin pandemia gelditzeko. Getxoko udal gobernuak 100% bete du konpromisu hori. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Beraz, mozioaren bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa eta 19. puntura pasatuko gara. PP Alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa Ibarbengoako aparkalekuko plazak alokatzea. Andrea jauna. Eskerrik asko alkate Andrea eta egunon guztioi. Ibarbengoako aparkalekuko plazak alokatzea. Ibarbengoa geltokiko aparkalekua metroarekin konektatzeko disuasioko aparkaleku bihurtzeko asmoarekin eraiki zen. Alabaina, ez ditu inolaz ere bete garraio partzuergoak zeuzkan itxaropenak. Aparkalekuak berez 284 plaza ditu. Aitzitik, garraio partzuergoaren erregistroaren arabera, 2021ko azaroan 942 autok soilik erabili zuten aparkalekua. Hau da, batez bestean 31 autok egunean. Aparkaleku plaza hoiek modu askoz eraginkorragoan aprobetxatu daitezkela uste dugu, eta hortaz, proposatu nahi dugu aparkalekuko 200 plaza alokairuan jartzea. Proposatzen dugu aparkalekuko 200 partzela alokairuan lagatzea inguruko herritarrei. Helburua, egunez egun ia hutsik dagoen aparkalekua aprobetxatzea da. Bai eta bide batez, inguruko herritar batzuek aparkatzeko dituzten arazoei konponbidea ematea. Etorkizunera begira egin zen aparkalekua, baina gaur egungo egoera aintzat hartuta oso gutxi erabiliko da apoa gauzatu arte. Horregatik guztiagatik uste dugu ordura arte alokairuan jar daitezkela hutsik dauden plazak, eta ondoren apoa gauzatu ahala alokairuan dagoen plaza kopurua egokitzea, dagoen beharraren eta eskariaren arabera. Dauden askotariko alokairu sistemak, egunekoa, gauekoa eta bar, aztertzea iradokitzen dugu. Inguruko bizilagunen beharretara ondoen egokitzen dena ezartze aldera. Azaldutako guztiagatik Popular udaltaldeak honako hau aurkezten du. Lehenik eta behin, Getxoko udalak garraio partzuergoari eskatu diezaiola Ibarbengoa geltokiko aparkalekuko 200 plaza alokairuan jartzeko sistema ezartzeko, eta bigarrenik mozio honen berri eman dezan udal komunikabidetan. Emendakin bat daukagu, bai? Zeharkako bat daukagu. Zeharkako bat duzue. Bai. Bai. Irakurriko dut.
Akordio proposamenean puntu hau gehitzea. Lehenengo puntura, errotatzun lan egiten duten langileentzat aparkatzeko lekuak erreserbatzea prezio merkeago batean. Gracias. Bueno, no podemos aumentar la enmienda. Tenemos claro que... Ezin dugu emendakina onartu. Izan ere, gobernu taldeak 100 aparkaleku plaza kendu nahi dituela bertatik bidegorria egiteko, horregatik ezinbesteko jotzen dugu hau. Baina, bueno, errotatzuko bizilagunei abantaila hau eskaintzea ez dakigu. Mozioan esaten da, bestalde, alokairu sistema alda daitekela, eta, bueno, oroar, bizilagunentzat izateaz gain, izan daitekela errotatzuko langileentzat, baina prezio hobea eskaina ez zaigu ondo iruditzen. Emendakina ezin dugu onartu. Gero igual behar bada azter dezakegu, ze sistema erabil daitekeen, da gero ikusiko dugu, behar bada onartuko dugu aurrerago, baina orain momentuan ez. Bueno, la enmienda, como digo, es muy sencilla. Esan bezala, emendakina argia da. Gobernu taldea ezin ditu bere promesak bete. Getxo berrin agertzen da, bai, prentsa oharrak eskaintzen, enbaten ditu, bai, prentsa aurrekoak, hori bai, hori guztia egiten du gobernu taldeak. Esaten du zer egiten duen, baina gero zer egiten ez duen ez. 100tik 5 aipatu ditu lehen proiektu horiek. Proposamen hau oposiziotik aurkeztu dugu, idilikoa den zerbait bezala, bizilagunei gustatuko litzaiguke hau egia izatea. Esan bezala, 294 plaza dituen aparkaleku bat daukagu hor, eta 31 baino ez dira betetzen egunean. Udal honek izugarrizko arazoak ditu aparkalekuekin, eta gure alderditik aparkalekuak eskatu eta eskatu baino ez dugu egiten, udalerri guztirako, algo hortan are eta hainbat ere mutan. Eta benetan ulertezina da. Aparkaleku bat daukagu hemen, Ibarbengoan, 294 partzelarekin, eta egunela 31 baino ez dira erabiltzen. Garraio partzuergoen datuaren arabera. Beraz, eskaera gora egiten badu, ea 200 plaza bete ditzakegun egunean. Ingurua saturatu da dago, ez dago aparkalekurik, errotatzu inguruan ere aparkalekoa behar da, ez dago tokirik, soramena izaten da bertatik aparkatzea, gainera bidegorri bat egin nahi da, ia 100 plaza kenduko dituena, poligono erditik, beraz, behar izan handia dute bizilagunek, aparkalekoa behar dute, bide publikoan ezin dutelako aparkatu, beraz, parkin barruan egin beharko, eta langilek behar izan bera dute. Horregatik, guralde erditik ekimen ireki bat aurkeztu dugu, ez daukagulako argi zein sistema erabili beharko litzateken. Baina, bueno, honekin zer ikusten dugu? Udal honetan gehiengoak irtenbide eman nahi diola aparkaleku faltari. Eta, bueno, egoera aprobetxatu nahi dugu, apoa garatzen denean eta aparkalekua bukatzen denean, honek zentzu gehiago izango duelako. Baina momentu honetan, behar izan bat dago eta 5-6 urte beharko ditugu apoa garatu arte eta aurrerapenak ikusi arte. Bien bitartean bizilagunek izan dezatela aparkaleku barruan kotxea usteko aukera. Orduka, egunen arabera, ikusiko dugu sistema. Hori baino ez dugu eskatzen hemen. Guk uste dugu logika ireki bat planteatu behar dela, azken finen irtenbidea bilatzeko. Eskerrik asko. Uribe de Laspey Andrea. Eskerrik asko. Bueno, creemos que en Getxo sea una curiosa paradoja, que es que tenemos... Bueno, gure ustez paradosa galanta daukagu Getxon, hiriguneak kotxez beterik daude, eta gero eremu berdeetan kotxe gutxi. Eta aparkalekua daue bai, baina behar ez diren tokietan. Guk buelta asko eman dizkiogu proposamen hori, eta egia da bai, beti egon garela aparkaleku honen kontra, baina oin hor dago, eta batzorde guztietan esan bezala, Ibarbengoako parkinaren kasuan, erabileraren bat eman beharko. Hori bai, erabilera horrek ez dezala ekarri inguru baten urbanizazio lana. Guk ez dugulako horrela izaterik nahi. Beraz, egia da, proposamena interesgarri izan daitekela. Aparkaleko gehiago erabiliko litzatekelako, baina badugu zalantza bat. Egoiarrek nola erabili? Zein egoiarrek erabiliko dute? Urtea daramatza parkin horreko. Gainera horrela poligonorekin lotuko genuke parkina eta egia da jendea kontra egon daitekela, baina pedagogiarekin, pizgarriekin, laguntzekin eta motivazioarekin errotatzuko langileek poligonoan aparkatzeko autua egingo dute.
y que además entiendan que solo tienen que Gainera, caminar 5 minutos. behar bat horrela ulertuko dute 5 minutu baino ez dituztela Ibarbengoako parkinetik haien lanera poligonora. Eta hori azken finean bere bizikoa litzateke. Guk uste dugu tunela ere egokitu beharko litzatekela, bitokin arteko tunela horrela, jende gehiago animatuko litzatekelako Ibarbengoan aparkatzera. Bestalde, Aizkorriko hondartza askotan aipatu da osoko bilkura honetan. Eta guk benetan uste dugu lantzadera zerbitzua jarri beharko litzatekeela, batez ere udan, parkina eta hondartza lotzeko. Izan ere, auto asko eta asko iristen dira bertaraino udan eta pasaden astean ikusi genuen etzela bideragarria. Beraz, abstenitu egingo gara, guk uste dugulako zerbait egin behar dela bai parkin honekin, baina egoiarrentzat izatea ez dakigu ba honena den. Bukatu aurretik, ondo legoke gauza batzuk gogoratzea, parkin honen kasuan. Izan ere, 2 urteetan ia, borroka handia izan zuen, kolektibo batek bertan akampada bat egin zuten, Ibarbengoako estaziotik hurbil, ez zutelako parkin hau eraikitzerik nahi. Eta ikusi dugunez, esandako gauzasko, haiek esandako gauzasko, bete dira. 6 milioi euro bali izan zituen parkinak, gain kostuarekin. Azpiegitura hau ez da nahikoa erabiltzen, lurpeko akuifero garrantzitsuak suntzitu ziren, baratze komunitarioen proiektua suntzitu zen, ingurumen balioak baztertuz, eta gainera zalantzan handia ditugu kudeaketaren inguruan, izan ere bere garaiko alkate Imanol Landak eta Bizkaiko Garraio Partzuergoaren arduraduna tren azpiegitura gisa aurkeztu zuen parkin hau, beraz ez genuke inongo eskumenik izango azpiegituraren gainean. Gogoratu beharra dago baita ere Etxezuko kanpamentuko pertsona guztiak reprimitu egin zituztela poliziaren partetik eta hemen gauden asko gainera mobilizazioetan parte hartu genuen, lekuko izan ginen eta horregatik Ibarbengoa zaldituko bagara gogora dezagun urte batzuk zer gertatu zen. Eskerrik asko. Aio jauna. Sí, gracias. La moción que presenta el Partido Popular... Alderdi Popularrak aurkeztu duen mozio honetan 2 kontu nahasten ditu, desberdina direnak. Alde batetik, aparkatzeko zailtasunak, udalerriko eremu batzuetan, eta bestetik, hirigunetik kanpo dagoen aparkaleku baten erabileraz ari da. Eta garraio publikoara aipatu du. Esan bezala, aparkaleku hau 2010ko ekainean ireki zen, Ibarbengoako metro geltokia inauguratu zenean. Beste 3 aparkalekurekin batera, aparkaleku disuasorioa da, ez du udalak kudeatzen, garraio publikoaren erabilerari lotuta dagoelako. Trafikoa murrizteko, kutsadura murrizteko eta zehazki metroaren erabilera bultzatzeko. Aparkaleku hau ez da beren beregi getxostarrentzat. Eskualden mailako mugikortasunarekin du zerikusia, Uribe Kosta konektatzen duelako Bilbo inguruarekin. Hala jende asko eta ez getxostarrak bakarrik egunero joaten dira bertaraino lan egitera. Beraz, aparkaleko honen helburua ez da inoiz izan egoiarrentzako alokairuan jartzea plazak, baizik eta disuazio erabilera ematea. Zuek emandako datuen kasuan, benetako zifrak badira eta eguneratuta badaude, eskainit testu ingurua ere bai, ez da? Zifra horientzat. Egia da, eta uste dut hilabete honetan atera dela edabidetan, pandemiaren eta beldurraren ondorioz lekualdaketa gutxiago egin direla garraio publikoan, eta aparkaleku disuasorio bat egin arren aldaketak egoteko eta aldaketak ikusteko denbora beharko da. Guk mozioaren kontra bozkatuko dugu, gure ustez pedagogia behar dugulako. Parkinak gero eta gehiago erabili dezaten. Eta ez azpiegitura baten diseinu aldatzea, erabilera argi definituta badu, eta gainera mugikortasun jasangarriari lotuta baitago. Zuek gainera kontutan izan beti ere osoko bilkura honetako taldeek defendatzen dugu mugikortasun jasangarriaren kontra agertzen zarete beti. Bai, Jarroi Anderea. Bueno,
egia esan, ezakigu tosun ezarri zenuten aparkaleku hori noiz izango den erabilgarria. Uste dugu pedagogiatik haragauko kontuak direla horren erabilgarritasun ezaren arrazoiak. Milioiak balio izan zuen aparkaleku horren erabilgarritasun eza iragarri genuen bere momentuan, ez EH Bildu bakarrik, baita ere aparkaleku horren aurka antolatu eta mobilizatu ziren, ehunka herritarrek ere horrela adierazi zuten. Argi eta garbi esan zuten, esan genuen getzoztarrek ez zutela horrelako aparkalekurik behar. Eta hori mobilizazioen bidez, akanpaden bidez, eta borrokaren bidez zabaldu zen. Disuazio parkina kuriosoa da ere ematen diozuen izena. Izan ere, disuazio parkina baino datuek adierazten duten bezala mamu parkina da gaur egun. Ez badauka erabilerarik. Kontua da, aparkalekua eraiki zenutela, eraikita dagoela gaur egun, horregatik hortik gure proposamena, gure zeharkako emendakin hori. Proposatzen genuen, proposamen horrekin esan nahi genuena zen bertan lan egiten dutenek daukatan aparkatzeko arazoari irtenbidea eman nahi genion. Behintzat, horrela, aparkaleku horrek gutxieneko aprobetxamendua izango lukeen. Kuriosoa da, aspaldi egindako aparkaleku honen inguruan, galditu izan dugunean, beti entzun dugu gauza bera. Udalak ez daukala eskumena aparkalekuaren erabileraren datuen inguruan, eta galdetu diezaiogula tokatzen zaionari. Hori bai, eskumenik ez orain, baina bertan tren geltoki bat eta aparkaleku bat esartzeko ez zuen inolako arazorik izan. Naiz eta herritar ugari esan bezala aurka egon. Zer esan gobernuak desegokiak diren aparkalekuak ohitura txar bezala dauka. Hor daukago ere San Nikolaseko lurraspiko aparkalekua, urteak daramatza irekita eta utzik darrai. Mugikortasun jasangarriaren logikaren aurka eraikitako aparkalekua, baina hortze daukagu. Beste aparkaleku bat ere erabilgarritasunik ez daukana. Zelako ohitura txar daukan udal gobernu honek, horrelakoak egiten. Proposamen ugari ekarri izan ditugu udalbatzan honetara eta onartu ere, baina hor dago aspaldiko egoera berdinean. Izan ere, bere momentuan herribusa udaberritik udazkenera ezarriko balute bagian aparkaleku horretatik herribus bat antolatu zitekeen hondartzara joateko. Eta horrela, autoen erabilera masiboa nolabait horri edo arazo horri irtenbide bat emango genioke. Baina, mozioa aipatzen den aparkalekura bueltatuz, esan beharra dago landa inguru horren sarraskia egina dagoela, eta ez duela atzera bueltarik. PPek mozioan etorkizunari begirako aparkalekua dela, baina etorkizun osurrunean izango da. Aparkalekua daukan erabilera oraindik ere oso basua baita. Eta, besterik gabe, uste dugu ez dugu uste Alderdi Popularrak egiten duen proposamenak parkin horri bide emango dionik, horregaitik egiten genuen zarkako hori, uste dugulako inguruko auzokideek ez dutela horren beharrik eta horrela adierazten du erabilgarritasun eza horrek. Eta guk ikusiko genukela eta beste batzutan egin izan dugu proposamenak udalbatza honetan, hor badaukagu arazo bat mugikortasunari dagokionez, eta agian hori litzateke gunea ere herribusa bat hortik abiatzeko eta autoen erabilera masiboa Getzoko inguru horretara mugatzeko eta bestelako bide bat emateko. Horregatik, ezezkoa bozkatuko dugu mozio honi. Eskerrik asko. Arri jauna. Eskerrik asko alkate, egun on guztioi. Egia esan, Getxon azpiegiturez ari garenean, eta batez ere udal azpiegiturez ari garenean, ez ditugu biak kontzeptuak nahaztu behar. Gure ustez, benetan esanguratsua da, are gehiago momentu honetan, udalaz gaindiko azpiegitura horretaz arituko bagaran, tren azpiegiturari lotuta dagoela esan behar dela. Gogora dezagun, udalerri gisa, gogora dezagun. Zergatik daukagun azpiegitura hori, etorkizunera begirako azpiegitura hori. Izan ere, mesede egingo digu kontu askotan. Mugikortasun jasangarria bultzatuko duelako. Esan bezala,
Andramari inguruko bizilagunak 80ko hamarkadan udalarekin batera borrokan aritu ziren pasabidea eraiki ez ezaten. Garraio Partzuergoa, Jaurlaritzak eta Foru Aldundiak eskaerari erantzun eta plangintza bat aurkeztu zuten. Esan zuten metroa lurperatuko zutela eremu horretan. Lurperatze lan hoien ondorioz trenbidea aldatu beharko litzateke, maiztasuna areagotzeko, eta horrela beste espazio batera mugituko litzateke azpiegitura. Berangoren eta Getxoren artean jarriz. Eta maiztasuna mantenduko litzateke espazio horretaraino. Erakundeen artean, udala barne, zer erabaki zen? Ibarbengoan egitea geltoki hori. Trenbidea bertan egitea. Horrela, geltoki berria egitea aukera izango litzateke mugikortasun jasangarria bultzatzeko eta garraio publikoa gehiago erabiltzeko. Herritarrak kaltetuko ez bazituen. Pentsatu zen era berean, eskualdeko mugikortasuna hobe zitekela. Horregatik, disuasio aparkalekua egiteko aukera baloratu zen. Auto pribatuak bertan aparkatzeko. Hala, trenbidezko garraio zerbitzuak horrelako aparkamentu bat izan beharko luke ibilbide osoan zehar. 2012 geroztik Maidagan kalean oinezkoentzako espazioa daukagu. Espazio hoiei esker, lurperatu zen Ibarbengoa eta Bidezabal. Eta 2020az geroztik martxan daukagu tren geltokia, hobeto esan da metro geltokia, aparkamentu honekin batera. Metroa da zuzen ere, mugikortasun jasangarrien arloan aurrera biderik handiena suposatu duen garraio publikoa. Aparkaleku sare bat eginda metroaren ibilbidean zehar. Hala, hobeto konektatuta daude herritarrak metroarekin. Esan bezala, disuasio aparkaleko hauetako bat Getxon dago. Erabakiak hartu behar dira. Indarraldiak ere kontutan hartun da. Kasu honetan indarran sartu zen pandemiaren erdian. Eta bueno, bidaiarien tasa, erabiltzaien tasa 125%koa da. Oso basu oraindik, baina denbora beharko dugu erabilgarritasuna benetan ebaluatzeko. 2017-2030 bitartean aurkeztu dugun plana, mugikortasun jasangarri buruzkoak Ibarbengoako parkina kontutan hartzen du. Baina jarduera ekonomikoen garapenari eta egoitza erabileraren garapenari erreparatu behar diegu bai. Zuen proposamena asmo honekoa da bai, baina gure ustez ez ditugu kontuan hartzen Garraio Partzuergoaren irizpideak. Hala, disuasio aparkalekuen erabilerak lotura zuzena du metroaren erabilerarekin. Ibilgailu pribatuaren erabilera murrizteko metropolinguruan. Azkenik, zuen proposamenaren helburuak ez du zerikusirik mugikortasun jasangarriarekin, baizik eta betiereko aparkalekua eskaintzarekin partikularrei. Horregatik, mozioaren funtsaren kontra bozkatuko dugu. Andrea jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea. Oso simplea da, bai, Joseba Arregik esan bezala, hori eraiki zen Partzuergoari zerbitzua emateko, baina argi dago apoak garatu arte, ez dakitzen bat urte beharko diren, baina geltokia ez du inork erabiltzen. 31 erabiltzaile egunero eta hori da Partzuergoak webgunean emandako datua. Eta erraza da hori eskuratzea, beraz, utzik dagoen aparkaleku bat daukagu, milaka herritar ditugu auzokide inguruan eta ez da autoen mugikortasuna erraztu behar, baina hori lo egiteko gune bat da, errotatzen besterik ez dago jenderik eta jendeak aparkatu behar du bere autoa, kalean, gaizki, eskinetan ez dagoelako aparkaleku nahikorik herritar eta auzokide guztientzat. Ondoan, 200 plaza utzik dituen aparkaleku bat daukagu eta kalean aparkatu behar dute. Herritarrek etortzen dira lanetik eta gaizki aparkatu behar dute. Getxoko herritar horiei interesatuko litzaieke aparkatzea bertan eta kuota bat aparkatuko lukete ziurazki aparkalekoan aparkatzeagatik.
2031 egunero pertsona batzu joaten dira gimnasiora adibidez eta aukera lukete orduka aparkatzeko. Sar litezke bertan lan egin eta itzuli. Hala, zuek bizikletentzako aparkaleku bat jarriko duzue batzordean esan bezala, baina inor ezin da joan bertara eta bizikleta hartu partzuergoak ez duelako aukerarik ematen lotuta dagoelako metroaren erabilerarekin eta tarifa metroa erabili gabe oso altua da. Hau da, ezin duzu aparkatu eta eskorrira joateko bizikleta hartu, ezin da, debekatuta dago metroagatik, ezin da heldu autoa utzi eta herribusa hartu metroak debekatzen duelako, ezin da autoz heldu garraio bidea erabili eta lantzaderaz aizkorrira heldu metroak debekatzen duelako, ezin da ezer egin eraikin horrekin edo aparkaleku horrekin, baldin eta ez baduzu metroa hartzen, dana dago debekatuta. Beraz, mozio honetan planteatzen da, utzik dauden plaza horiek erabilera bat eukitzea, ezin da bestelako erabilerarik eman behin-behinean erabiltzeko aukera eman litzaieke herritarrei, EH Bilduk emandako aukera ere ona da, hondartzara joateko eta itzita dago, hau da, partzuergoak debekatzen ditu erabilera horiek guztiak eta horregatik mozioan ez da konponbiderik proposatzen. Alokatzea proposatzen da, auzokidei alokatzea proposatzen da, izan ere eskubidea daukate erabiltzeko, izan ere momenturen batean erabiliko da aparkalekua. Metro maiztasunak ez dira lehengoratuko, ez dagoelako eskari nahikorik. Leioakoa topera dago, hau da, beteta dago, naiz eta erabiltzaile gutxiago dauden metroan betetzen da, eta hau ez, debekatuta dagoelako, eta andramarik garatzen denean erabiliko da, baina zenbat urte behar dira horretarako. Hala, auzokide gehienok ez dugu erabiltzeko aukerarik, beraz, egokia litzateke erabiltzea, eta erabilera berria ematea, eta hori da funtzean mozioaren helburua, eta ez dakigu edo ez dugu lertzen hobeto esan da zergatik ez den onartuko, mila esker. Hori dela espeia, Anderea. Gracias, bueno, voy a ser bastante... Eskerrik asko, oso labur hitz egingo dut. Hala, Ibarbengoako parkina etorkizuneko azpiegitura da, baina oso urrun dago etorkizun hori. Kezkatuta gaude, baina zergatik. Hala, azpiegitura erabilgarria izango da etorkizunean, Andramarik garatuko delako eta gu aurka gaude, garapen horren aurka gaude, edo dena delako arrazoiarengatik. Poligonoa erabiliko delako edo beste arrazoi batengatik. Ziurazki momentu horretan berriro ere konpondu beharko dugu aparkalekua eta aparkaleku horrek dagoeneko sortzen ditu gastuak eta kezkatuta gaude agian 10-15 urte barru erabiliko da eta orduan beste konponketa bat egin beharko dugu, naiz eta 6 milioi euroko inbertsioa egin dugun dagoeneko hori egiteko eta kontuan hartu beharko genuke hori. Hala eta guztiz ere ez gaude ados egoitza erabilerarekin, ez gaude ados horrekin, uste dugulako ez dela benetako erabilera, baina hori gora behera, abstenitu behar garela pentsatzen dugu mahai gainean jarri behar delako zerbait egin behar dela aparkalekuarekin. Denok dakigu Ibarbengoako aparkalekua utzik dagoela eta San Nikolaseko asko erabiltzen dela. Eta nik uste dut hori mahai gainean jarri behar dela eta etengabe errepikatu behar dela, bi elefante zuri direlako gure udalerrian eta erabileraren bat behar dutelako. Laburbilduz, uste dugu egoitza erabilera ez dela egokiena, ez delako lehentasuna, baina erabili behar da. Poligonoko erabiltzaileek erabil dezaten, Askorriko edo Hondartzara edo Fangalokara joaten diren erabiltzaileek erabiltzeko, lanzadera bat dagoelako puntu horretatik joateko, eta ados egongo gara, baldin eta mugikortasun jasangarria sustatzen bada, arregi zinegotziak ondo definitu du, baina gero hori ez da benetan betetzen parkin horretan, Ibarbengoako aparkalekuan. Bildutik, ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularrekoak, kontrakoak, PSE, Euskadiko Ezkerra, EAJ, PNV eta EH Bildukoa dukogu, eta abstentzioak Elkarrekin Podemos. Eta honekin, 20. puntura pasatuko ginateke, PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa Gobernu Batzordearen 491. zenbakia deuseztatzea. Bai, Elorza jauna. Egun on guztioi eta eskerrik asko alkate Anderea. Irakurriko dut gure mozioa. Gobernu Batzarraren 491. erabakia deuseztatzea.
Gobernu taldeak beste behin herritarren eskariak aintzat hartu barik, Gobernu Batzarraren 2021ko abenduaren 21ko 481. puntua honetzi du. Hauze dakarrena. Are eta Sugatzarte eta Algorta etorbiden Dario Regoios arte, hiri eraldaketako obrak adjudikatzea. Sugatzarte etorbidearen eta Dario Regoios biribilgunearen arteko tartean egin beharreko obra iragarri zenetik, adierazi dugu aparkaleku plazak kenduko direla inolako konponbiderik eman gabe. Arazo hori, Getxostar gehienen kezka handienetako bat bada ere. Getxora sartzeko bide nagusiko errei bat kendu eta bidegorri bat jarriko dute. Parte hartze izaerako aurrekontuetan herritarrek egindako ekarpenetan ura kentzeko eskatu bazuten ere. Bidegorri bat jarri aurretik udalerrian beste lehentasun batzuk daudela deritzogu. Berezik kontuan hartuta 50 metrora baino ez bidegorri paralelo bat dugula jada. Azaldutako guztiagatik popularu aldateak honako hau aurkezten du. Lehenengoa, Gobernu Batzarraren 2021ko abenduaren 21ko 481. erabakia deusestatzea. Eta bigarrena, mozio honen berri ematea udal komunikabidei. Municipales. Vale. Como bien decía la moción. Mozioak esan bezala, bidegorri honek 1.000.000 euro eta erdi baino gehiagoko kostua izango du, absurdua, arriskutsua eta ez da beharrezkoa gainera, arazo gehiago sortuko ditu. Lehenik eta behin zinegotzi bezala bete behar bat daukago eta gobernu taldeak are gehiago bete behar hori dauka. Arazoak ez sortzea, baizik eta horiek konpontzea. Zentzu horretan lehentasunezkoa da herritarren kezkei erantzutea eta horiek asetzea. Ez da prozesu parte hartzaileen eskaera bat, are gutxiago. Hala, arazorik garrantzitsuenetarikoen artean, pertzepzio inkestaren emaitzen arabera, aparkalekoa da, lehenengoa da 125koa eta bigarrena 105koa pertzepzioari dagokionez. Hala, prozesu parte hartzaileetan eskatu da bidegorriak kentzeko eta pertsonalki nik ez dut ulertzen zertarako egiten ditugun prozesu parte hartzaileak. Ematen du, zintzotasunez, zuek, zuen plana duzuela eta bosta sola dizuela herritarrak esaten dutena. Hala, bidegorri hau ez da beharrezkoa izan ere, antzeko bidegorri bat dago 50 metrora eta paraleloa da. Hau, berriro ere esan nahi dut ez dela beharrezkoa udalerri honetan. Gainera, zirkulazioaren muga 30 kilometro ordukoa da momentu honetan. Beraz, zein da bidegorri honen helburua? Bestalde, paseatzen badugu Sugatzartetik ikus dezakegu ez dela erabiltzen. Berriro ere esan beharra daukat ez dela iaia erabiltzen. Txirrindulari asko ez daude bidegorri honetan eta asko joaten dira errepidetik eta sinesten ez baduzue bertatik pasea dezakezue eta zuek zuzenean egiaztatu behinbeineko bidegorri bat egonda txapuzeroa ez esatearren eta horrek etorbidean trafiko ugari eragin du eta fantasma den errei bat sortu da erabiltzen ez dena gainera oso arriskutsua da. 55 sarrera baino gehiago daude garajei dagokienez. Hotel baterako sarrera dago, aparkaleku bat dago, pantalanak dituen itsas klub bat dago, eta bar luze bat. Ez da beharrezkoa eta absurdua da, eta oso arriskutsua egin duzue bidegorri hori, bai txirrindularientzat, oinezkoentzat, bai gidarientzat. Benetan oso traketzak zarete. Pentsa genezakeena, baino askoz gehiago gainera. Hala, proiektuak, aparkalekuak kenduko ditu mesedetako Elizaren inguruan, eta uste dut gehiago izango direla. Lehenik eta behin, aipatu behar da, kalteak eragingo dizkiegula bertako herritarrei kalean aparkatu beharko dutelako. Bertan, etxe zahar asko daude garajerik gabekoak, eta bigarrenik, kalteak eragingo dizkie saltzaileei eta bezeroei. Izan ere, arraroa bada ere, erosketak egiten dituzte areetan, herritarrek eta azpiegitura egingo da aparkalekoak kenduz. Eta horretarako lehenik eta behin garrantzitsuena da pentsatzea konponbide bat egin beharko dela eta azpiegitura bat egin beharrean konponbide globala planteatu beharko genuke. Kontuan hartuta arazoak sortzen ditugun edo ez. Hala, horrek kalte larria eragingo die saltzaileei, areetako saltzaileei. Gero eta lokal gehiago daude itxita. Ez ahaztu saltzaileek lehi handia dutela eta online merkataritzarekin lehiatu behar direla. Edo azalera handiekin, oso hurbil daudenak. Gainera, non dago konektatzen gaituen autobusa, besterik gabe gure konponbidea da azalera handietara joatea eta online erostea. Bertan, azalera handietan oso erraz aparkatzen dugu edo bestela online erosiko dugu. Hori ez da bertako saltzailentzako konponbiderik onena. Gune horretan gure herritarrak zaharrak dira eta gure orografian malda asko daude eta eguraldia ez da oso ona izaten. Hori ez da egokiena txirrindula erabiltzeko beste aukerarik eman gabe. Esaten duzue kaletik kendu behar duzuela autoa. Bai,
Ideia ona da, baina horretarako bestelako herri bus bat jarri beharko zenukete. Udalerri askotan, gurea bezalako udalerri askotan dagoeneko dago herri busa. Ez da egokia guztia behartzea txirrindula erabiltzera edo oinez joatera. Mundu guztiak ezin duelako egin. Autoa kendu arren gogorarazi nahi dizuet autoak laguntzen digula beste leku batzuetara joateko eta baliagarria dela beste leku batzuetara joateko. Eta ez beti da baliagarria gure herrian mugitzeko, eta nonbait aparkatu beharko dituzte autoak. Ezin dugu ahaztu, aparkaleku asko kenduko direla kale nagusitik eta Sarajevo gunetik. Eta berriro ere esan nahi dut. Hori da, egoiliarren kezkarik garrantzitsuena. Zergatik ez duzue parkin bat egiten areetan aparkalekuen arazoa konpontzeko? Horrela, lagunduko diegu gure saltzaileei. Hala, beste osoko bilkura batean esan zuen Eduardo Andrade gure bozeramaileak. Aparkalekurik ez badago, ez dago negoziorik. Oso zaila izan zen Manuel Gainza aparkalekua egitea eta oso arrakastatsua izan da. Legegintzaldi batzuk behar izan dituzue eta Alderdi Popularrak zenbait legegintzalditan eskatu zuen aparkalekua egiteko eta 15 urte behar izan dituzue erabaki bat hartzeko. Ziur aski oposizioaren alderdi nagusiari arrazoia eman nahi ez zeniotelako, eta hori soberbia da. Zergatik diozue maniaretako saltzaileei, zer egin duten gaizki bertako saltzaileek? Sí, me gustaría hacer última consideración. Gustatuko litzaidake azken gogoeta bat helaraztea, jakin dezazuen zer gertatuko den zuaitzekin. Moztu dira, kendu dira zuaitzak eta ez dut uste beste leku batzuetan landatuko dituzuenik. Mila esker. Andrea. Gracias, bueno. Eskerrik asko alkate Andrea. Denok dakigu gu ez gaudela ados proiektuaren irakurketa horrekin. Borondatea dute geldiarazteko, hala, garraio pribatuaren alde daude, eta aurka daude, Sugatzarteko bidegorriaren aurka daude, eta ez dugu ulertzen. Hala, 21. mendeko hiri ereduarekin ez dator bat bere ideia. Hala, udalak proposatu du proiektu bat gune horretarako gauza batzuekin ados gaude eta beste batzuekin ez. Hala, aipatu behar dugu horrela kohesionatuko direla gure udalerriko bigune handi. Orain, etorbide horrek eteten ditu edo nolabait banatzen ditu gune horiek, eta ez dute soilik trafikoa murriztuko baizik, eta ardatz berde bat sortuko dute ere. Hala, kritikatu behar denean, kritikatzen dugu eta gauzak ondo egiten direla pentsatzen dugunean egiten dugu, eta nik uste dut orain hori erakutsi dudala. Egia da bidegorriaren obra nahi genuena baino gehiago atzeratu dela eta herritarrek denbora asko itxaron behar izan dutela konoekin. Hala, baliteke arriskutsua izatea autoentzat eta txirrindulentzat, baina orain proiektua abiaraziko da, banatuko da, trasadura egingo da, eta nik uste dut horrekin guztiarekin gune hobetuko dela, eta nola ez, gu bidegorriaren ados gaude. Zer etorriko da orain? Bai, uste dugu proiektua ondo dagoela, eta nolabait babesten dugu, baina orain oso ondo zainduko dugu benetan betetzen direla bere helburuak, hau da, kalitate estandarrak betetzen direla, eta kosturik sortzen ez duela. Eta proiektua amaitu ostean, aztertu beharko dugu zein den herritarrentzako, ingurumenarentzako onura, hau da, aztertu beharko dugu airearen kalitatea hobetu den, trafikoa murriztu den, eta bar. Hala, batzordeetan aipatu izan dugun bezala, uste dugu gune horretan neurgailua jarri beharko liratekeela airearen kalitatea neurtzeko eta trafikoaren kutsadura neurtzeko. Batez ere, uste dugulako, hobekuntza horiek oso baliagarriak izan daitezkeelako eta aztertu behar direla datu zehatzekin. Eta ez dakit benetan bukatuko denean horiek izango ditugun. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Mila esker alkate Andrea. Egunon denori. Bueno, yo creo que no nos equivocamos. Uste dut, gabiltzala gaizki esaten badut, 3. aldiz eztabaidatu dugula gai hau, Alderdi Popularrak askotan ekarri du gai hau. Sugatzarte etorbidearen eraldaketa maiatzean ekarri zuen mozio bat, eta Alderdi Popularrak baino zuen alde bozkatu. 2. aldiz eztabaidatu genuen uztailean, eta berriro ere ukatu zen bere mozioa alderdi guztien aurkako bozkarekin, bere alderdiaren bozka izan ezik. Beraz, bat etorriz eta hitzaldi berarekin aurreratuko dugu mozioaren aurka bozkatuko dugula. Ikusi den bezala, oso urrun gaude. Hau da, Alderdi Popularraren gandik oso urrun gaude mugikortasun jasangarria sustatzeko politikei dagokienez. Hala, obra bat egingo da,
Sugatzarte etorbidea eraldatzeko eta hori egingo da PEMUSeko helburuak betetze aldera, mugikortasun jasangarria sustatze aldera eta PSEk eta EAJak sortutako legegintzaldi planaren araberako proiektu bat da, noski. Zelantzarik gabe proiektu garrantzitsua da legegintzaldi plan honetan gobernu taldearentzat. Uste dugulako eragin handia izango duela herritarrengan. Besteak beste, uste dugu nabarmen hobetuko duela mugikortasun jasangarria. Nola? Bidegorri bereizia eraikiz. Gainera, energia mugikortasuna hobetuko da udalerrian, horrela, bestelako garraio bideak sustatuko direlako eta autoa ez erabiltzeko beste aukera batzuk emango direlako. Guk uste dugu txirrindularientzako gune hauek oso garrantzitsuak direla, oinezkoentzako lekuak handituko dira eta trafikoa murriztuko da abiadura murrizketarekin batera. Gainera, auzoen arteko konexioa hobetuko da, errepide bidez esezik, beste bide batzuen bidez ere konektatuko dira Are eta Romo eta Neguri. Gainera, konexio gunea izango da bidegorriarekin. Bilbo Getxo konektatuko duen bidegorriarekin. Hori prest egongo da 2024ko. Hala, alokairuko biziketa publikoen proiektuarekin bat etorriko da. Aldundiak iragarri du proiektu hori eta Getxo 8 udalerri desberdinekin konektatu egingo da. Guk uste dugu aurreko guztia promozionatuko dela, beharrezkoa delako paradigma aldatzea mugikortasunari eta jasangarritasunari dagokienez. Bagaude murgilduta horrekin eta gure helburua da klima aldaketa saihestea. Hala, hori da administrazio publiko guztien konpromisoa eta guk ezin dugu konpromiso hori ahaztu. Hala, uste dugu eta beldur gara berriro ere bakarrik geratuko zaretela mugikortasun jasangarriaren aurkako hitzaldi horretan. Baina ez da soilik harrigarria funtsa baizik eta forma ere bai. Izan ere, batetik proposatzen da geldiaraztea eta proiektua ez egitea, egikaritzen ari dena eta oso pozik geratzen zarete. Lehen aipatu dituzue atzerapena proiektuetan eta hori guztiez dator bat. Mozioa proposatzen duena da ezeztatzea gobernu batzarraren akordio bat mozio baten bidez. Eta esaten dut, zuek oso ondo dakizuelako edo jakin beharko zenukete, naiz eta mozioak onartua izan arren, ez duela gaitatsunik akordio hori ezeztatzeko administrazio egintza bat delako eta bukatzeko gonbidatzen zaituztegu ulertzera zer den mugikortasun jasangarriaren kontzeptua. Hala, gaur egun, udalbatza bezala, urrunago joan behar dugu, handizaleagoak izan behar gara, herri honetan, udalerri honetan, 50.000 herritar baino gehiago daude Getxon eta emisio basuko guneak ezarri behar ditugu etorkizun hurbilean. Beraz, animatzen zaituztegu aurrera begiratzera, adostasunak behar ditugu, legeriak horretara eramaten gaitu. Hala, PPek bere proposamenekin nahi duena da aurrera pausoak eman beharrean, atzera pausoak ematea. Horregatik guztiagatik ez dugu alde bozkatuko, mila esker. Eskerrik asko. Behatxe dutik. Ez? Vale. Bai, Unzio Anderea. Bai, eskerrik asko alkate Anderea eta egun on guztioi. Bueno, vista la moción presentada por... Ikusita Alderdi Popularrak aurkeztutako mozioa ez da harrigarria bere hitzaldia. Izan ere nahiago dute auto pribatua erabiltzea alderatuta jasangarritasun agendak proposatzen dituen bitartekoekin gure herritarren osasuna hobetzeko. Osoko bilkura desberdinetan eztabaidatu dugu garrantzia horren inguruan. Izan ere klima aldaketaren aurkako neurriak ezarri behar ditugu eta hori oso garrantzitsua da. Gurea bezalako udalerriek oso paper garrantzitsua dute, oinarria izan daitezkeelako neurriak bultzatzeko klima aldaketaren eta berotze globalaren aurka. Horregatik eta erantzuleak garelako, etorkizunera begirako neurriak hartu behar ditugu berotegi efektuko gazen emisioak murrizteko udalerrien baitan. Izan ere, hiriguneetan karbono dioxidoaren emisioen 70% sortzen dira. Eta batez ere arrazoi nagusia da ibilgailu pribatuaren erabilera. Hala, Zugatzarte etorbidea eraldatuko dugu. Algortako etorbidea ere bai eta kale nagusia ere bai. Eta horrela berdeguneak handituko ditugu eta kaleko espazioak handituko ditugu. Eraldaketa horiek guztiak garrantzitsuak dira gure herritarrek osatzeko. Bilakaerako proiektuak dira eta horrela premia berrietara egokitzen gara. Errealitate berrietara ere bai. Hala, politika horiei esker aurrera penean murgiltzen gara, baina Alderdi Popularra ez dago ados. Izan ere horregatik
aurkezten dute mozio hau berriro ere titulu desberdinarekin, baina 7 hilabete beranduago. Hala, kenduko dira aparkaleku batzuk eta askotan salatu izan dute hori, 30 aparkaleku kenduko direla esaten dute, baina ez da egia. Guztira, 12 aparkaleku kenduko dira proiektu honekin. Zuen helburua bada zarata mediatikoa egitea, ez zaitu ustegu jarraituko. Izan ere, proiektuak prozesu parte hartzaile handia izan du atzean, eta udal gobernu hau herritarrekin batzartu da, erkidegoekin batzartu da, eta saltokiekin eta establezimenduekin egon gara proposamena aurkeztuz, ekarpenak jasoz, eta teknikoki bideragarritasuna aztertuz planteamenduei erantzun zaie, eta beti izan dira ongietorriak eta oso interesgarriak noski, eta oso ziur gaude proiektu honi dagokionez. Izan ere, atzo bertan, tokiko entitateen zerrenda argitaratu zen Next Generation funtsei dagokienez, eta diruz lagundu dute etorbideen hiri eraldaketako proiektua, eta horregatik guztiagatik ez dugu alde bozkatuko, mila esker. Eskerrik asko. Erortza jauna. Lehenik eta behin gogorarazi behar dizuet gauza bat. Esaten duzue 3-4 aldiz edo 6 aldiz ekarri dudala, baina herritarrek eskatzen badidate jarraituko dut mozio aurkezten, bestela ez nuke egingo. Ez dakit zein izan den prozesu parte hartzailea, baina orain arte ikusten ditudan prozesu parte hartzaileak hauek dira, lehentasuna ematen zaie aparkalekuei eta ez bidegorriei. Hori esaten dute herritarrek prozesu parte hartzaileetan, eta azkenengoan eskatu dute kentzeko bidegorria, eta bestela irakurri besterik ez duzue egin behar, eta ez badituzue irakurtzen, ezin dugu ezer esan. Ezin dugu ezer esan horren inguruan. Ni lagur izango naiz. Egin bidegorriak ez dauden lekuetan, baina ez egin beste bidegorri paralelo bat, bidegorri bat dagoen leku batean, ni ez nago bidegorrien aurka, ez nago txirrindula erabiltzearen aurka. Ez nago aurka baldin eta kutsadura murrizten bada, baina ez aitondo iruditzen bidegorri bat jartzea baldin eta beste bat badago, ziurezki beste parte batzuetan, Getxoko udalerriaren beste parte batzuetan, bidegorria beharrezkoa da, zugatzartzen badago beste bat 50 metrora, badago beste bat, eta beste bat dago hurbil. Paraleloa dena, eta hori gertatzen da Errekagane kalean, hain zuzen ere, bertan dago bidegorri paralelo bat. Eta horrez gain, aparkaleku plazak enduko direnean, pentsatu behar da konponbide bat eman behar zaiela herritarrei. 12 izango direla esaten duzu, baina gehiago izango dira. Eta 12 badira ere, konponbide bat eman behar zaie herritarrei autoa aparkatzeko. Jendeak autoak ditu aparkatzeko eta mugitzeko. Ez eman autolizentziarik baldin eta autoak kendu nahi baduzue, horrela kenduko ditugu autoak udalerri honetatik. Zuen bete beharra da premiak asetzea, eta herritarren kezka nagusia da aparkalekuen kontua. Eta zuek, zuzenean egin zenuten inkesta hori eta azterlan hori, eta hori izan zen emaitza. Kezka nagusia herritarren kasuan aparkalekuena da. Bozketara pasatuko ginateke, beraz, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra, EAJ PNV, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Eta honekin, Getxo EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako. Parkatu. Bai, bozkaren azalpena. Parkatu, Bildosola jauna. Zeurea hitza. Bueno, besterik gabe, uste dugu argi utzi behar dela, bidegorrien erabila sustatu behar dela, eta ez duela balio gutxi batzuk erabiltzen dutela bidegorriak, hori ez baita etzakia bidegorriak ez eraikitzeko, eta gure bete beharra, eta egin behar duguna da, biztanleak ohitu eta ezitu behar direla zentzu honetan, eta bidegorri sare sendo bat baldin badaukagu, errazagoa izango dela prozesu hori egitea, eta ez dugu uste bidegorririk soberan dagoenik herrian, besterik gabe. Eskerrik asko. Orain bai, 21. puntura pasatuko ginateke, Getxo EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa, terrazak jartzeko udal ordenantza eguneratzeko prozesu parte hartzaile bat egitea. Bai, Rodríguez jauna, zeurea duzu hitza. Bai, COVID-aren eraginez hartutako osasun neurrien ondorioz, udalak ostalariei eta tabernen kanpoaldean terraza jartzeko ezoizko baimena eman zien abenduaren 11 arte.
Abenduaren hasieran Eusko Jaurlaritzak hartutako erabakiek tabernen edukiera eta ordutegiari egiten zietenez, Euskal Herria Bildutik terrazen baimena luzatzea proposatu genuen, baina udal gobernuak ez zigun eskaera onartu. Ostalarien kezak ere jaso zituen, eta azkenean iritzi aldatu zuen. Ondorioz, Ostalaritzako establezimenduen edukira murrizteko nahitaezko araudia dagoen bitartean, eta jarduera mugatzen duten arauak dauden bitartean, terrazen ezoizko baimena mantenduko zela. Euskal Herria Bildutik ordea uste dugu terrazen ezoizko baimena birpentsatu edo birplanteatu behar dela, eta ez egun batetik bestera desagerrarazi. Izan ere, egoera epidemiologikoak hobera egiten badu eta ostalaritzari eragiten dizkion, neurriak bertan bera gelditzen badira gertatu den bezala, oso berri ona izango da, baina herriko ostalariek krisian jarraituko dute eta egoera horri buelta emateko denbora gehiago behar izango dute. Jakin badakigu ere, terraza hauek kontrako zenbait iritzi jaso dituztela herritarren partetik, batez ere, terrazen kokapenaren ingurukoak, bide publikoaren okupazioaren ingurukoak, tamainarenak, zaratengatik. Horregatik uste dugu kontsentsuzko proposamen batera heldu beharko ginatekeela. Beti ere alde guztietako iritzia kontuan hartuz, ostalaritza, merkataritza, auzoelkarteak, ideia hau herriko jendearekin modu koordinatuan eta adostasunez lan egiteko aukera egokia dela uste dugu. Horregatik guztiagatik osoko bilkurari zera onartzeko eskatzen diogu. Terrazen ordenantza eguneratzeko prozesua abiatzea, horretarako auzo bakoitzean lankidetzia mahai bat sortzea, auzoko ostalaritza, merkataritza eta auzo elkartea kontuan hartuta, eta 6 hilabeteko epean araudi eguneratuaren lehen zirriborroa izatea. Bueno, mozio honen helburua beste batzuk kontrakoa pentsatu arren nahiko, gure ustez nahiko eraikitzailea da. Azken finean, pandemiak egia da kalteak ekarri dizkigula, baina baita ere baliagarriak izan daitezkeen irakaspen batzuk ere ekarri dizkigu. Eta baita ere egia da pandemia neurriak dekretuaz bukatzen dira, baina pandemiaren eraginak eta kalteak eta galera ez dira dekretu bidez desagertzen. Horrek luzaro irauten dute. Baina, eta onartu behar dugu baita ere, ostalaritza ez dela txarto pasatu den sektorea, baina kasu honetan bai afektatuta dagoen sektorea edo kaltetatuta dagoen sektorea, baina hartutako erabakia beste sektore batzuei ere eragiten die. Eta horren inguruko hausnarketa da planteatzen duguna. Hainbat jende esan digula ezarri diren terraza modu berriek hainbat auzotan nolabaiteko bizitu egin dituzte, auzo bizitza birpiztu egin dituzte, eta hori auzo erdigunean ez dauden auzo edo kaleetako dendarientzat, nahiko txartuari dena pasatzen dendarientzat ere lagungarria izan daitekelako. Baina, esan dugun bezala ere, egia da, gero, terrazek arazoa sortu ditzaketelako. Batetik, aparkatzeko lekuak kentzen dituztelako. Batetik, terrazak gabaz irekita baldin badoz, bagian zarata sortzen dituztelako. Hainbat keja eragin dituzte, eta horienik ere aintzatatu behar dira. Baina lere, ikusi behar dugu baita ere pandemia gauza batzuk erakusten digula, eta gian errepideetan terraza jartzea naiz aparkalekua kendu, asmo ona da. Asmo ona da, eta hemen askotan aipatzen den hiria berreskuratzea eta mugikortasun sostengarria eragitea, guk egia esateko nahiago dugu terrazeekin lekua kentzea kotzei oinezkoi baino. Eta hori da, kontuan hartu behar dugun zerbait, gure ustez. Baina onartzen dugu baita ere, erratuta egon gaitezkela. Eta gian auzo batzuetan nahi izango dute eta beste batzuetan ez. Eta honek ez du kolokan jartzen, udalak egin duen lana, eta nahiz eta guk gauza batzuetan bestera batera egingo genuken. Baina ez du horrelako asmorik. Baina bai pentsatzen dugu nahiz eta terrazen ordenantza nahiko berria izan, horrek ez du esan nahi terrazen ordenantza ezin dela moldatu. Azken finean ez dugu uste ordenantzak hor daudela bizirauteko baizik eta herritarren bizitzako betzeko, eta ordenantzak zentzu horretan moldatu beharko dira ahal edo behar diren
neurri guztietan. Beraz, hori da azken finean honen proposamena, erabaki bat hartu du gobernuak, erabaki hori aztertzeko nolabaiteko epea ere jarri du, okerrez banago gobernuak esan zuen agian terraza mota horiek onartu daitezkela udara begira, eta kontua da, zergaitik ez onartu terraza mota horiek, esate baterako, gizarte eragin positiboa izan dezaketen beste leku batzuetan. Horren inguruko hausnarketa da eskatzen duguna, hausnarketa partekatua bai auzotarrekin, bai dendariekin eta batez be, horrela egoera txarragoan dauden auzoetan, eta besterik ez, egia esateko, behin baino gehiagotan esan dugu, guri Iturribarri bezalako auzo logelak edo auzo hilerriak ez zaizkigu gustatzen. Eta auzo logela eta auzo hilerritan geratzen ari zaizkigu hainbat kale. Eta hemen ondoan daukagu Kasune kalea eta Kasune kalearen egoera baita ere nahiko adierazgarria da. Beraz, hausnartu dezakegun horren inguruan eta ikus dezagun terrazen mota horiek zenolako abantaiak eman aldizkigun. Eskerrik asko, Bide Laspi Andrea. En la última comisión de la semana pasada también hablamos de terrazas. Pasaden asteko batzordean terrazen inguruan aritu ginen eta esan ziguten osasun larrialdia bukatzear zegoenez, lizentzia bere horretan geratuko zela eta normaltasunera bueltatuko ginela. Pandemia aurretik bezala ze. Beraz, terrazen kasuan, baimen berezia eskatzen ez bazen, ezingo ziren mantendu. Batzorde horretan, konbentatu genuen baita ere, ostalaritzatik eskatu bezala, kasu honetan enpresa foroaren bitartez, ordenantza eguneratu beharko zela, eta izapideak arindu edo malgutu beharko liratekela prozesua errazteko terrazen kasuan. Beraz, EH Bilduk ere badaki, aldeko bozka emango dugu, gauza bera pentsatzen dugulako, eta gure ustez bai, eguneratu behar da ordenantza hori malgutzeko, eta baita ere garrantzia eman behar diogulako ondoren gori. Udalerriko toki batzuetan terraza batzuek ere moile bizi berritu dituzte. Beti esaten dugu espazioa deszentralizatu behar direla, merkataritzari dagokionez esate baterako. Terrazekin ere gauza bera, udalerriko toki batzuetan badaude da beste batzuetan ez. Horregatik aldeko bozka emango diogu mozioari. Egia da baita ere, terrazen politika oro, udalaren terrazen politika oro, espazio publikoa respetatzearen aldeko izan behar dela. Beraz, oinezkoak ere kontutan hartu behar ditugu. Horregatik esan behar dugu oso positiboa dela mozio honetan esatea, kudeaketa hau ostalaritzarekin egitaz aparte, bizilagunekin ere egin beharko litzatekeela. Haiek ordezkatzen ditugulako, horrela erabaki ahalko dugu terrazak tokionean dauden edo ez. Gero, bizikidetz arazorik ez egoteko. Beraz, hori zezen guztia. Oso ondo planteatu da mozio aldeko bozka emango diogu. Eskerrik asko. Baio jauna. Sí, muchas gracias. Argi dago, ostalaritza izan dela sektorerik kaltetuenetako bat, kasu honetan mugikortasuna mugatu zenean, afora murriztu zirenean 2 urte hauetan zehar, pandemia garaian. Eta gainera ostalaritza izan da denbora luzeenean ondorioak bizi izan dituen sektorea. 2021 urtean, gobernu taldean aintzat hartu genituen sektorearen eskaerak, eta hala, terrazen ampliazioak etxoekin ez akordio politikora eraman genuen eta alderdi politiko guztiek aho batez onetsi genuen proposamena. Zein zen helburua sektore honi laguntzea pandemia garaian, lehen esan bezala haiek izan baitziren kaltetuenak. Baina
Ez dugu ahaztu behar, eta aipatu izan da, erabaki honek gatazka dakarrela, interes gatazka. Nortzuekin, kalean aparkatu nahi duten pertsonenekin, oinezkoekin, inguruan bizi diren eta atseden hartzeko eskubidea duten pertsonekin. Horregatik, terrazen ampliazioaren kontua, hasiera batetik planteatu zen ezoiko neurri gisa gainerako udalerrietan bezalaxe, eta neurri honek amaierare izan behar du. Kasu honetan, pandemiaren amaierarekin bat etorriko litzateke epemuga. Edo pandemiaren bilakaerarekin hobeto esan da. Horregatik, 2021ko abenduan, behin-behineko eta ezoiko neurri hori luzatu zen ostalaritzarako, jada terraza kanpoan zituztenean, izan ere pandemia egoeran geunden, 6. olatuan geunden, eta horregatik neurri espezifiko berriak hartu genituen prebentzio helburuetarako. Luzapen hori onartu zenean, esan zen epeu muga bat ere izango zuela neurriak. Zer esan nahi genuen? Pandemia kudeatzea ez da erraza izan, udalarentzat, tarte honetan zehar, behin eta berriro aldaketak egon direlako araudian, Espainiako gobernutik zein jaurlaritzatik, eta hain zuzen ere hoien arabera jardun behar izan dugu, hoien arabera erabakiak hartu, eta berehala gainera. Horren bestez, terrazen luzapenaren epemugari dagokionez uste dugu komenigarria dela, bere garaian luzatu zelako, osasun larrialdia luzatu zelako, 6. olatuan ginelako, eta aldi berean, hori bukatzen denean, hauze luzapen hau ere bukatu beharko litzateke. Hala ere, udaletik, udal gobernutik, badakigu ostalaritzaren sektorea zein egoeratan dagoen, badakigu era berean, lehen esan bezala, kaltetuenetariko bat izan dela, neurri murriztaien ondorioz, aforo murrizketaren ondorioz, horregatik guztiagatik, prentza horran esan bezala, terrazak udan jarrita guzteko aukera baimenduko da, 4 hilabetetarako. Aukera hori hortxe egongo da. Beraz, mozioaren kontra bozkatuko dugu, uste dugulako bi kontu nazten dituela. Alde batetik, ordenantza bera, eta bestetik, pandemia egoera eta pandemiaren ondorioak zein horren arira hartutako neurriak, administrazioetatik. Eskerrik asko, Andrea jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Gure alderditik ez dugu ulertzen, getxo ekinezetik aho batez onartu zela kontu hau, terrazen instalazioaren luzapena. Gauza bat da luzapena eta beste gauza bat da terraza berria jartzeko aukera zegoela lehen etzeuden tokietan. Baina ez duguna ulertzen da aho batez onartzetik rodillo batera pasatu garela. Gero horrek zer nahi esan nahi du, otsailaren 28tik aurrera guztiok aho batez ezetzi behar dugula terrazen luzapena, indargabetu behar dugula aho batez? Martxoan bestela behar bada gau Bilboko jaien osteraino luzatuko den neurria izango da, gu behintzat hori proposatzen genuen. Getxoko jaien ostera arte behintzat jarritagoen beharko lirateke eta gero ja bueltatuko gara normaltasunera. Kontutan izan dezagun, pandemia kontsumo ohiturak aldatu dituela neurri handi batean. Pandemia bukatu da, tabernatara sar gaitezke, maskarillak kendu eta barran jan dezakegu, baina kontsumo ohiturak aldatu dira, jendea kalean egon nahi du. Eta gainera jendea kalera ateratzera ohitu da, beldurrez, eta jende nahiago du terrazan egotea taberna barruan baino. Era berean lortu dugu lehengo ambientera bueltatzea, jendea barran egon nahi du, baina oraindik ez da ohitura bihurtu. Kontsumo ohitura batzu berreskuratu behar ditugu, baina horrek adaptazio tarte bat eskatzen du. Imaginatu datorren astean berriro egoera txarrean gaudela eta berriro ere muga jarri behar ditugula. Beraz, golpera terrazen aukera hau ostalariei kentzea etzaigu ondo iruditu. Gainera, ostalari askok sorpetu egin dira, maileguak eskatu dizkiete senidei eta barri pandemian zehar bizirauteko. Eta berriro diot, alderdi politiko guztiek aho batez onetsi genuen terrazen luzapena. Jendeak oraindik gastuak ordaindu behar ditulako, da terrazei esker hori lortu duelako.
Hain zuzen ere zorra asko arrastratu dituzte 2 urte gogor hauetan zehar. Beraz, zer litzateke egokiena? Denbora pizka bat ustea haiek berreskuratu arte, krisitik berreskuratu arte, eta inbertsioak berreskuratu arte. Eta berez, neurri hau ez litzateke handiegia, Getxoko jaia bukatu arte manten litzateke. Nik ez dut Euskal Alderdi Sozialistatik esan bezala, bain sensibleak zaretenik. Guk uste dugu ostalaritza gogor kolpatu duzuela, batez ere esan zenuenean terrazak kendu behar dituztela. Orain Karmeloko kuneko jenteari esanez, behar bada ekainera bitartean irekita egon daitezkela terrazak, gero ez, bien bitartean almazen batean gordeta duten guztiarekin zer egin. Guk uste dugu erabakia hau ez dela egokia izan, eta hori adierazten nahi genuen. Eta berriro diot, oraindik garaiz gaudela. Gobernu taldeak onetsitako dekretu hori zuzentzeko Bilbon egin den bezala eta Getxoko jaien ostera arte terraza mantentzeko. Eskerrik asko. Eguren Anderea, zeurea txanda. Eskerrik asko, alkate Andrea. Egunon guztioi. En relación a la propuesta planteada, en la moción voy a recordar lo realizado. Proposatutako planteamenduari dagokionez, gogora ekarriko dizuet terrazen arira zer egin dugun osasun larrialdian zehar. Egin du terrazak inguruko legedia bete eta neurri malguak bat egiteko. Helburua pandemia garaian osasun neurriak eta ostalariaren lana oreka egokian gauzatzea izan da. Finalizado el estado de alarma el pasado 9 de mayo de 2021. Alarma egoera bukatu zen, pasaden maiatzean eta lehendakariak dekretu bidez mugapen batzuk ezarri zituen ostalaritzarako. Zein helbururekin jarraipena egiteko eta eguneratzen joateko pandemiaren bilakaeraren arabera. Jakitun izan gara beti zein zen egoera. Eta ezoiko neurriak, ezoikoa zirela ikusi dugu askotan inbertsio handia izan dira ostalarientzat, horregaitik maiatzen bat eman zen. Abenduaren 21 arte luzatzeko terrazen lizentzia eta eskaera berriak egiteko epea ere luzatuz. Irailaren 30 arte. Ebazpen hori jakinarazi zitzaien ostalari guztiei, baimena baldin baitzuten. Udaltzaingoak eman zin horren berri eta ostalaritza elkartean ere jakin zuten. Data epemuga abenduaren 31 da eta dokumentuetan, bidalitako dokumentuetan ageri da. Ostean, abenduaren 31 baino lehenago, abenduaren 13an zehazki berriro ere ohar bat bidali zen ezoiko lizentzien inguruan. Pandemiak okerrera egin zuenez, gero lehendakariak dekretu berri bat argitaraztu zuen prebentzio neurriekin. Neurrietako batzuk ostalaritzari eragiten zioten. Horren arira, abenduaren 29an, udalak ebazpen berri eman zuen lizentziak luzatuz. Bi egoeratan, alde batetik araudia bete behar zelako, aforo neurriak esate baterako, eta bigarrenik barran kontsumitu ezin zenlako, mai bakoitzean jende kopuru mugatu bat egon berzelako, eta kontutan izan beharra dugu baita ere 2021 terrazak 100% egona zirela. Otsailaren 11an, lehendakariak amaitutzat eman zuen osasun larrialdia eta horregatik indargabetu egin ziren ostalaritzarako neurriak. Horren aurrean, udalak berriro ere ebazpena eman zuen, otsailaren 15ean, ostiraletik asteartera bitarteko epea utzita, ezoiko baimenak luzatuko zituela adierazi zuen. Eta epemuga gisa ezarri zuen otsailaren 28an terrazak kentzeko. Beraz, ezen bat batean gertatu. Otsailaren 28 arte utzi zen denbora. Ebazen horren berri eman zitzaien Getxoko ostalarien elkarteari eta interesatuei. Hala, udal gobernu honek lehenengo momentutik, pandemia hasieratik jardun izan du eta babestu izan du ostalaritza. Sektore horrek terraza jarri alizateko eta horrela lanean jarraitu alizateko. Era berean, uneoro harremanetan egonda sektore horrekin. Telefono bidez, aurrez aurreko bilerekin, eta laguntza ere eman izan zaie, baimenak edo lizentziak izapidetzeko. Gogora ekarri nahi dut, diru laguntzak ere eman zaizkiela. Askotarikoak, getxobonoa tartean.
en que la hostelería era uno de sus beneficiarios. Getxo bonoaren onuradun handietako bazen ostalaritza. Hori guztia, aholkularitza foroaren lana ere ahaztu gabe. Bertan, ostalariek kezken berri eman baitute. Argi dago ostalaritza sektoreak kezkatu izan gaituela eta haien alde lan egin dugula. Hala egiten jarraituko dugu. Aldi berean, analisi tekniko-politiko bat eginda ordenantzaren inguruan. Ikusteko aldaketarik behar den ala ez. Testua alda daitekeen arren, hobe daitekeen arren, ez dugu ikusten berez funtsa aldatu behar denik. Esparru juridiko horrek oraindi posible egiten du bide publikoaren erabilera desberdinak konpatibilizatzea. Ostalaritzaren kasuan, arestian esan bezala, oreka mantentzea zaila da, alde batetik haien interesa daudelako eta bestetik herritarren interesak. Bizikidetza eta atsedena ere bermatu behar dira. Askotan, zarata eta molestia dakartzanak jarduera batek ez ditu bizilagunak molestatu behar. Beraz, ez du guzti lehentasunezkoa denik momentu honetan ordenantza berritzea. Horregatik ez daukagu 2022ko araudiaren inguruko egutegian. Zein arlo guztietan behar eta nahia konturatu izan da, ez dugu proposamen hau babestuko. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Bueno, hay que agradecer a la portavoz. Lehenik eta behin, eskerrik asko EAJko bozeramaileari gutxienez azkenean, mozioaren inguruko egia esan du, izan ere orain arte erantzun gutxi jaso izan dut. Nik uste dut, PSeren ordezkariak esandakoan ez bezala, mozio honetan ez da ezer nahazten, ordenantza aldatzeko eskatzen da, eta nola egin beharko litzateken, testu inguru bat emanez. Eta bai, pandemia testu inguru gizar dezakegu, horren inguruan aritu izan gara. Egia da baita ere alderdi popularrak esandakoa. Bitxia da neurriak aho batez onartzea, baina gero kudeak eta arloan aho batez ez egitea, deskontrolarekin. Izan ere, orain EAJko arduradunak esan digu, analisi tekniko-politikoa egin dutela ordenantzaren eta beharrizanaren inguruan, eguneratzeko beharrizanaren inguruan. Guk ez dugu horren berri. Dokumentua jaso nahi dugu, analisi tekniko-politiko hori. Jaso nahi dugu. Izan ere, honen inguruan aritu izan gara bie, baina inok ez digu analisi tekniko-politikorik bidali. Lehenengo pausoa izan liteke. Planteamendu erraza zen. Pandemia gauza honak ekarri ditu eta txarrak ere bai, eta txarretatik ikas dezakegu, bagoazen bai ikastera, eta goazen ba ordenantza begiratzera. Izan ere, Elkarrekin Podemoseko ordezkariak esan bezala, terrazen ordenantza EAJak adierazitakoaren kontra eta sentsibilitate horren kontra, izapide batzuk ezartzen ditu eta batzuetan terraza bat jarri ordez txalet bat egitera zoazela dirudi. Beraz, gauza batzuk errastu beharko ditugu. Simplea zen, hori baino ez. Goazen ikustera zer ikasi dugun eta terrazak eragozpena izan daitezkenez aparkatzera doan pertsonentzat, bizilagunentzat, saratagatik eta bat, goazen ikustera guztion artean zerbait adosten dugun ordenantzaren inguruan. Hori ze baino ez. Gero ja norberak ikus dezala zer egin duen pandemian zehar. Eta horren berri eman nahi bada oso ondo, baina gure helburu etzen hori. Guk argi azaldu dugu eta gauza berari helduko diogu, oso ondo iruditzen zaigu, EAJak pentsatzea ez duela eguneratu behar ordenantza, gu behin eta berriro esan dugu kudeaketa eta hiri ereduak haienak eta gurea guztiz ezberdina direla. Baina guk uste dugu ordenantza aldatu behar dela bai, beraz, mantenduko dugu ideia hori. Uste dugu gainera orain dela momentua gaizki egitakotik ikasteko eta ordenantza hobetzeko guztion artean, berriro diot. Uste dugu oinezkoentzako eragozpen handiagoa dela espaloian dagoen terraza bat errepidean dagoena baino. Andrea? Bat nator EH Bildutik egindako analiziarekin eta harrituta nago benetan entzundako justifikazio guztietan ezoiko baimenak aipatu direlako eman diren, kendu diren, baina mozioan ordenantza bera da izpide, eguneratu behar dela. Pandemia aurretik ere eguneratu beharra zegoen da.
Beraz, ostalaritza babestu nahi badugu, terrazen ordenantzaren bitartez ebaluatu halko dugu, modu objektiboagoan gainera, terraza jarri halko baduten, ezoiko neurri gisa. Baina ohiko kasuetan ere bai, horregatik bai, eguneratzea nahi dugu eta parte hartze prozesu zabalaren bitartez, bertan parte hartu beharko lukete eragile guztiek. Eta ez bakarrik ostalariek, bizilagunek, merkatariek ere bai. Eta gogoratu, espaloietatik oinezkoak pasatu behar direla bai, baina aurren karrotxoak ere bai, taka-taka, bastoiak eta bar erabiltzen dituzten pertsonak eta bar. Beraz, terrazen kontua delikatua da, garrantzitsua da, zarata sor dezakete bai, baina ordenantzaren bitartez hain zuzen ere, espazio hori bizikidetza espazio bihurtuko da. Terraza jarri nahi duenak jar dezan, baina auzoa bizi berritzeko eta gainera bizilagun guztien onarpenarekin. Esan behar dut baita ere, harrituta nagoela Alderdi Popularrak esandakoarekin. Terrazan inguruan esan duena eta gero esatea gainera kotxei espazioak kentzen zaiela. Hain zuzen ere, terraza gehienak aparkalekuetan jarri dira, beraz hor kontraesankorra izan dela, uste du, kortozirkuitoren bat izan dute. Eta interesgarria litzateko horren inguruko osnarketa egiteaiek. Azkenik, ostalaritzaren alde hartutako neurriak, getxoekin ezen bitartez hartutakoak, bide batez guztion babes esan dute. Bere garaian hartu ziren, baina ostalaritzak laguntza eskatu eta laguntzari berandu egieldu zen, hemenatean mobilizatzen izan genituen. Beraz, oso ondo dago ostalaritzaren alde esandako guztia aipatzea, baina gogoratu ordenantza eguneratu beharko dugula benetan laguntzeko, eta baita ere, oposizioaren aldetik laguntza luzaran eskatu genuela, manifestaldiak ere luze egon zirela, eta gero berandu agoldu zirela neurriak. Eskerrik asko, alkate Andrea. Zu badakizu zenbat plaza kendu diren terraza jartzeko? Guk ere ez dutelako esan. Gu benetan zorrotzak gara plazak kentzeko politikarekin, baina batez ere betirako kentzen diren plazekin. Zugazarte eremuan, kale nagusian, Getxon kendu diren plaza guztiak, guk ez dugu onargarritzatkoten, baina guk zeinbesteok ulertzen dugu terrazak behin-behinean jartzea ostalaritzari laguntzeko ez dagoela gaizki. Asko sakrifikatu direlako, eta gainera guri ere oso ondo etorri zaigu terraza horiek izatea, gure lagunekin eta bertan egoteko. Beraz, bai, hori ondo dago, baina era berean kontziente gara jaien ostera arte luzatu beharko litzateke neurria dela. Aho batez onetzi zela komentatu genuen, bai, neurri hura, aho batez, onetzi zen, getxoekin ez baita ere, eta gero aipatu duzu zenba gauza egin dituen gobernu taldeak. Baina, izapidetzea, azkartzea eta erraztea ostalarien presioaren emaitza izan zen, guztien presioaren emaitza. Bestela zuen zain egongo bagina? Pandemia pasatuko litzateke, beste 5 urtetan ere pandemiarekin hemen egongo ginateke, baina terrazari gabe. Beraz, lortu zen bai. Baina beste hori esker eta funtzionatu du eskerrak, baina ostalarien presioari eta gure presioari esker. Beraz, egia da, ordenantzari esker terrazak iraiera arte jarri halko dituztela ostalariek, baina gauza da ezoiko neurri gisa irekitako terrazekin ez dela gauza bera gertatuko. Espazio publikoak okupatu direlako, aparkalekuak, eta ordenantzak ez du hori baimentzen. Ezoikotasun bat daukagu. Beraz, ostalariek terraza jarri dituzte, baina ezoiko neurri gisa jarri badituzte ezingo dituzte mantendu. Karamelo bat eman diegu, eta orain, kendu egingo diegu. Ordenantza eguneratzen ez bada, aukera galduko dutelako. Ordenantza hau lan handiaren emaitza izan zen bere garaian. Guztion ekarpenekin egin zen. Baina ordenantza bera, bai, errespetatu behar da bere forma horretan, errespetatu behar delako ibilgailuen kontua, bizikidetza, baina ezoikotasun badaukagu hor. Oraindik ezoiko egoeran gaude, beraz uste dugu oraindik berreskurapen bidea egiteko dagoela. Gero, oporren ostean, normaltasunera bueltatzen bagara, daukagun ordenantza lan handiaren emaitza izan arren, adostu beharko dugu zerbait. Nik errespetatzen du jendeak lo egin nahi izatea, bizi nahi izatea, baina gauza da alde batez ezin dugula erabaki. Begira bestela Bilboren kasua. Nik zuen azalpena oraindik ez dut ulertu.
Bueno, antes no me ha dado tiempo a hacer... Lehen ezin izan dut zerbait aipatu. EH Bilduren proposamenaren kasuan, eztabaidatzen ari garena, esan beharra dut gure ustez enpresen aholkularitza foroa dela kontu hauek lantzeko tokia. Badakit hau landu izan dela, eta gainera uste dut aholkularitza foro horretan, bileretako batean, holako zerbait esan zenuela. Ostalaritzak esandako entzun ortean, uste duzula, ordenantza bera baino, arazoa falta dela. Gero hori partikularrek ordaintzen dutela gainera. Administrazioak barne mugak dituela, eta horrek dena mugatzen du. Nola nahi ere, momentu honetan, zera da interesatzen zaiguna. Sentsibilak izan gara, guzti lanean aritu gara, eta gobernu taldea lanean aritu da beste guztiekin batera, ostalariek. 3 gauza argitu nahi dizkiot Alderdi Popularrari. Lehenik eta behin, gure udalerrian jaiak azaroan bukatuko lirateke San Martineko jaiekin. Terrazak, lizentziak, ez ditu hirigintza arloak ematen. Gaur egun, zerbitzu orokorren unitateak ematen ditu. Andrade jaunak, esandako ulertzen ez badu berriro errepikatuko diot. Bestela, dokumentazio guztia hortxe dauka, ikus dezan nola eman dugun guztiaren berri, zein baldintzatan, zein eperekin, eta bar. Ostalari, bakoitzak jaso du dokumentazio guztia. Zentzu horretan lanean aritu gara. Nik irakurri ditut 2 kasu horiek, ezoiko neurri gisa terrazen luzapena eman zaienak, baina baimena bere horretan geratu zen, gero luzatu zen, otsailaren 28 arte eman diegu epemuga, eta epemuga eman diegu ordenantzak ahalbidetzen duelako. Berriro diotsut Andrade jauna, irakurri ordenantza eta ikusi onartzen dela ezoiko kasuetan horrelako neurriak hartzea, terrazak espaloietan jartzea, eta horregatik eginda, ezoiko goran gaudelako. Bukatzeko, egoera aldatuko balitzateke, eta araudi esparru hori aldatu beharko balitzateke egingo genuke, guztiekin batera, lankidetzan arituz, gainerako alderdi politikoekin lankidetzan, bestetan egin dugun bezalaxe. Horrela landu baikenuen bere garaian egungo ordenantza. Eskerrik asko. Mozioaren bozketara pasatuko gara. Beraz, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV, eta abstentzioak Partido Popularra. Eta honekin batera 22. puntura pasatuko gineateke, getxo EH Bildu Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, airearen kalitatea neurtzeko neurgailuak. Bildosora jauna. Eskerrik asko. Kutsadura atmosferikoak eragin kaltegarria egiten dio milaka pertsona osasunari urtero gure udalerrietan. Egoera honen aurrean, botere publikoek jarduteko jarraibide eta protokolak ezartzeko ardura dute atmosferaren kutsadura puntuala edo etengabea gertatzen denean, herritarrek ahalik eta babes maila handiena izan dezaten. 2016ko datuen arabera, mundu osoko hiri eta landa eremutako poluzio atmosferikoak 4,2 milioi heriotza goiztian eragiten ditu urtero. Heriotza tasa hori 2,5 partikula por milioi materiala partikulertan eraginpean egoteagatik gertatzen da. Eta horrek gaixotasun kardiobaskularrak eta arnaz eritasunak eragin ditzake baita minbizia ere. Aurretik aipatu bezala, udal gobernua badauka aukera protokoloak ezartzeko eta egoerari aurre egiteko behar den bezala. Garraioan adibidez, elektrizitatea sortzeko metodo garbiak erabiltzea, hiri garraio azkarra, hainbestetan osoko bilkura honetan entzun den harribusa, oinezkoentzako bideak eta bizikletentzako bideak lehenestea. Hiri plangintzan, erekinen eraginkortasun energetikoa hobetzea, gero elektrizitate sorkuntza, emisio gutxiko erregaien eta errekuntzarik gabeko energia berriztagarriko iturrien
eguzki energia eolikoa edo hidroelektrikoa, horien erabilera handitzea, beroa eta elektrizitatea batera sortzea, eta energia modu banatuan sortzea, adibidez, elektrizitatea sortzea, sare txikien eta eguzki panelen bidez, udal hondakinen kudaketa, hondakinan murriztu, bereizi, birziklatu eta berrerabil edo berregiteko estrategiak. Aurreko guztia proposatuak izan dira osoko bilkura honetan, baina ez dira aurrera eraman. Gainera, gaur egun getxo airea neurtzeko kabina bakarra daukagu eta aditu diotenez, hiri kanpoaldean dagoen estazio bakarra izatea ez da nahikoa. Horregatik guztiagatik urrengo erabaki proposamena daukagu. Getxoko udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio, modu jarraian airearen kalitatea ikuskatzen duten 2 estazio kokatu ditzala Getxoko erdigunean. Algortako erdigunean eta Aretako erdigunean egin zuzen. Bueno, uste dut argi geratu dela gure mozioan eskatzen duguna eta erraza dela ulertzea hori. Neurgailu gehiago baitugu gure herrian, badaukagun airearen kalitatearen mapa osatu ahal izango dugu eta ondorioz zehazki jakingo dugu benetan zein den gure herrian daukagun egoera. Eta zergaitik hain da beharrezkoa herriko puntu ezberdinetan neurgailuak ezartzea, adibidetzu jarrita, kotxeen zirkulazioarekin lotutako kutsadura mailak asko aldatzen dira inguruko emisioan eta erekinen kokapena arabera, bai kaleen orientazioan arabera, eta horrek esaten dugu ez dela berdina neurgailu bat izatea Galeako pasealekuan edo Areetako kale nagusian. Badakigu ere airearen kalitatea aldagai askoren menpe dagoela eta hori neurtu beharra dagoela. Horien artean, aldagaien horien artean, badaukagu meteorologia eta badakigu ere meteorologikak asko balditzatzen duela kutsaduraren sakabanatzea. Esan behar dago, egun batzuetan atmosfera oso egonkor egoten dela eta horren ondorioz kutsadura sakabanatzea oso zaila izaten da. Kontuan hartzen den beste aldagaietako bat trafikoa da. Lehen esan bezala, ibilgailu pribatuak sortzen duten kutsadurak eragin handia dauka gure herrietan eta hori neurtu beharra dago ere. Gero bagatoz, Getxoren kasura aipatu beharrago, Getxoren egoera geografikoak eragina izan dezakela. Ez dakigu, ez baita euskagu neurgailuak gure herri erdigunean, baina gure aurrean deno dakigu Bilboko portua daukagula eta eremu honetan nagusi diren haize norabideak izaten dira hor Argot, atzo surfing festivala egon ginen eta hor erabiltzen den Argot surfistikoan Galizieko haizea dator, horrek izan nahi du mendebaldeko haizea datorrela, ipar mendebaldeko haizea datorrela eta horrek ekartzen digula Bilboko portuaren kutsadura guztia gure herrian justo Areetan sartzen dela. Beraz, egoera horrela izanik, beharrezkoa da, berandu baino lehen, mozioan eskatutako neurgailuak jartzea, ez bai dakigu benetan, zein den arnasten dugun arnasa. Eskerrik asko. Uribe de la Espriella Ander. Gracias. Bueno, creo que Eskerrik asko. Hala, Galiziako haizea aipatu du Mikelek eta Petronorreko haizea esan genezake. Kontuan hartu behar dugu portuko haizeak Petronorreko kutsadura ere badakarrela gure udalerrira. Beraz, komentatu nahi dut ados gaudela, ados gaude emozioarekin. Horrez gain, uste dugu herritarrak gero eta kezkatuago daudela airearen kalitatearekin. Are gehiago pandemiaren garai hauetan. Uste dute bere osasuna arriskuan daudela eta ez dute konfiantzarik gobernuen kudeaketarengan. Guk Elkarrekin Podemosetik ados gaudela esan behar dugu, ados gaude kezkarekin, hala Eusko Jaurlaritzako osasun sailak dauka erantzukizunak kalitate hori bermatzeko eta osasunarekiko kalteak ekiditeko, baina udaletik aukera daukagu neurriak hartzeko eta hori egin behar dugu. Hala, arazoari aurre egiteko beharrezkoa da informazio
ona eta eguneratua edukitzea. Eta gaur egun uste dugu Getxon ez direla behar bezala neurtzen kutsadura mailak. Kudeaketa hori hobetzeko eta airearen kalitatea bermatzeko, hori arnasten baitugu, uste dugu beharrezkoa dela neurgailu gehiago kokatzea airearen kalitatea bermatzeko. EH Bilduk proposatutako kokapenak egokiak dira, baina beste batzuk pentsa genitzake. Hala, azterlan desberdinek erakutsi dute kutsaduraren eragina oso handia dela osasunarengan eta OMSek hori esan du, hau da, minbiziaren arrazoirik nagusia hori da. Eta horrek eriotza asko sortzen ditu urtean Euskadin, milaka eriotza eta bizitzaropena murrizten du aldi berean. Beraz, hemen proposatzen den neurria, jasangarritasunerako neurri bat da, baina horrez gain, eta ez dio soilik erantzuten klimaldaketaren aurreko beharrei, horrez gain, osasun neurri bat da, esan bezala, eta legegintzaldi honetan aurkeztu ditugu zenbait gauza, ez soilik hemen, baizik eta Eusko Legebiltzarrean ere, zenbait neurri aurkeztu ditugu, kontrol mekanismoak hobetzeko eta jarduteko protokoloak hobetzeko atmosferaren kutsadura aurre egiteko, horregatik alde bozkatuko dugu eta espero dugu gobernu taldeak hause kontuan hartzea. Mi esker. Díaz Andrea. Mi esker. Alkate Andrea. Bueno, nuestro compromiso en la protección de... Konpromisoa daukagu ingurune naturala babesteko eta jasangarritasuna sustatzeko eta ez da soilik hitzen konpromiso bat, baizik eta ekintzek erakusten dutena ere alderdi sozialistak apustu argia egiten du trantsizio ekologikoari dagokionez. Gure gizarteak aldaketa egin dezan, politika guztietan egiten dugu hori, eta politika guztietan babesten ditugun horietan eta sustatzen ditugun horietan, hori bultzatzen dugu aktiboki. Hala, alderdi sozialistak erantzukizuna dauka, estatuko gobernuan eta trantsizio berdeko politika desberdinak sustatu izan dira, eta horiek zuzentzen dira Espainia osorako, eta horiek kristalizatzen dira ingurumen politiketan eta energia trantsiziorako politiketan, eta horiek guztiak gauzatzen ari dira. Eta horrez gain, lidergoa dauka alderdi sozialistak Eusko Jaurlaritzan, foru aldundietan eta tokiko erakundetan izan ere, horietan egoten gara, gobernatzen eta politika aktiboak sustatzen jasangarritasunaren eremuan, klima aldaketaren eremuan, ekonomia zirkularrean, turismo jasangarrian, etxebizitza eta eraikuntza jasangarrietan, eta horrez gain, energia eraginkortasuna sustatzen dugu eraikinetan eta oso arrakastatua da politika hori. Gutxi gora behera zuen proposamenean esaten duzue, ez direla egiten jarduketak zentzu horretan eta horren inguruan Getxon. Aurreko mozio batean aipatu izan dugu mugikortasun jasangarria eta zenbait jarduketa birpasatu ditugu. Guk egindakoak eta horiek guztiak daude lotuta ingurumen jasangarritasunarekin. Eta hori da ardatz estrategikoetako bat, erronka bat da guretzat gure legegintzaldi planean. EH Bilduk gauza asko proposatzen ditu eta horietako batzuekin ados egon gaitezke eta beste batzuekin esain beste. Baina, gobernu talde honetatik, koalizio gobernu honetatik, zentratuta gaude gure ibilbide horriaren betetzean. Gaur, proposamen bat ekartzen duzue eta Getxoko udalak eskatzea proposatzen duzue. Hau da, etengabe zaintzeko bi neurgailu kokatzeko eskatzen duzue, zehazki areetako erdigunean eta Romoko erdigunean. Hori da zuen proposamena. Hala, Euskal Autonomia Erkidegoko sarearen parte gara eta Galeako geltokia horren parte da. Zenbait geltoki daude eta lurraldearen airearen kalitatearen neurgailuak dira eta kokapena aukeratzen da kontuan hartuta oso adierazgarriak direla udalerriei dagokienez. Are horren helburua da ezagutzea zeintzuk diren kutsatzaileen mailak eta horrez gain bere helburua da trafikoaren eragina neurtzea, industria jardueraren eragina neurtzea herritarrengan noski. Hala, atmosferaren kutsaduraren arrazoi nagusia industriaren emisioak dira, trafikoaren emisioak dira eta egoitzak dira, eraikinak. Zalantzarik gabe, trafikoa da atmosferaren kutsatzailerik garrantzitsuenetariko bat, bai Getxon, bai gure eskualde osoan. Getxon, egoitza izaera handia daukagu, beste udalerri batzuekin alderatuta, eta horrek garrantzia handia dauka kutsaduran. Baina esan bezala, meteorologia badauka eragina airearen kalitatean eta badaude partikula kutsatzaile asko eta badaude beste batzuk lotuta daudenak ingurune naturalarekin. Area da kutsatzaileetako bat, sodio partikulak ditugu, itsasoak horiek ekartzen dituelako eta horrez gain emisio difuso batzuk daude portu jarduerak eraginda. Hala eta guztiz ere eta hori oso garrantzitsua da, kontuan hartuta argitaratutako azken txostena, Eusko Jaurlaritzak argitaratutako azken txostena, partikulen mailei dagokienez, esan beharra daukagu maila horiek
araudiak ezarritako mugen barruan daudela. Hala, araudiak gero eta zorrotzagoa da, eta hori denok dakigu, gero eta zorrotzagoa da, eta mugatzen ditu eta aldatzen ditu etengabe kutsadura maila mugatuak. Hau da, gehienezko kutsadura mailak. Urteko maila 21koa izan da, eta 25koa da muga. Hala, PM2,5 dagokienez, 8 ingurukoa izan da, eta Barakaldon adibidez, 12koa izan da, eta lege muga 25koa da. Horrez gain, esan beharra dago, zalantzak jartzen direla mailaren gainean, eta Nerbioi basuko eta getxoko eskualdeak zenbait plan ditu airearen kalitatea neurtzeko, eta horiek eskatzen ditu airearen kalitatea kontrolatzeko araudiak. Hori jasotzen da zenbait dekretutan eta araudi desberdinetan. Oso muga argiak ezartzen dira kutsatzaileen nagusientzat. Horiek baitaude airean eta giroan. Eta airearen kalitateari dagozkion zenbait alderdi ezartzen dira. Herritarrei eman beharreko informazioa jasotzen da eta kontzentrazio mailak gainditzen direnean egin beharrekoa jasotzen da. Esan bezala, araudia zorrotza da. Kontuan hartuta jarduera ekonomikoa eta kontuan hartuta portuaren emisio difusoak, baina gainera kontuan hartuta trafikoa oso handia dela, gerta daiteke batzuetan maila horiek handitzea, eta horrek ez du esan nahi inola ere airearen kalitatearen mailak txarrak direnik. Izan ere, getxon airearen kalitatea, eta horrela jasotzen dute txostenek, ona eta oso onaren artean sailkatzen da. Hala, gure eginkizuna da udal politikan lan egitea eta zaintzea helarazten dizkiguten emaitzak. Hala, airearen kalitatea kontrolatzen da Eusko Jaurlaritzatik eta guk zaindu behar ditugu emaitza horiek. Funtzean, murriztu egin dira mailak, trafikoa murriztu delako eta emisio basuko guneak mugatu direlako. Eta lehen esan bezala, horretara egokitu beharko gara alegeria kontuan hartuta, batez ere kontuan hartuta, 50.000 herritar baino gehiago daudela Getxon. Zeintzuk dira emisio basuko guneak, noiz hasiko dira funtzionatzen, zein da ordutegia, gauza asko lantzen ari gara, uste dugu, ez dela beharrezkoa neurgailu gehiago jartzea, horrek ez duelako ekarriko airea hobetzea. Hori beharrean oso garrantzitsua da neurriak hartzea arintzeko kutsadura, eta horretan lan egingo dugu sozialistok. Horregatik guztiagatik ez dugu alde bozkatuko, mila esker. Eskerrik asko. Bai, Andrea jauna. Sí, gracias, alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Ez dut entzun EAJaren hitzaldia, baina kontraesan asko daude alderdi sozialistaren hitzaldian hasieran, aipatu dira jasangarritasuna, Eusko Jaurlaritza eta bar, baina ez dut ulertzen, egia esan. Gaur neurriak ekarri ditugu ona kontrolatzeko kutsadura mailak, hori da gaia eta kontraesan handia dago lehen da biziko hitzaldi honetan. Hala, aipatu ditu kutsaduraren arrazoiak eta horietako bat lehenik eta behin aipatu ditu industria emisioak eta gero trafikoa aipatu du. Hori esan du berak. Trafikoa da bigarren arrazoia? Nola daki hori baldin eta ez badago neurgailurik? Ez dago neurgailurik kutsadura neurtzeko erdigunean eta hor dago trafikoa hain zuzen ere. Eta hori da EH Bilduk proposatutakoa. Trafikoa bada arazoa neurtu beharko dugu, hori badakizu teoria izango da, besterik gabe, guk ez dugulako neurtzen. Hala, 2018an Kike Pradak zenbait gauza aipatu zituen, eta bitan ekarri zuen gai hau osoko bilkura areto honetara, eta oso argi esaten zuen 2011an desmuntatu zenituzten kontrolatzeko bi geltoki, atmosferaren kontrolako bi geltoki, bat Trinitarioetan zegoen, San Martin eraikinaren parean, eta Santanako beste bat kendu zenuten grafitiak daude, egitura hor dago, eta ez dakit zergatik oraindik ere ez dugun erakutsi beharrezkoa dela horiek bertan egotea, bai eskumena da Eusko Jaurlaritzarena, baina bi zeuden erdigunean bajan eman ziren, eta horrek esan nahi du, ez dakigula zer gertatzen den Getxoko erdigunean, badakigu zer gertatzen den Aizerrotan, eta Aizerrotan zer gertatzen da, kutsadura dago bertan, noski, baina ez dute autoek eragiten, baizik eta portuak, industria guneak eragiten du kutsadura bertan, eta gero badago beste bat portuan, embarkaderoan, hain zuzen ere. Baina portua badauka beste kontrol geltoki bat, eta
portu autonomoak hori jarri zuen bere emisioak neurtzeko, bere lanaren emisioak neurtzeko, eta Santurtziko nautikan beste bat zegoen, horiek ez daude sartuta Eusko Jaurlaritzaren kontrol geltokien artean, ez ditugun ezagutzen arren emaitza horiek, eta kontraesana dago, bai, kutsadura asko, baina ez dakigu zein den, nondik datorren, ez dugu ezagutzen bere jatorria. EH Bilduk proposatzen du instalatzea geltoki gehiago, neurgailu gehiago erdigunean. Ireki besterik ez daudenak egokitu beharko lirateke, eta egunean jarri beharko genituzke, eta horrela kutsadura neurtuko genuke. Hala, Kike Pradak mozio desberdinak aurkeztu zituen guken izenean, garai hartan, eta osoagoak ziren, orokorragoak ziren, eta kasu honetan EH Bilduk proposatzen duena ondo dago, beharrezkoa da instalatzea, baina nik uste dut ez dela nahiko apur bat eskaz geratzen da. Nik uste dut arreta deitu behar dela ingurumenari dagokionez, baina ez dakigu zer gertatzen den Getxoko erdigunean, ez dakigu zein den dagoen kutsadura, ez dakigulako zein den kutsadura, edo ez dakigu zein den kutsadura hori, ez dagoelako kontrol neurgailurik, ez dago panelik, eta hori proposatu zen garai hartan. Beraz ez dakit, ikusiko dugu zer esaten duen EAJak bere erantzunean, eta jarraituko duten antzuten bere erantzuna entzun ostean. Mila esker. Arregi jauna. Eskerrik asko, alkate. Bueno, la verdad es que... Prestatutan neukan erantzuna, baina gauza batzuk entzuten ditut eta benetan erantzun behar dudala. Konfiantza falta da erakundeen artean. Hori da falta dena. Nor da eskuduna gai honetan? Zuek pentsatzen duzue eskuduna den erakundeak ez dituela bere lege bete beharrak betetzen? Hori da esaten duzuena, eta Getxoko airea desberdina dela, Leioarekin, Santurtzirekin, Porturekin edo Erandiorekin alderatuta, ez dagoela nahikoa den sarerik? Hori esaten duzue. Hala, airearen kutsadura neurtzen da 2006-tik Getxon, argitaratuta daude eta eguneratzen dira neurgailu horiek, eta bai, lotuta daude. Eta Getxon lotuta dago berokuntzekin, trafikoarekin, eta egoitza izaerako beste alderdi batzuekin, ez industriarekin. Portu eremuan gaude. Eta bai, nola ez, haizeen arabera horrek eragina dauka guregan. Superportuan gertatzen dena, heltzen da ona, Getxora, Bilbora, edo urrunago meteorologiaren arabera Mikelek esan bezala, noski. Hori hala da. Baina, besterik gabe, egin dezakeguna da, esatea zer gertatzen den. Euskadin, airearen kalitatea kontrolatzeko sare bat daukagu, eta hori da tresna kutsadura maila kontrolatzeko eta zaintzeko. Hala, kasu honetan Eusko Jaurlaritzak bete beharra dauka airearen kalitatea neurtzeko bere lurraldean, bere esparruan. Eta analizagailuak eta sentsoreak ditu Eusko Jaurlaritzak araudiak esartzen dituenak, eta gainera gure kasuan, Euskadiren kasuan noski, neurtzen dira meteorologia parametroak eta horiek askotan oso lotuta daude. Hau da, elkarrekiko lotura handia dago. Hala, neurgailu bakoitzak barnean ditu neurgailuak kutsatzaileen kontzentrazioa neurtzeko, eta etengabe neurtzen dira horiek urteko egun guztietan eta 24 orduz. Laginak hartzen dituzte egunero, airearen laginak noski, eta 10 segundoetatik ordu laurdenera neurtzen dituzte maila horiek kutsatzailearen arabera. Hala, etengabe dago konektatuta hori terminalera, eta analisi guztiak neurtzen dira, eta ordu laurdenero, batez besteko kopuru bat kalkulatzen du, eta Bilboko zentralera bidaltzen ditu emaitzak. Behin jasota, aztertzen da, behin jasota, automatikoki baliozkotzen da, eta argitaratzen da webgunean. Zehetasunez ematen dira datu guztiak, baterako datuak, eta neurgailu bakoitzaren datu zehatzak argitaratzen dira. Gainera, partekatu behar da, aplikazio bat dagoela herritarrek erabil dezaketena. Airea, Calidad del aire en Euskadi deitzen da, aplikazioa denok deskarga dezakegu gure telefonoan eta ikus ditzakegu zeintzuk diren mailak. Hala, kontrol geltokien helburua da kudeatzea airearen kalitatea eta neurriak hartzea baldin eta beharrezkoa bada. Hala, erreferentziazko araua errege dekretu bat da, 2011koa. Hala, Europako zuzentarauen transposizioa egiten du dekretu horrek eta aireko kutsatzaileak arautzen ditu eta bere kalitatearen kudeaketa edo neurketa arautzen ditu. Jakiteko zein den herritarrei eman beharreko informazioa eta zer egin behar den adibidez muga hori gainditzen badira. Euskadin, airearen kalitatearen ebaluazioa egiteko badaude 54 neurgailu. Bertan, beharrezko
Kutsatzaileak neurtzeaz gain beste batzuk neurtzen dira eta horientzat ez dago mugarik osasuna besteari dagokionez. Hala, mozioa egin duzu eta bai, zuen mozioak bai, besteen defentsak ez dute datu nahikorik jasotzen esateko ez dela nahikoa sarea. Horregatik guztiagatik eta aitortuta Eusko Jaurlaritzak egiten duen lana kontrolatzeko, zaintzeko eta airearen kalitatea bermatzeko aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Bai, Ildesora jauna. Bai, ez dakit nola hasi erantzuten entzun ditudanen inguruan, eskerrak eman Karolinari egin duen gure mozioaren aldeko bozkagatik. Suposatzen dut Alderdi Popularrak azaldu denarekin abstentzora joko duela. Kike Pradak aurkeztutako mozioak datu gehiago zituelako eta oso zelako, baina hemen denok dakigu lehen bi estazio zeudela eta orain ez daudela. Esango digute Alderdi Jeltzaletik ez garela fido neurketa Eusko Jaurlaritzatik egiten dituen neurketen inguruan, ez gara fido Eusko Jaurlaritzak hainbat eta hainbat urtetan esaten zuelako Durangoko herrialdean airearen kalitatea ona zela eta gero ateratzen airearen kalitatea ez zela ona. Estazioak kokatzearen arabera, adibidez, berak esan duen aplikazioan badaukagu estazio bat Zierbena erdian, Zierbena barruan. Haizea kontrolatzen baldin badugu, haizeak hor ez du jotzen eta orduan hor dagoen kontaminazioa hutsaren parekoa izango da eta Galeako estazioak neurtu dituen datuak ez dira, Antanek esan duen bezala, areetan neurtuko den datuen berdinak izango. Legalitatea ez dela eta badela, bai, legalitatearen barnean gaude edo gon gaitezke, baina legalitateak baditu bere ertzak eta gaude ertz batean. Eta kezkatzen baldin bagaitu gure airearen kalitateak jarriko genituzke 10.000 estazio, hori horrela da. Eta hitz egingo bagenu Alderdi Sozialistari esango nioke, errazago izango litzatekeela gai hau tratatzea adibidez etxera heltzen zaigun urarekin. Etxera heltzen zaigun urarekin hori gauza tangibleagoa da eta hasten baldin bagara esaten neurgailu bat daukagula eta bakarrik puntu batean neurtzen dela ura eta ez dakigula nondik datorren beste ura, horrekin haien errazago izango litzatekeela ulertzea edo kezkagarria dela inguruan ditugun neurgailuak. Beraz, pena handia sartzen dut entzundakoa hemen, baina airearen kalitatea oso garrantzizkoa da denontzako eta zuen seme-alabentzako, bai. Pena bat. Eskerrik asko. Bai, Uribe Laspia Andrea. Kontuan hartuta entzundako justifikazioak, gobernu taldeko taldeengandik eta eskertzen dut Bildosola jaunak esandakoa erantzuteko, esan behar dut horren inguruan, ez dudala ulertzen, zergatik ez den ikusten neurgailu horien instalazioak errasten duela informazioa edukitzea. Datu horiek lortu dira eta neurriak hartu dira airearen kalitatea hobetzeko, adibidez, abiadura mugatu da, 30 km/h, baina neurgailu horiek datuak eman ditzakete eta horrela jakin dezakegu benetan neurriak funtzionatzen duen eta nola hobetu den airearen kalitatea. Ez daki zergatik ikusten den horrela. Hala, airearen kalitatea neurtzeko neurgailua jartzea aipatzen denean, ez daki zergatik ikusten den horrela. Agian, instala genitzake neurgailu horiek hobetzeko, bai, aire neurgailuak eskatzen direnean, edo zarate neurgailuak eskatzen direnean, ematen du gobernua aurka dagoela, naiz eta datuek kudeaketa ona dela erakutz dezaketen. Mila esker, hori besterik ez. Díaz Andrea. Alkate Andrea, dice Bozera mailak esaten du gauza asko entzun behar ditugula eta bai, egia da, zure azkenengo hitzaldian fluxu desberdinen neurketa nahaztu duzu. Ez da alderatzea solidoen neurketa, partikulen neurketa edo uraren neurketa, eta hori da zuk aipatutakoa. Andrade jauna eta oposizioko taleoi hau esan behar dizuet. Azaldu dugu eta EAJ-ko bozeramaileak azaldu du neurgailuen kokapena adierazgarria dela. Eta balio dute eskualdean kokatuta daudenek, eta hori da valorazio teknikoaren ondorio. Zorionez ez da Andrade jaunaren iritziaren ondorio. Ez nahaztu, agian zure taldeak ez ditu ezagutzen kutsadura mailak, baina airearen kalitatea ezagutzen dute.
eskumenak dituzten erakunde. Gehiago jakin nahi baduzu, argitaratuta dago EAeko airearen kalitatearen txostena eta informazio gehiago eskura dezakezu datuak hor daudelako eta ez esan kontraesanak esaten ditugula. Aplikatu eredu hori zure taldearen kasuan, aipatzen da kutsadura neurtu behar dela, baina zuek etengabe osoko bilkura honetan sustatzen duzue ibilgailu pribatua erabiltzea eta ez beste aukera batzuk erabiltzea gobernu taldeak proposatzen duen bezala eta osoko bilkura hau esandakoaren adibide da. Mila esker. Eskerrik asko. Andrea jauna. Bai, denok laguntzen dugu kutsaduran. Nik uste dut denok hartzen dugula autoa etortzeko, hitz egiten dutenek ere bai erabiltzen dute autoa etortzeko, eta nik ezagutzen dut eta webgunean sartzen bagara, oso ondo ikus ditzakegu datuak. Kutsaduraren datuak dira, baina aitzerrotakoak dira, eta bai, Getxon dago. Baina goikoa eta behekoa oso desberdinak dira, kutsadura mailak oso desberdinak dira Getxoko gune desberdinetan. Portuko agintaritzak badauka neurgailu bat eta zerbaitegatik izango da, noski, ezta? Ez dakigu zein den arrazoia, baina ziurezki izango da sortzen den kutsadura. Bai, ezagutzen ditugu kutsadura mailak eta argitaratuta daude, baina izerrotan dago neurgailua. Eta oraindik ez duzue azaldu, zergatik esen dituzten kendu 2011 neurgailu horiek erdigunetik Santa Anan eta beste leku batean zegoen beste neurgailu bat. Eta 2011tik ez dugu arrazoirik entzun, edukiontziak hor daude. Bertan daude, azpiegiturak, antena bat daukate eta jendeak pentsatuko du neurgailua hor dagoela, baina itzalita daude. Beraz daki zergatik, baina mozioa oso simplea da. Oso simplea da. Ez da ez fiatzea edo konfiantzarik ez izatea eta bai, Eusko Jaurlaritzak kontrolatu behar du. Baina, agintariak eskatuta egon behar dira airearen kalitatearekin fidatzen bazarete, ez dago arazorik. Aizerrotakoarekin nahikoa baduzue, ez dago arazorik. Aizerrotan gertatzen dena, bertan gertatzen dena da, eta proposamenean beste neurgailu batzuk jartzea proposatzen da. Ikusi beharko dugu trafikoak hainbeste kutsatzen duen. Askotan teoriak aipatzen ditugu, eta esaten dugu autoek kutsatzen dutela, baina Getxoko erdigunean ez dakigu inork ez duelako kontrolatu. Algortako erdigunean aizerrotan baino kutsadura gehiago dagoen, ez du inor kontrolatu ez dagoelako neurgailurik eta konfiantza ez da kontua. Konfiantza asko daukat Eusko Jaurlaritzarengan, eta bai, legala da, baina besterik gabe eskatzen da neurgailu gehiago jartzeko. Eta interesa izan beharko zenukete airearen kalitateari dagokionez eta interesatzen ez bazaizue, ondo da, kezkatuta ez bazaudete, ez dago arazorik, ez ditugu bueltak gehiago emango. Besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko. Bai, Arregi jauna. Bueno, EH Bildu no solo duda de la existencia. EH Bilduk zalantzak ditu Europatik esartzen dira arauak eta ematen du EH Bilduk ez duela konfiantzarik eta nahiko gorra da, baina beno, hiru gauza. A ver, ¿por qué se dejaron de contabilizar, controlar el aire? Zergatik utzi zitzaion airea kontrolatzeari? Bi kendu ziren, zorionez, Getxon, hobetu delako egoera, bai Getxon, bai Euskadin, egoera hobetu da zorionez, horregatik, sarea, egokitu da errealitatera, eta datuak azterlanetan daude, eta ez nik, ez dugu ezagutza teknikorik, beraz, iturrietara jo behar da, kontsultatu behar da, eta prestatu behar da informazioa, eta bestea ez da serioa, gainerakoa ez da serioa, benetan. Denok gaude kezkatuta airearen kalitatearekin, noski, gu oso kezkatuta gaude, nola ez? Eta beste bi gauza. Baliabideak eskasak dira eta erabila desberdinak izan ditzakete eta gure erronka da energia trantsizioa, mugikortasun jasangarria eta baliabideen kudeaketa ekonomia zirkularretik abiatuta. Gehiago gastatzea, gehiago neurtzeko, zertarako? Zertarako gastatuko dugu gehiago neurtzeko? Gehiago neurtzeko, zertarako? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, mozioaren bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Kontrakoak PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV abstentzioak Alderdi Popularra. Eta honekin 10 minutuko atxeden alditxo bat egingo dugu. Aireatzeko pixkatxu bat osoko aretoa, baina 10 minutu izango dira eskaz, 12 eta 10 puntuan hasten gara.
Bueno. EH Bildu 23. puntua. Getxoko EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa Algortako gaztetxearen desalojoa. Egunon berriz be, Algortako gaztetxearen desalojoaren inguruko mozioa. Igaro den otsailaren 11an, Algortako gazte mugimenduak gaztetxe berria okupatu zuen Algortan. Ekintza horrek aspalditiko hartarazi ari diguten problematika eta behar zehatz bati erantzuten dio. Gazte espazioak behar dituzte. Gazte espazio propioak bai helduen begirada, kontrol eta esku sartzerik gabekoak. Gazteentzat sortutako espazioak. Askotan helduok tematu egiten gara, pentsatzen gaztei begira egiten ditugun proposamen edo eskaintzak egokienak direla. Askotan, helduon boterea erabiltzen dugu gure iritziak balio handiagoa duela saltzeko. Hau udal honetan ere gertatu egiten da. Izan ere gazte politikak diseinatu egiten omen dira, baina norentzat. Badaki udal gobernu honek zeintzuk diren herriko gazteen interes edo beharrak. Ausartuko ginateke baieztatzera gazteentzako espazio propioen beharra orokortua dagoen eskaera edera. Hilabeteak daramatzate antolatuta dauden gazteak aldarri zehatz hau egiten, eta udal gobernuak ez ikusiarena egin die. Pasibotasun honen aurrean logikoa da gazteek euren kabuz bide eta aukera propioak bilatzea. Kalean zeuden pankarten bidez oso argi utzi ziguten, espazioak eman edo hartuko ditugu. Gaztetzeek hamarkada luzetako historia daukate Euskal Herrian, eta baita gure udalerrian ere. Urte luzez gazteriari ezer eskaintzen ez dion sistema honi arrakalak bilatzeko tresna izan dira. Gazten arteko harremanak sortu eta saretzeko espazioa. Aisialdi alternatiboa garatzeko aukera eta nola ez aldarri politikoak ere borrokatzeko bidea. Udal honek milioiak zarautu zituen Mutzikebarri bezalako makroreikinean. Gazten erdigunea zen Txikiotaegi edo San Nikolas plaza 10 urte itziz. Eta hori gutxi balitz, eraikin erraldoi horretan ez dago gaztek erabili dezaketen tokirik. Udalaren kultura eskaintzak ere gehiegizko presioa dauka. Gehienetan gaztek ordaindu dezaketenetik oso urrun. Zormena garatzeko eta musika taldeek entzaiatzeko espaziorik ez dago, espada ordaintzen. Kirola egitea ere zaila izaten da, ez baitago kirol instalazio ireki eta egokirik ordaintzen espada. Zein da orduan gazteek daukaten alternatiba? Udal gobernu honek kale gorri baino ez die eskantzen gazteei. Ez du inoiz gazten alde egin, are gehiago gazteek erabaki dutenen espazio propio bat bereganatzea polizia bidali egin du hauek jasartzeko. Otsailaren 11ako gau hartan gaztetxearen desalojoa egiteko zenbatezina izan zen agente kopurua. 6 furgoneta, 4 kotxe. Benetan alzen beharrezkoa polizia despliege hori? Argi dago ezetz, gazteen artean giro lasai egon zen une oro. Poliziak aldiz bortizki jokatu zuen gazteekin. Hauek lurretik arrastatu, lurrera jaurti eta borrekin jo zituzten. Hau guztia kontuan izan da osoko bilkurari honako puntuak onartzeko eskatzen diogu. Lehenengoa, Algortako gaztetzeko kidei elkartasuna adieraztea poliziaren jasarpena jaso izanagatik. Bigarrena, ertzaintzak erabilitako bortizkeria eta gaikeria salatzea. Hirugarrena, autogestioaren bidez gaztek eduki ditzaketen proiektuak ez oztopatzeko eta hauek babesteko konpromisoa hartzea. Bale, eta zuzenean pasakonez argumentaziora. Bueno, orain dela pare bat hilabete, Algortako gaztetalde bat osoko bilkurara etorri zen, eta gaztek bizi duten egoera azaldu ziguten. Euren hitzetan, ezinezkoa dute bizi proiektu duin bat garatzea, arrazoien artean emantzipatzeko ezintasuna aipatu zuten, Getzoko alokairuaren gehiegizko presioa dela eta, beste alde batetik lan baldintza eta kontratu prekariotara kondenatuta daudela adierazi zuten, eta azkenik aisialdi eredua ere aipatu zuten. Aukera bakarra kontsumitzea izanik eta euren jarduerak burutzeko duten espazio eta eskaintza falta salatuz. Azaldu zigutenez, arazo hauek pandemia aurrekoak dira,
eta uste dugu denok garela kontziente honetaz. Izan ere, aspaldi mahai gainean dauden gatazkak dira hauek. Pandemiaren kudeaketarekin hartutako jarrerek baina, sama gehiago jarri zitzaien gazteei. Kriminalizatuz askotan, seinalatuz, beste batzuetan jasarriz, eta hau guztia garesti atera da. Jakin badakigulako suizidioa dela egun gazten artean heriotza eragiten duen lehen faktorea. Gai hau ez da txantza, eta serio heldu behar zaio. Gazteentzako espazioak behar dituzte. Osoko bilkurara hurbildu zirenean, alkateak bilera bat proposatu ziren. Batek daki bilera hori egingo ote zuten, baina aurrekariak ikusita, izango zenizkieten hitzak ezer gutxi balioko zuten. Izan ere, badaukagu gai berdinarekin aurrekaria, itzubaltzeketako gaztetzekoei egin zenieten iruzurra. Eta iruzurra diogu, ia 10 urte igaro direnean udal gobernuak ez duelako emandako hitza bete. Aurreko udal gobernuak EAJ buru zuenak ere bai, orduko udal gobernuko bozeramaile izandako Koldo Iturbe jaunak, itzubaltzetako gaztetzekoekin elkarrizketak izan ondoren, konpromisoak hartu zituen. Konpromisoak sinatu zituen. Itzubaltzetako gaztetzeko kideekin 2013an hain zuzen. Uholdeak zirela eta gazteek orduko eraikina utz zezaten. Konpromisoa EAJ giza hartu zuten, zuen, gobernu giza hartu zuen, ez ahaztu, bai? Hemen ez baitira konpromiso pertsonalak hartzen, batzuetan ematen duen arren. 3 baldintza adostu zituzten. Orduko materiala usteko biltegi bat eta bilerak egiteko espazio bat utziko zitzaien. Eta azkenik aukera eman behar zizkieten asanbladeren agenda kulturala garatu ahal izateko beste espazio bat eskuratzeko. Bileraren tamainagatik ezin baitzituzten bertan antzerkiak, tailerrak edota kontzertuak egin. Gazteak orduko gaztetzetik atera ziren. Proiektu berriaren obrak 2 urte iraungo zuela hitza eman eta gero. Baina ohiko denez, udalerri honetan, obra horiek luze josuten. Eta 2017an gaztetzea egin zen. Urte horietan zehar udal gobernuak eta gaztetzekoek bilerak egin zituzten. Baina azken hauek trabak baino zituzten eduki euren egitaragua garatzeko. Gazteentzat onargarria zen proiektua eskaini nahi zien udal gobernuak eta hitz emandako konpromisoa ezen betetzen. 2009an EAJak plantilla aldaketa egin zuen eta eurekin harremana okerrera baino ez zuen egin. Edo agian zuzenagoa da esatea harremana eten egin zela. 7 urte luzez gazte espazio hori gabe egon eta gero gazteak nazkatu egin ziren. Eta 2020an gaztetze berria okupatzea erabaki zuten. Udal gobernuaren erantzuna espazio berri hau desalojatzea eta jasartzea izan zen. Aurrekari hau ikusita, ziur gaude Algortako gazteek ez dutela udal gobernu honengan inolako esperantzarik. Horregatik eskatzen dugu gezurrak eta esperantza faltzuak eman beharrean gazteek euren bide propioz garatu ditzaketen proiektuei behintzat oztoporik ez jartzea. Izan ere, gertakari guztiek erakusten digute EAJaren hitzak euren kideen araberakoa dela. Eta kasu honetan bezala, zuen hitzak ez duela ezer balio, ura jaten baituzue. Beraz uste dugu gaztek ziegitasun osoa dutela euren bidea egiteko. Zoritzarrez, udal gobernu honetatik ezer gutxi espero dezaketelako. Eskerrik asko, Jarrubi Andrea. Bai, Uribe Losprey Andrea. Eskerrik asko, uste dugu argi dagoela Getxoko gazteek espazioak behar dituztela eta oraindik ere landu beharreko zerbait dela gobernu taldearen partetik proiektu gehiago handinaiagoak behar ditugu. Uste dugu gazteri arloko politikak oso labur geratzen direla eta epe laburrekoak direla udal honetan. Gazteria aktibo eta antolatua daukagu eta ona osoko bilkurara etorri ziren espazio propioak eskatzeko, ikasteko, sormena lantzeko, kultura lantzeko. Gazteek argi eta garbi esan digute, umezur sentitzen direla babesgabe eta aukera behar dituztela. Badakigu baita ere, udal honek ez duela autoantolakuntzaren alde egiten. Aurreko batean ere Tosuko borrokari etzion jaramonik egin. Eta Arromoko nagusien etxearekin gauza bera. Baina kasu honetan kasu larriagoa da. Izan ere mundu hobea utzi behar diegu gazteei. Gutxienez, guk izandako aukera berberak izan beharko lituzkete.
Eta orain, bi krisiren artean harrapatuta daude, emantzipatzeko arazoekin, bizi proiektu hasteko arazoekin. Horregatik uste dugu haien ekimenak eta antolakuntza errespetatu edo behintzat entzun behar ditugula. Askotan etorri dira zuzen ere espazio propioak eskatzera. Horregatik guztiagatik, uste dugu negoziazioa izan beharko genukela, espazio berri bat ireki beharko genuekela, gazteek bertan sormena landu eta proposamenak gauzatzeko. Egia da, kezkatzen gaituela ikusteak eraikin haue berreskuratzen saiatzen ari dela, baina bertan ez daudela azpigitura nahikoak batez ere segurtasunaren aldetik. Horregatik, are presa handiagoa daukagu haiei espazio seguru bat emateko. Bertan aisialdi, osasungarri eta autokudeatua egin dezaten. Azkenik esan beharra dugu, nahikoa dela, ez ditugu kriminalizatu behar. Gehienok behintzat ez dugu alegin nahi. Haien bizi baldintzako betzeko politikak behar ditugu bestela, ez da arraroa izango gero politikatik aldentzea. Haien alde lan egin behar dugu, eta hori egiteko modurik onena esan behar dutena entzutea eta laguntzea da. Eskerrik asko, Laspia Andrea, Aile jauna. Lehenik eta behin, ez gaude ados mozioarekin, proposamenarekin zein azalpenekin. Hasteko, gure ustez, autozentrismoz jardun dute mozioan, behintzat idazkeran. Izan ere, pertsona helduek gaztenganetik inposatu garela diozue, baina ez da kontua orokortu behar, baina esateko moduak berak, nire ustez behintzat, bi maila bereizten ditu, nagusiak edo helduak eta gazteak. Eta uste dut ez dugula bereizketa hori egin behar. Nik uste dut hori atzean utzi genuela, ez da? Gazteek interes edo jarduera jakin batzuk izan ditzakete, eta argi dago pertsona heldu batzuk ere gazte direla, eta interes eta behar izan edo jarduera berbera dituztela. Ez ditugu bereiztu behar helduak alde batetik eta gaztea bestetik. Bestalde, zalantzan jarri duzue gazteri arloko politiken etorkizuna. Eta proiektu alternatibo bat eskatzen duzue, Getxoko udaletik eta ez bakarrik gazteria eta herritar zerbitzutik. Orotara ere gazteentzako hainbat aisi eskaintza ditugu, ludoteka, bi gazteleku. 17 urtera bitarteko pertsonei hainbat jarduera eta programa eskaintzen dizkienak. Zeharkako ikuspegiarekin, berdintasuna, kulturartekotasuna, hizkuntza normalizazioa eta aniztasunaren inklusioa lantzen dira. Bestalde, aurrekontuan ere partidak areagotu ditugu. Gazteriaren sustapen arlotik ere ikastaroak eskaintzen dira, gehienetan gazte nagusiagoentzat, eta kasu horretan ere datorren lizitazioan aurrekontu egoko dugu. Era berean sormen eta ekintzailetza programa bat daukagu, ekonomi sustapen arloarekin batera gauzatzen dena, eta 2021 batean ere horretarako aurrekontua ego genuen Getxoekin ezen bitartez. Getxoekin ezen bitartez baita ere jarduera berriak atera ditugu gazteentzat, lehen aipatutako ez gain, eta aholkularitza psikologiko emateko zerbitzua ere abiarazi dugu ezinbestekoa baita garai honetan, osasun mentala baita pertsonen arazo nagusietako bat eta bereziki gazteen arazo nagusietako bat. Eskaera handia duen zerbitzua da eta horregaitik aurrekontuan ere sartu dugu, 2022 urterako. Udalak eskaintzen duen beste zerbitzu bat litzateke, autokudeaketarekin zerikusia duena gainera, Gaztelonjak programa. Gaztelonjak bitartekari lana egitea du helburu, lonjak aktibatzea, eta esan bezala bitartekari lana egitea du xede programa horrek. Arazoak daudenerako, edo arazoak edo nolabait esatearren, ez da, lonjen jabeen, inkilinoen eta arraren hartan sor daitezken arazoen bitartekari lan egin nahi da. Eta autokudeaketaren hildotik badago autokudeaketarako espazio bat, emantzipaziorako, etxe bizitza bera. Horregatik alderdi sozialistatik beti defendatu izan ditugu emantzipaziorako diru laguntzak. Eta gobernu taldetik eman dira, gainera politika publikoak etxe bizitza arloan martxan jartzaren aldekoa dela, gazteei laguntzeko. Gainera, etxe bizitza plan bat garatu halko dugu APOa onesten denean.
Udal zerbitzuen esalpen adibide batzuk ere jarri dituzue, esanez pertsona gazteentzat egokiak ez direla. Kiro arloan esate baterako Getxo Kirola kuota murriztua eskaintzen du 26 urtetik berako pertsonentzat. 26 urtetik bera izatea nahikoa da, 6 euro baino gutxiago ilan. Kidan hitzeko familien kasuan ere, 25 urtera bitarteko seme-alaba bakoitzeko deskontua dago. Bestak beste. Prezioa gehiago jaitsi daitekela edo doako egin? Ziur baietz. Baina gure udaltaldetik behintzat uste dugu zerbitzu publikoak, kasu honetan Getxo Kirolak, bermatu behar direla eta hauek aurrera segitzeko zergak eta tasak behar ditugula. Aldi berean kolektiboa babestuz, kasu honetan gaztea babestuz. Azkenik, ertzaintzaren jarduketari dagokionez, zuek epaitu eta sententziatu egin duzu ertzaintza indarkeriaz jardun zuela esanez. Eta guk uste dugu beharrezkoa dela indarkeria eta indarraren erabilera legitimoa bereiztea. Gainera, ertzaintzak deliktiboak izan daitezkeen jarduerei aurre egiteko eskubidea eta behar izana edo obligazioa dauka. Kasu honetan, espazio baten okupazioa ari gara. Sí, termino. Más aún cuando la permanencia en el edificio. Eta gainera kontuan izan da eraikin barruan geratzea arriskutsu izan daitekela. Horregatik kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Bai. Horrialekerika jauna. Zeure txanda. Eskerrik asko, alkate Andrea, egunon berriro ere. EH Bilduk mozio hau ekarri digu gure udalerrian gaztetxeak sustatzeko eta poliziaren jarduna epaitzeko. Behar badadoz egongo gara planteamenduren batean edo beste, baina beste kasu batzuetan, beste punto batzuetan esandakoa ez da egia. Esate baterako. Alderdi sozialistak ez du aipatu, baina testuan zuek esaten duzue zaila dela kirola egitea ez dagoelako instalazio egoki eta irekirik ordaindu gabe. Iritzia gora bera egia da udalak zerbitzu bat eskaintzen duela. Ikastetxe publikoak irekitzen dira asteburuetan gazteak kirola egitera joateko eta halaxe da egiten dute. Beraz, hori existitzen daia da. Bestalde, exageratu eginda kasu batzuetan, gure ustez behintzat. Zuek esan duzuenez, espazio propioak izatea eskaera orokorra da gazten kasuan. Guk badakigu espazioak behar direla, hala ikusi genuen, urtarrileko osoko bilkuran, baina hori gauza bada eta eskaera orokorra dela esatea beste bat. Uste dugu exageratu egin duzuela. Esate baterako, guk badakigu eskaera orokorra dagoela aparkalekuen kasuan, plazeen kasuan, baina gazteriak, gazte guztiek espazio horiek eskatzen dituztela esatea exageratua dela uste dugu. Non exageratu duzue gehiago? Beste esaldi bat dago hemen, esaten duena, gaztetzen bitartez, gazteriari ezer eskaintzen ez dion sistemari arrakalak bilatzeko modua aurkitu dugula. Sistemak asko gutxiegi gehiegi eskainiko du, baina ezer eskaintzen ez duela esatea, exageratua da nolabait. Kontua da, gazteak eraikin batera joan zirela eta okupatu egin zutela. Eta eraikina utzik zegoelako sartu ziren bertan. Eta nun gertatu den ikusita, hau da, Sarrikobaso kaleko eraikin zaharretan, ruinosoetan, gai zerrendako 18. puntuan esandakoa errepikatu behar dugu. Proiektuen atzerapenei buruz esandakoa. Getxon hori proiektu atzeratuetako batetik dator. Beste behin, izan ere, desidiagatik, gutxikeriagatik, gobernu taldea atzeratu zuen proiektu bat Getxo betzeko. Proiektu hau hain zuzen ere urteetan zer geldirik egon da. 2006an hasi ziren udalaren eta bizilagunen arteko harremanak. 2016ko uztaileko osoko bilkura arte itxaron izan behar genuen gure babesarekin APOaren behin-behineko aldaketa onesteko. Sarrikobaso kaleko 9/11 eta 19 zenbakietarako. Aldaketa horren bitartez ingurua eraberrituko zen eta 36 etxe bizitza aske, 28 babes ofizialeko etxe bizitza eta lokal komertzialak eraikiko ziren. Hala ere, EAJak eta PSEek
2019ko azaroko plenoan, rodillo hori berrierabili eta guztia atzeratzea lortu zuten. Egikaritze unitate horretara, Orduñako portuko inguruko eremu bat gehitu ziotelako. Horregatik daude egoera horretan eraikinak. Bizilagunak desesperatuta daude udaletik etzaielako irtenbide azkarrik eskaini. Eta eraikinak utxik daudenez, gaztek aukera aprobetxatu dute haiek okupatzeko. Otsailaren 11ko gau hartan gertatutakoari dagokionez, badirudi Bildu aditua direla poliziaren jarduna kalifikatzen, baina gure udaltaldetik uste dugu hau ez dela tokia balio judizioak egiteko, ez da egiteko egokia. Labur bilduz, mozio honek gezur batzuk ditu oinarri, exagerazioak, eta horretatik abiatuz balorazio polizialak egin nahi dira, horregatik ez dugu babestuko. Eskerrik asko, Eguren Anderea, Eskerrik asko alkate Andrea. Azpimarratu gazteria zinegotziak azaldu duena, getxo gazteek hainbat zerbitzu dituzte eskura udal gobernuak eskainita. Zerbitzu, programa, ekimen edota euren ekintzetarako lokalak besteak beste. Recordando, entre otras, que pone a disposición de ellas y ellos... Gogoratu behar dugu baita ere, haien eskura jarri dituela diru laguntza batzuk alokairua ordaintzeko, emantzipatzen ari diren lehen urteetan. Hobe daitekela, bai, zalantzarik gabe, baina ezer egiten ez dela esatea, gezurra esatea da. Udal talde honetatik, osoko bilkuran honetzi beharreko proposamenak izan nahi ditugu izpide. Esango dugu, hala, kasu honetan, ez dela zilegi gazteriaren parte bat izan dela esan ordez orokortzea. Gazte batzuek erabaki zuten eraikin horiek okupatzea. Eraikin baten okupazioa delitua da. Eta argi dagoen bezala, ez iraganean eta ez orain ez dugu horrelako ideiarik defendatuko. Individuala zein kolektiboa. Delitu bidez egiten bada. Beste batzuek ez bezala, hori ez da gure giza eskubideak babesteko modua. Gure ereduak eskubide guztiak hartzen ditu oinarri pertsona guztientzat, argi ez bazegoen edo. Kasu honetan, eraikinaren jabeen eskubidea dute haien jabetza errespetatzeko. Haiek ere biktima izan direlako. Horregatik, delitua denez, ertzaintzak esku hartu izan zuen. Delituaren aurrean. Euskadiko polizia den heinean, obligazio hori du, misio hori. Pertsonak babestu behar ditu, baita ondasunak ere. Haien eskubideak askatasun osoz bete daitezen eta seguru egon daitezen. Zuen mozioan zera esan duzue, baina ez da egia. Udal gobernu honek bidali zuela polizia. Poliziak bazekien eraikina okupatuko zela egun horretan. Izan ere, antolatzaileek beraiek esan zuten biharamunean. Getxo, algortan egindako manifestazioaren ostean. Era berean, zera esan nahi dut. Mozioan bertan esaten da legezkanpoko okupazioa dela. Beraz, ez jarri mozioan egiazten zerbait. Eraikina gaztetxe bihurtzen alda bertan bizitzagati bakarrik. Baina, klaro, izenburu horrek Bilduri errentagarritasuna ekar diezaioke. Getxostar batzuen artean. Eta hori ez da realitatea. Errealitatea da, algortan ez dagoela gaztetxerik. Eta gaztetxerik ez badago, ezin da desalojatu. Berriro diot, legez kontrako okupazioa da. Partikular batzuk okupatute legez kontra. Hau guztia esan da, eta gaur ona ekarri duzuena ikusita, hau da, proposamen bat, zinegotziak interbentzioan azaldu ez duena, 3 puntuz osatuta dago. Lehenengoaren kasuan, zera planteatzen da, algortako gaztetzeko kidei elkartasuna diraztea poliziaren jasarpena jaso izanagatik. Guk uste dugu onartezina dela osoko bilkura honetan planteatzea horrelako zerbait. Jardura deliktibo sari garelako. Delinkuentzia sari gara. Haiek manifestazioan delikuentzia aldarrikatu zuten, aurreko egunean. Okupazioa delitua da.
Okupazioa delitua da gora delinkuentzia esaten zuten. EAJ-tik ez gara hiekin solidarizatuko. Eta horrez gain, deitoratu egingo dugu okupazioa. Era berean, solidaritatea bizilagunei agertuko diegu. Haien jabetza eskubidea urratu zelako. Eta beraz, neurriak hartu behar izan zituztelako haien eraikina are gehiago babesteko horrek dakarrek kaustuarekin. Bigarren puntuari dagokionez, uste dugu ez dagoela salatzeko ezer. Ertzaintzak bere eskumenen baitan esku hartu zuen, eta horretarako bortizkeriaz baliatu behar izan bazen, judizialki kontrakoa erakusten ezten bitartean, behar izanaren eta egokitasunaren eta proportzionaltasunen parametroenpean egin zuen. Okupazioan parte hartu zuten pertsonek kontrakoa uste badute, doazela egitateak salatzera ordenamendu juridikoa bide hartuz. Arartekoaren gana, ekin bidera, nahi dutenen gana, EH Bilduk ondo daki osoko bilkura honetan ez daukagula horrelako eskumenik. Eta hurrengo punturako utziko dut txanda. Eskerrik asko, Eguren Anderea. Bai, Jarrubi Anderea. Bai. Bueno, delitua gora eta bera, legea gora eta bera ez genuen beste erantzunik espero. Zer egiten duzuen ere gora eta bera erabilduzue zuen hitzartzetan, baina antza denez egiten ari duzuen hori ez da nahikoa, ez behintzat batzuentzako. Emantzipazio diru laguntzak ere aipatzen dituzue zuen politiken erakusgarri. Etengabeko atzerapenarekin doazen laguntzak. Eta, bueno, balorazioak etengabe egiten ditugu, bai, Alderdiko Popularreko kidei esaten diet, beraz, ez erabili kasu honetan arrazoi horiek balorazioak poliziaren jarreraren baloraziorik ez egiteko. Eskubide guztia guztientzat, bai. Arazoa da, gatazka da, batzuek, kolektibo batzuek eskubide guztiak ez dituztenean. Hori da. Horrek sortzen du gatazka, bai, batzuetan. Legea darabilzue, aitzakia, mozioaz babesteko, baina ondotzo dakizue, aipatutako delitu horiek edo delitu horrek arazo sozial batek daukala sorburu, iturburu. Eta arazo horren aurrean, aldarrikapen horren aurrean, zuek udal gobernuko kideok entzungor jarraitzen duzue. Denbora guztian etengabe aldarrikatzen zer egiten duzuen. Baina kontuz delitua eta delitua aipatzearekin. Izan ere ezin ditugu delitu guztiak zaku berera sartu, ondotzo jakin beharko zenukete. Izan ere historiak erakusten diguzarri delituak askotan aldaketa sozialen motore izan direla, delinkuentzia. Delitua egin zuen Emily Weldenek, delitua egin zuen Rosa Parkezek, delitua egin zuen edo gurean Elbira Zipitriak, besteak beste. Delitu horiek barik, emakumeok besteak beste ez genuke bozkatzeko eskubidea gaur egun izango, eta beltzek ez lituzkete izango giza eskubideak. Eta gurean ere 60ko hamarkadan ikastolen eta euskararen irakaskuntza ez litzateke dozen sustatua izango. Beraz kontuz, delitu guztiak berdin edo zaku berera sartzearekin. Askok egindako delitu askori esker ez ginen berdintasunetik gertuago egongo, delitu barik agian belaunaldi oso batek euskara galdu izango zuen. Beraz, kontuz, ekintza guztien delituen zakura sartzearekin. Izan ere, askatasuna, justizia eta aurrera egiteko izaera izan duten delituei esker, gizarte bezala ere aurrera egin dugu. Batzuetan, legea aldatuta. Beste batzuetan, gatazkari irtenbidea emanez, administrazioetatik. Bai, gazteek eraikin pribatu bat okupatu zuten, legea urratu zuten, baina zer dago horren atzean, delitu horren atzean, aldarri sozial bat dago, justizia sozialaren aldarri bat. Gazteen eskubideen aldeko aldarria dago, euren espazio propioak kudeatzeko eskubidea dago. Udalbatza honen ardura nagusiena baldin eta bada gazte horiek legea urratu zutela, eta hori da ematen duena, orduan lasai egon. Hori berriro ez gertatzeko neurriak ezartzea, politikak abiatzea zuen esku dago. Zuen esku dago gaztekin hitz egitea bukatuko dut. Zuen esku dago gazteak entzutea, zuen esku dago euren beharrei erantzun bat ematea, zuen esku dago hitz polita baina hitz horiek ekintza eraginkor bihurtzea. Hau da, gazte politika eraginkorrak sortzea zuen esku dago. Eskerrik asko. Uribe de la Espriella, Andrea, ez? Ez. Zorria lekerika jauna. Simplemente una... Besterik gabe, nabardura bat egin nahiko nuke guk esan dugu,
normalean ez ditugula valorazioak egiten poliziaren jarduketen aurrean. Zergatik? Eta bai, hemen leporatu aldizuegu zerbait. Zuek valorazioak egiten dituzue poliziaren jarduketei dagokienez, ez duzu egiten dutenaren arabera, baizik eta nori egiten diotenaren arabera, eta hitzez hitz aipatuko dute EH Bilduk esandakoa batzordean. Nik uste dut, 2021ko urtarrileko batzordean esan zuela, hau, herritargoko batzordean, aipatu ziren egitate batzuk, gatazka batzuk egon ziren gazte batzuen artean, udaltzaingoarekin, eta hori gertatu zen Artasa hotelaren inguruan zehazki irudi horiek ikusi ahal izan ziren, batez ere sare sozialen bidez edatu ziren irudiak, eta EH Bilduren valorazioa momentu hartan hauze izan zen, hitzez hitz. He dicho que la actuación de la policía municipal... Oro har, dagoeneko esan dut, udaltzaingoaren jarduketa hotelaren inguruan ez zela neurriz gaindikoa izan, zuzena baizik. Zein da desberdintasuna? Artasa hoteleko gazteak ez direla gaztetxeetara joaten direnak? Artasa hoteleko gazteak ez dira gaztetxeetara joaten, eta orain desberdina da beste gazte batzuk direlako. Beraz, ez izan hain sektarioak, mesedez. Eskerrik asko, Eguren Anderea. Bai, retomando la argumentación. Argudioekin jarraituz, esan beharra dago proposamenaren 3. puntuari dagokionez, hau da, aipatzen da, konpromisoa hartuko dugula ez esku hartzeko gazteen proiektuetan. Eta galdera da, zer da hau? Zer esan nahi du horrek? Gutun zuria emango diegu nahi duten egiteko non nahi eta noiz nahi? Autokudeaketaren aitzakiaren pean? Argi daukagu, autokudeaketa egiteko zerbait eduki behar dela autokudeatzeko, eta kasu honetan zehazki, eta zuek kasu hau ekarri duzue osoko bilkura honetara, kasu honetan esan bezala ez dago proiektu zehatzik. Hala eta guztiz ere, udal gobernu bezala, noski jarraituko dugu politikak bultzatzen gazteentzat, programak, jarduera oso desberdinak egiten ditugu, etxebizitzaren eremuan, berdintasunaren eremuan, euskaran, eta kirolean, eta bar luze bat. Eta behar beste bilduko gara gazteen kolektiboekin, udalerriko gazteen kolektiboekin, ala nahi badute, entzute aktiboko ariketa batean bere egoera ezagutzeko, bere kezkak ezagutzeko eta bere proiektuen berri edukitzeko. Horrela, aztertuko ditugu proiektuak eta bideragarriak direnak egikarituko ditugu, baina bukatu baino lehen gustatuko litzaidake aipatzea gertatu dena eztabaida honetan. Batetik, EH Bilduk berriro ere nahasten ditu gaiak, Oso proposamen zehatza ekartzen du 3 punturekin eta gero argudiak ematen ditu beste zentzu batean. Eta Elkarrekin Podemosek egindakoari dagokionez gauza bera egiten du, ez da sartzen proposamen zehatzean, ez du esaten zein izango den bere jarrera eta beste gauza batzuk aipatzen ditu. Guk EAJ bezala, bai, esaten dugu pentsatzen duguna eta aipatzen dugu edo aztertzen dugu ekarritakoa puntuz puntu eta gure jarrera adierazten dugu eta nola ez, gure jarrera zein da? Aurka bozkatzearena da gure jarrera. Hori egingo dugu, aurka bozkatu. Horren bestez, besterik gabe. Izan da gure jarrera mozio honek aurkokoa da. Eskerrik asko, Eguren Anderea, eta beraz, mozioa bozkatzera pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu, kontrakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Honekin, 24. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa. Indarkeria matxistak prebentzio kanpaina. Eskerrik asko. Emakumearen Euskal Erakundeak bildutako datuen arabera, 2021 urtean Euskadin guztira 5.430 emakume jasan zuten indarkeria matxista, barne hartuta bikotekideak edo bikotekide ohiak eragindakoa, familia barruko indarkeria eta sexu askatasunaren aurkako delituak. Hala, iaz baino 154 kasu gehiago egon dira bidena bar, emakundek adierazi du 2021ko urrian Bizkaian 1,8 hasi zirela sexu askatasunaren aurkako delituak. Era berean, Foru Aldundiko indarkeria matxistaren behatokiaren arabera, ertzaintzak emakumeen aurkako indarkeriaren 2.200
61 biktimizazio registratu zituen eta 2003 urtetik egon den kopururik altuena izan zen. Kopuru horiek agerian uzten dute bide luzea dagoela egiteke emakume izate hutsagatik emakumeei eragiten dien arazoa desagerrarazteko zeinak arriskuan jartzen baititu beren bizitza eta duintasuna. Horren hildotik ezin ditugu ahaztu Euskadin, iaz, bere bikotekidek edo bikotekide horiek eraildako 3 emakumeak ez da Espainiako estatuan eraildako 53 ere. Horregatik guztiagatik martxoaren 8ari begira, gure ustez beharrezkoa da nabarmentzea indarkeria matxistak prebenitzeko tresna berriak abian jarri behar direla. Horren harira, proposatu nahi dugu kanpaina bat egitea emakumeek bizi duten arrisku egoeraren berri eman alde esaten. Nazioartean ezagutzen diren seinale batzuk daude horretarako. Hala nola eskuarekin egiten den keinu bat eta Angela aldago galdera. Mundu osoan egiten ari dira jada mota horretako ekimenak eta emakumeen bizitza salba dezakete diskrezioz eta erasatzailea konturatu gabe. Hori dela eta beharrezkoa da tresna horien berri ematea oroar eta espazio publikoetan bultzatzea. Horretarako oso garrantzitsua da ostalaritzaren eta merkataritzaren sektorea eta bere laguntza ezinbestekoa da ekimen hau gauzatzeko. Horregatik guztiagatik Elkarrekin Podemoseko kideok honako erabaki proposamen hauek aurkezten dizkiogu Getxoko udalari. Bat, Getxoko udalbatzak konpromiso hartzen du indarkeria matxista jasateko arriskuan dagoen emakume batek eraso matxisten barizko egoera koartarazi eta prebenitzeko egin ditzaken sorospen seinalea jakitera emateko berariazko kanpaina sortu, garatu eta esartzeko. Izpide dugun kanpaina berdintasun kontseiluaren baitan zehaztu eta egingo da kolektibo feministekin lankidetzan eta bereziki ostalaritza eta merkataritzako sektorearekin elkarlanean. Ura esartzeko. Getxoko udalbatza konprometitzen da beharrezkoa den prestakuntza ematera udaltzainek, udalangilek eta udaleko eraikin naiz azpiegituretako langileek seinale horiek eta horiek antzemanez gero jarraitu beharreko protokoloak ezagutu ditzaten. Bueno, como ya dije, se acerca el 8 de marzo. Esan bezala, martxoaren 8 hurbil dago. Horregatik, gure udaltaldetik, ondo iruditu zaigu? Que hay una enmienda... Zeharkako emendakin bat daukagu. Irakurriko duzu. Bai, mi esker. Enmienda de sustitución. Ordeztiko emendakin bat da, PSek eta EAJak aurkeztutakoa, Elkarrekin Podemosen mozioaren aurrean, indarkeria matxista prebenitzeko kanpainari dagokionez. De hecho, insta al gobierno municipal a seguir trabajando y colaborando con el Observatorio de la Violencia. Barkamena eskatzen dugu interpretazio kabinatik hitzez hitz irakurtzen ari delako eta ez daukagolako testurik. Eskerrik asko eta barkatu eragozpenak. Transmisión e intercambio de información y datos que sirvan de base para la generación de conocimiento, estudio y análisis sobre la violencia machista en nuestros pueblos y en el conjunto del territorio de Vizcaya. 2. El Pleno del Ayuntamiento de Getxo insta a la Concejalía responsable del Servicio de Igualdad a que participen activamente en la red territorial de Vizcaya al objeto de coordinarse entre municipios, actuar conjuntamente, homologar respuestas y datos, intercambiar estudios y análisis, de forma que el aprendizaje que se produce en un municipio pueda servir para los demás municipios de Vizcaya. 3. El Pleno del Ayuntamiento de Getxo insta al Gobierno municipal a seguir trabajando en el marco del segundo protocolo de actuación y coordinación frente a la violencia machista contra las mujeres en Getxo, con el objetivo de reforzar las políticas de coordinación, intervención, prevención y reparación a las víctimas de violencia machista y seguir elaborando campañas de sensibilización y prevención de la violencia, fomentando asimismo la ampliación de la red de espacios libres de violencia machista en Getxo. Bueno, no aceptamos. Ez dugu onartzen zeharkako emendakina. Ez gaizki dagoelako esaten duena, baizik eta gure mozioa aurkeztu dugulako kanpaina zehatz baterako eta kasu honetan besterik gabe aurkezten denak nahazten du eskatzen duguna. Gainera, uste dut gauza horiek egin beharko zenituzketela dagoeneko eta ez genituzkela eskatu beharko osoko bilkuna honetan, besterik gabe, eskerrik asko. Procedo a la defensa. Orain defentsara pasako naiz, bai. Martxoaren 8 hurbil dago esan bezala eta horregatik Getxoko Elkarrekin Podemosetik ondo iruditzen zaigu berdintasunaren inguruan hausnartzea. Horregatik emakumeen bizitza hobetzeko 2 mozio ekarri ditugu gaur. Berdintasunaren alde borrokatu nahi dugu eta indarkeria matxisten aurka. Oso keinu simplea da
atzamar bat eskutatzea eta eskua zabaltzea. Horrela, laguntza eskatzen da leku batzuetan, hau da, seinale hori dagoeneko antzematen da sorospen seinale gisa. Guk nahi duguna da, kanpaina bat egitea jendeak sorospen seinaleak ezagutzeko. Hala, kanpaina erraza izan daiteke eta ez da inbertsio handirik behar. Horri esker, aukera legoke indarkeria matxista prebenitzeko. Horrela, erasoak saiestuko genituzke eta kasurik okerrenetan heriotzak ere bai. Erailketak ere bai. Hala, pulgarra eskutatzen da eta eskuarekin seinale bat egiten da eta herrialde batzuetan erabili izan da eta emakume batzuek dagoeneko erabili dute hori arreta deituk gabe, erasotzaileen arreta deituk gabe. Egia da, sare sozialen bidez ezaguna dela seinale hori eta Kanadako emakumearen elkarteak ohartarazi zuen seinale hori. Emakume askok bere erasotzaileekin bizi izan zutelako konfinamendua eta aukera hori ona zela pentsatu zutela sorospen seinale gisa. Kanpaina bat egin zuten eta uste dute arrakastatsua izan zela. Izan ere, emakume batzuek keinu hori erabili dute indarkeria egoeretatik ateratzeko eta gainera horrela lortu izan da pertsona askok identifikatzea keinu hori sorospen dei gisa. Gaur egun hori onartu izan da antolakuntza desberdinetan eta erakunde desberdinetan eta milioika aldiz partekatu da sare sozialetan. Getzora aukera daukagu kanpaina hori egiteko eta ez da garestia, ez da zaila ere. Hala, egin daiteke modu desberdinetan publikatuz getxo berrin, sare sozialen bidez, kartela jar daitezke eraikin publikoetan, laburbilduz, modu asko daude hori garatzeko eta ziurazki hori egin daiteke berdintasun sailetik. Gainera, mozioan esan dugun bezala, kanpaina bera lan daiteke berdintasun foroarekin batera eta getxoko mugimendu feministarekin batera. Hala, ostalariak eta merkatariak oso garrantzitsuak dira, besteak beste, leku seguruak izan daitezen eta indarkeriaren biktima diren emakumeek aukera izateko horietaz gozatzeko. Gainera, kanpaina batean erabaki dezakegu zer egin daiteken seinale hori ikustekotan. Lasaitasunez jardun behar da eta diskrezio handiz jardun behar da eta gero agintaritzeetara jo behar da. Daude beste seinale batzuk ez direnak hain ezagunak, baina erabilgarriak dira. 2016an adibidez erresuma batuan kanpaina bat egin zen pregunta por Angela izenekoa. Gaur egun indarrean dago oraindik ere eta mundu osoan barreiatu zen. Hala, emakumeek arriskua pairatzen badute seinale hori egin dezakete eta establezimenduan galdera hori egin zezaketen laguntza eskatzeko. Hala, indarkeria matxisten biktima diren emakumeek egoera oso konplexuak pairatzen dituzte eta esfortzuak egin behar ditugu denok egiturazko indarkeria saiesteko. Emakumeok hori pairatzen dugulako emakume izateagatik patriarkatua oso errotuta dago eta lan handia egin behar da eta lege asko behar dira geure burua babesteko eta ahalduntzeko. Horrela, ekonomikoki autonomoak izango gara. Nik uste dut bide horri ekin diogula eta denok gaudela ados, esfortzu guztiak egin behar direla horretarako eta egin dezakegun guztia egin behar dugula bide horretan. Gero jarraituko dut, mila esker. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Mila esker, alkate Andrea. Bueno, la campaña que Kanpaina bat proposatzen da mozioan diseñado el Ministerio de eta hori diseinatu du Espainiako Gobernuko berdintasun sailak. Hala, seinale hori interesgarria da eta edatzea oso interesgarria da. Eta ezagutza eta galdera eda litezke. Hala, farmaziek konfinamenduan maskara bat saldu zuten indarkeriaren aurka egiteko eta edatzea zarago joaten da Elkarrekin Podemos mozioan. Hala, guk uste dugu ez dela egokia simbolo desberdinak edukitzea udalerri bakoitzean. Oso garrantzitsua da berdintasun kontseiluan erabakitzen dena. Garrantzitsuena zer da? Garrantzitsuena da simbolo ezagunak edukitzea eta baliabideak batez ere. Hori da garrantzitsuena. Hala, ez dugu uste beharrezkoa denik esan bezala simbolo berriak sortzea, baina bai da garrantzitsua kanpaina berriak egitea eta ostalaritza eta merkataritza inplikatzea. Izan ere, pospozik lan egiten dute proposamen guztiekin. Hala, berdintasun zerbitzutik proposamen asko egiten dizkiegu eta horik aurkezten ditugu eta aberazten ditugu berdintasun kontseiluan egindako ekarpenekin. Hala, 2019ko azaroan kanpaina bat abiarazi genuen merkataritzarekin eta ostalaritzarekin eta elkarteekin. Eta hori da indarkeria matxistarik gabeko espazioen sarea. Momentu honetan, ia 200 saltoki daude atxikita. 105 ostalaritza eta jatetxe establezimendu eta zenbait zerbitzu. Atxikitzerakoan, horiek guztiek jasotzen dute zuzeneko informazio eta konpromiso batzuk hartzen dituzte jakiteko nola kokatu behar den seinalea, indarkeria matxistarik gabeko seinalea jarri behar dute eta telefono bat dago beheko partean. Hori da, telefono bidezko arreta zerbitzua, hau da, indarkeria matxistaren biktima diren emakumei arreta mateko zerbitzuaren telefonoa da, eta zerbitzu hori abian dago egunero 24 orduz.
Konpromiso hartzen dute argitalpen sexistak ez egiteko, ez dituzte indarkeria matxistaren seinaleak onartuko eta ez diskriminazioa sustatuko dute generoagatik, berdintasuna sustatuko dute soldatari dagokionez, eta sexu erasoen aurkako protokoloa hartuko dute bere gain. Gainera, Getxoko baliabideen berri ematen zaie eta konpromiso hartzen dute elkarlanean aritzeko udalarekin. Zuzeneko kontaktua errazten zaie zerbitzuarekin eta gero eta lokal gehiago daude, ostalaritza lokal eta jatetxe lokala txikitzen ari direnak eta saltoki gehiago eta gehiago parte hartzen dute azaroaren 25ko kanpainetan. Hala, beste mozio bat proposatu dugu, guretzat ikuspegia asko zabalagoa zelako mozioarekin alderatuta. Hala, oso garrantzitsua da indarkeria matxisten prebentzioa lantzea eta kanpaina batetik harago doa lan hori. Simboloen kanpaina ondo dago, baina ez genituzke sortu beharko simbolo berriak. Indarkeria matxista da berdintasunik ezaren adierazpenik garrantzitsuena mundu osoan eta forma asko ditu, fisikoak, sexualak, psikologikoa, ekonomikoa, besteak beste, eta dakigun bezala horiek guztiak izan daitezke oso larriak. Gure inguruan Euskadin 2004 urtetik 23 emakume hil dira, oso datu larria da, eta horrek erakusten du indarkeria matxistaren goraldia. Hala, behatokia jasotzen duenaren arabera, 2005 eta 2020 bitartean, Getxon emakume bat hiltzen saiatu ziren 2005ean eta 2500 eraso baino gehiago egon dira bikotekideen artean, familia artekoak izan dira batzuk eta sexu erasoak ere bai. Horregatik guztiagatik uste dugu oso garrantzitsua dela bizibilizatzea, ikusaraztea eta mozioan proposatzen dugu elkarlanean jarraitzea behatokiarekin. Izan ere, ikusarazteko datuak behar dira. Bizibilizaziorik gabe ez dago lehentasunik esartzerik eta urrekontuetan partidarik esartzerik. Hala, proposatzen dugu sarean lan egiten jarraitzea, izan ere, berdin sarean eta aldundiko sarean udalekin lan egiten dugu. Bizkaiko udalerri guztiekin lan egiten dugu eta nola ez, jarraituko dugu koordinatzen eragile guztiekin eta horiekin lan egiten dugu protokoloaren esparruan. Tresna hori bere bizikoa da erakundeen arteko lankidetza sustatzeko eta tamalez ez da onartu gure proposamena eta pena da guretzat. Guk uste dugu modu zabalagoan jasotzen duela beharrezko lana indarkeria matxistak prebenitzeko. Horregatik guztiagatik nola ez dugu alde bozkatuko, mila esker. Eskerrik asko. Bildutik hitza. Gijarrubi Andrea. Bueno, indarkeria matxista deusestatzen lagundu dezakeen ezen neurriaren alde egingo dugu, zelantzari gabe, horregatik Elkarrekin Podemosek dakarren proposamen hau babestu egingo dugu. Hala ere, erratzen ez bagara, seinale honen jatorria itzialdean egon ginenean kokatzen da. Askotan tratu txarrak jasaten zituzten emakumeak euren erasotzailearekin etxe berean bizitzera behartuta baitzeuden. Eta seinale horren bidez, bideodeietan abizu seinale bezala erabiltzeko balio izan zuen. Horregatik gaur egun bestelako eszenatoki batean egon da ez dakigu zenbateko irismena eduki dezakeen ona dakar zuen proposamenak. Hala ere ez dugu zelantzan jarri nahi honek eduki dezakeen garrantzia ez da eragina ere. Horregatik esan bezala proposamena babestuko dugu. Dena den Espainiar gobernua garatzen dituen egitasmoetatik abiatu beharrean, Euskal Herrian dauden proposamenak hartu beharko genituzke abiapuntutzat. Izan ere, izan ere uste dugu proposamen hau ez dutela bideo ofizialetik zabaldu, ez Eusko Jaurlaritzatik, ez Nafarroko gobernutik, ez Ipar Euskal Herriko mankomunitatetik ere. Gure markoa, kontuan izanik Euskal Herria dela, horregatik ere mozioan arrotza egiten zaigu 2021an iparraldean eraildako emakumeak kontuan hartu ez izana, edo Nafarroko emakumea estatu mailako besteekin elkartu izana. Hala ere, gure iritzia da indarkeria matxistarekiko prebentzioan bestelako neurri eta politikak abiatu behar ditugula, kontzientziazio kanpainak ikastetxetan, kalean, gizarte zerbitzuen bidez, gizonei daukaten ardura ikusarazi eta landu, emakumeak alduntzeko autodefentsa feminista saioak sustatzea, errora joatea beharrezkoa da, gaitz hau sistematikoa eta sistematikoa baita. Eta hezkuntzan ere hor badago zeregin handia egiteko. Indar gehiago, baliabide gehiago, diru gehiago behar den guztia jarri behar dugu gai honetan,
azaroan aurkeztu genuen mozioan onartu egin zen herriko sarreretan indarkeria matxista errefusatzeko seinalea jartzea, horrek bizualki herritarren jokaerak baldintzatu ditzakelako. Tamalez otsaila bukaeran gaude eta onartutako proposamena ez da aurrera eraman, besteak beste. Jakin badakigu emakumeen etxearen prozesuarekin buru belarri gabiltzala azken hilabeteotan, positiboki baloratzen duguna, baina egitasmo batek ezin ditu arlo horretan egin beharreko bestelako egitasmoak gelditu. Horregatik diogu beti, baliabide gehiago behar direla, beraz jarritzagun baliabide gehiago gizarte berdintasunean oinarritutako gizarte bat lortze bidean. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, González del Valle Andrea. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pues... Eskerrik asko alkate Andrea. Getxoko alderdi popularrak badak indarkeria matxistaren larritasuna zein den, emakume askok pairatzen dutelako. Oso kezkagarriak dira datuak eta are, kezkagarriagoak izango lirateke baldin eta kontuan hartzen baditugu isiltasunean pairatzen dituzten emakumeak. Batzuetan familiak ez dituzte ulertzen eta askotan ez dute eskatzen behar duten laguntza. Horregatik guztiagatik Getxoko alderdi popularra ados egongo da beti neurriekin baldin eta indarkeria matxistaren aurka badoaz. Izan ere, sufrimendua besterik ez dute eragiten eta batzuetan heriotzak ere bai. Ezin gara ezer egin gabe geratu eta neurri guztiak babestu behar ditugu egoera hauek deuseztatzeko. Hala, oso garrantzitsua da nazioarteko seinaleak ezagutzea. Gero eta pertsona gehiago horiek ezagutu, gero eta aurrerapauso gehiago emango dira indarkeria matxistaren biktimek bere egoera konpontzeko eta horretatik ateratzeko gai izateko. Hala, Elkarrekin Podemosek mozio bat aurkezten du, eta alderdi popularrak alde bozkatuko du. Horrez gain, gustatuko litzaidake zerbait esatea Díaz Andereari, bai, noski. Noski jakin badakigu, telefono bat dagoela, telefono batzuek funtzionatzen dute, urteko 365 egunetan, 24 orduz, indarkeria matxistaren biktimei arreta emateko hori badakigu, baina beste egoera batzuk hartu behar ditugu kontuan batzuetan, maltratatzailea, erasotzailea badago biktimarekin, eta nik kasu batzuk ezagutzen ditut. Ez gara urrunera joan behar. Kasu horietan ezin badu telefonoz deitu, ezin badu salaketa bat jarri, berarekin dagoelako erasotzailea oso ondo legoke seinale horiek ezagutzea, nazioarteko seinaleak ezagutzea horrela laguntza eskatu ahal izateko. Nik uste dut argi dagoela zein den gure iritzia eta eskerrik asko berriro ere. Eguren Andrea. Bai, eskerrik asko berriro. Pues tras lo comentado por la concejala responsable del servicio de... Berdintasun zerbitzuko zinegotzi arduradunak esandakoaren ostean, eta ados nago esandako guztiarekin, eta horregatik hain zuzen ere ez naiz gauza berberak errepikatzen hasiko, eta Elkarrekin Podemosek onartu ez duenez proposamena, ordezteko proposamena, emendakina, gustatuko litzaidake besterik gabe horregatik bi iruzkin egitea horren inguruan batetik. Berriro ere esan nahi dut, jakitun garela eta jakin badakigula gure udalerrian herritarrak gero eta sentsibilizatuago daudela indarkeria matxistarekin eta gero eta neurri gehiago eskatzen dituztela indarkeria matxistaren aurka. Horregatik hain zuzen ere jarraituko dugu berdintasun politikak sustatzen. Izan ere hori egin izan dugu orain dela 15 urte baino gehiago. Ados gaude filosofiarekin, noski, atzeko filosofia horrekin ados gaude, nola ez, sentsibilizazioaren alde gaude. Indarkeria matxistaren inguruko sentsibilizazioa indartu behar da. Hala eta guztiz ere ez gaude ados alderdi batekin, ez gaude ados akordio proposamenarekin. Uste dugu kanpaina sustatu aurretik, sentsibilizatzeko kanpaina noski, aztertu behar dugu diagnostikoa, berdintasun diagnostiko bat egiten ari da, eta lehenik eta behin hori aztertu behar da. Hori bukatutakoan, ikusiko dugu zein den udalerriko egoera eta zer nolako neurriak hartu beharko genituzke berdintasunari dagokionez gure udalerrian esan bezala. Ezin dugu ahaztu eta nik uste dut hemen gauden guztiok partekatzen dugula hori. Ezin dugu ahaztu emakumeen aurkako indarkeriaren sustraietako bat dela gizonezkoen eta emakumezkoen arteko berdintasunik eza. Hala, ekintza horiek sartuko dira berdintasunerako 5. planaren ekintzen artean eta momentu honetan modu parte hartzailean ari gara horretan lan egiten. Plan hori, ibilbide horri izango da berdintasunaren eremuan urrengo urteetarako. Hala, guretzat ez da egokia sentsibilizazio kanpaina bat egitea. Aurreratuko
ginatekeelako. Uste dugu hobe dela diagnostikoaren zain egotea eta esfortzu eta baliabide guztiak jartzea, bai gitza baliabideak, bai ekonomikoak, plan horren idazketan. Izan ere, hala badagokio, sentsibilizazio kanpainak, gehi lirateke edo antzekoak. Eta zentzu horretan, ezin dugu ahaztu, eta balioan jarri behar dugu noski, berehala onartuko dela Eusko Legebiltzarrean, berdintasunerako legea. Berdintasunerako lege berri horrek esparru arautzaile bat esarriko du jauzi kualitatiboa emateko berdintasunaren alde eta indarkeria matxistaren aurka. Bestalde, Getxon, esan den bezala, momentu honetan, murgilduta gaude beste makroproiektu batean, eta hori da emakumeen etxearen proiektu parte hartzailea. Bertan, Getxoko emakume guztiek parte hartuko dute, eta bertan proiektu desberdinak parte hartuko dira. Hau, besteak beste. Bukatzeko gustatuko litzaidake planteatutako kanpaina aipatzea. Hala, kanpaina transposizio bat da. Hala, berdintasun ministerioaren proiektuaren transposizio bat da. Hala, Elkarrekin Podemosek aipatutako mozioan ez da egokitu kanpaina Getxora. Izan ere, ez da aipatzen emakumei arreta emateko telefonoa. Hori esarri zuen Eusko Jaurlaritzak Euskadin. Horregatik, sustatzen ari badira kanpaina hori ministeriotik, ez dugu uste momentu honetan egokia denik, hori erreplikatzea Getxon. Esan bezala, murgilduta gaude beste politika askotan, eta uztartu behar ditugu gure indar guztiak eta norabide berean egin behar dugu arraun gure ibilbide horria betetzeko. Hori daukagulako esarrita orain, laburbilduz. Guretzat ez da une egokia hori onartzeko, baina aleta guztiz ere jarraituko dugu berdintasun politikak sustatzen modu arrazoituan eta berdintasun planaren barruan. Politika horiek sustatuko ditugu beste udalaz gaindiko erakunde batzuekin, emakunderekin, berdinsarearekin, Bizkaiko Foru Aldundiaren indarkeria matxistaren behatokiarekin, Bizkaiko sarearekin, lurralde sarearekin, eta bar. Gainera, jarraituko dugu jarduteko bigarren protokoloaren esparruan. Jarraituko dugu lan egiten horretan Getxon, eta horren helburua da indartzea politikak, eta hori egingo dugu koordinaziotik, eskuartetik, prebentziotik, eta biktimen erreparaziotik. Violencia machista. Y seguiremos... Eta jarraituko dugu kanpainak egiten herritarrak sentsibilizatzeko eta indarkeria prebenitzeko, eta aldi berean indarkeria matxistarik gabeko espazioen sarea handituko dugu. Díaz Andereak azaldu duen bezala. Horregatik, ez dugu alde bozkatuko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uribe Lespe Andrea. Bueno, primero que todo agradecer. Lehenik eta behin, eskerrik asko EH Bilduri eta Alderdi Popularrari mozioaren alde bozkatzeagatik. Gustatzen zaigu, beto esan da Alderdi Popularrak indarkeria matxistaren inguruan horrela hitz egitea. Horregatik eskerrik asko Alderdi Popularrari. Bestalde, zenbait gauza aipatu nahiko genituzke. Hala, mozio erraza aurkezten dugunean esaten diguzue zabalagoa izan behar duela, eta zabala denean esaten diguzue zehazteko. Beraz, eta nik ez dut zalantzan jartzen asmoa duzuenik indarkeria matxistaren aurka egiteko, eta argi dago udalerrian gauzak egiten direla, ez dugu zalantzan jartzen. Baina, susmoa daukat ekimen txikiak proposatzen ditugunean, edo seinalen kontua proposatu zenean, azkenean ez direla egiten, batez ere, ez duzuelako nahi, ekimena oposizioarena izatea eta beste alde batetik egitea. Penagarria da, kanpaina oso simplea zelako eta oso erraza zelako egitea, eta adibide bat jarri dugu horretarako, baina fotosopa hartuko dut horretarako eta egingo dugu besterik gabe. Gustatuko litzaidake zerbait komentatzea. Are penagarriagoa da, mozio hau landu nuelako nik, Bilboko Udaleko lankide batekin, bertan gaur aurkeztu da, mozioa aurkeztu du PSek eta EAJak osatutako gobernuak, emendakin bat aurkeztu du, eta hori bai onartu da, eta kanpaina jasotzen zuen, eta batez onartu dute orain dela ordu bete. Beraz, harrigarria da, Bilbo bezalako udal batean gauza bat gertatzea, eta Getxon beste gauza bat gertatzea, besterik gabe, mila esker. Díaz Andrea. Hay una cuestión. Kontu bat aipatu nahiko nuke eta ez nuen hitz egin nahi, baina hau garrantzitsua da. Ez da kontu partidista, ez da ekintzak egin nahi ez ditugula, ez da hori. EH Bilduk proposatutako mozioa onartu zen zeharkako emendakin batekin eta lan egiten ari gara seinalizazioa ezartzeko, baina honetan elkarrekin gaude emakume gisa eta erakunde bezala ere bai.
kanpaina bat egiteari esaio, gusten batek edo besteak onartzen duelako kanpaina bat daukagu zentzu horretan, eta aipatu du norekin ari garen elkarlanean, izan ere, proposatzen da ostalaritzarekin eta merkatariekin lan egitea, eta mozioan ez da aipatzen soilik edatuko denik ministerioaren kanpaina, jotako bozeramaileak esan du ministerioak egiten duela, eta ministerioak baduela gaitasuna urrunago heltzeko. Aipatzen da sortuko direla eta sarriko direla kanpaina berriak, simbolo berriekin, eta bai, ados gaude esandako gauza batekin, Bilduk esandako gauza batekin. Bai, oso garrantzitsua da jatorria eta hezkuntza eremua lan egitea, eta hori egin dugu orain dela asko. Getxoko geletan sartzen gara, lehen hezkuntzako 6. mailan eta DBH-ko 3. mailan. Hezkuntza eta heziketa ematen diegu indarkeria prebenitzeko, eta hezkuntza afektibo-sexuala eskaintzen diegu emaitza oso honekin eta oso finkatuta dagoen proiektu batekin. Mila esker. Eskerrik asko. Beste ez. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak. Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak. PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta honekin batera 25. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa emakumeek sustatutako enpresa proiektuetarako laguntza emateko plana. Eskerrik asko. Bueno, la fotografía del emprendimiento en España es principalmente... Espainiako ekintzailetza gizonezkoek burutzen dute nagusiki. Gizartearen 51% emakumeak badira ere, eta azken urtean langile autonomoen kopurua erdia baino gehiago hasi bada ere, emakumeek idatutako enpresa ekimenak direla eta gizarte segurantzako langile autonomoen araubide bereziko 35,6 baino ez dira emakumezkoak. Horregatik guztiagatik emakumeen enpresa ekimena bultzatzen eta sendotzen duten neurria jarri behar dira bian. Bereziki proiektua hasten denunean. Likidezia funtsak behar direnean soldatak bermatu ahal izateko lehen diru sarrerak lortu arte. Prozesuko aldi horretan da, hain zuzen ere, genero arrakala gehien nabaritzen denean. Izan ere, gizonekin alderatuta, lehenengo etaparen ondoren, proiektuan jarraitzen duten emakumei erreparatuta, 18ko aldea dago gizonekin alderatuta. Laburki esan da, prozesuko lehenengo etapan beren enpresa proiektua uzten duten emakumeen kopurua handiagoa da. Europako batzordeak finantzak eta adimendunari buruz egin duen txostenean jasotakoaren arabera, hainbat arrazoi daude emakumeek oztopo handiagoak izateko ekiterakoan. Emakumeek egiteko joera gotxiago dute, emakumeek ez dute laguntzarik eskatzen, bereziki finantza laguntzarik, beren jarduera hasteko, eta inbertsio prozesuan generoari lotutako aurreiritzi eta estereotipo geldiarazten dituzte emakume enpresaburuak. Hori guztia Espainiako nazioekintzaile estrategiak egindako diagnostikoa berresten du. Horren arabera, genero arrakalarekin amaitzea gai estrategikoa da. Emakumeek eta gizonek eskubide eta aukera berberak dituztela bermatzea, enpresa lorrean ere gure gizartearen aniztasunaren eta benetako banaketaren isla izango litzateke. Horretarako, modu orekatuan txertatu beharko dira askotariko ikuspuntu esperientzia eta interesa, guztion gaitasunak aprobetxatzeko hazkunde eredu inklusibo eta jasangarri baten bitartez. Eta hori guztia ez da posible izango genero berdintasunik gabe. Hori guztia dela eta Getxoko udala gure udalerriko emakume enpresaburuen ekimenei ematen dien laguntza sendotze aldera, Elkarrekin Getxo taldeko kideok honako hau aurkeztu nahi diogu Getxoko udalbatzari. Bat, Getxoko udalbatza konprometitzen da emakumeen enpresa ekimenen aurrekontu zuzkidurak handitzera, bereziki laguntza goiztiarrari dagozkionak. Bi, Getxoko udalbatza konprometitzen da kontziliazioaren eta erantzunkidetasunaren aldeko laguntza bultzatzera, ekiterakoan agertzen den arazo nagusietako bat murrizte aldera. Zeinak pandemian zehar eragin handia izan baitu emakume ekintzaileen sektorean, zaintza. Hiru, Getxoko udalbatza konprometitzen da emakumeen enpresa ekimenak ikusaraztera, bai eta jarduera horiei lotutako laguntza dinamizazio babez eta aholkularitza sareak bultzatzera eta emakume gidatutako enpresen hazkuntza naiz ekintzailetza sustatzera ere bai. Eta lau, Getxoko udalbatza konprometitzen da Getxo lanetik monitorizatzera emakumeen enpresa ekimenen bilakaera, oztopoak eta balizko aukerak antzematera, eta enpresa ekimenak dituzten emakumeen elkarte sarearekin komunikaziorako espazio bat sortzera. Continúa. Bai. Jarraituko dut. Esan bezala, martxoaren 8irako gutxi geratzen da, baina duela 2 egun izan zen
genero, hobeto esan da, soldata berdintasunaren egun Europarra. Eta badirudi soldataldeaz ari garenean bakarrik besteren kontura ari garen pertsonez ari garela, baina norbere kontura lan egiten dutenen kasuan ere hitz egin behar dugu. Eta horregaitik mozio honetan aipatu dugu. Emakumeek oztopo gehiago aurkitzen dituzte enpresa proiektu bati ekiterakoan. Eta hori txosten askotan adierazi da. GEM txostenean, estatu mailako zein emakume den txostenetan, emakumeak biztanleriaren 51% badira ere, 5 emakumeren artetik batek baino ez du enpresa bat bere kargu. Emakume gehiago daude ekintzaileak direnak gizonezkoak baina gehienak bakarrik ekiten diote proiektu bergeri. Gizonak normalean bizpahiru sortzaileko taldeetan ekiten diote proiektuari. Enpresa proiektu bat hasten denean hasierantzekoa da bi generoen artean, baina ekintzailetza babesteko zerbitzuetara joten duten pertsonan artetik 7 dira gizonak eta 3 emakumeak. Inbertsioetan etekin handiagoa lortzen duten arren gero finantziaziorako aukera gutxiago dute emakumeek. Gainera, lanaren bereizketa sexuala dago sektore batzuetan. Moda, osasuna, kultura, robotika, horren nabaritzen da. Emakume ekintzailearen batezbesteko profila ondorengoa da. 25 eta 54 urte bitartean eta negozioari ekiten diote bestelako lan aukerarik ez dutenlako. Hori kasu 41%. Bestalde, genero diskriminazioa jasotzen dugu emakumeok lan arloan. Gainera, oso frustrantea da zuzendaritza karguetarako sarbiderik ez izatea eta kristalesko tope hori aurkitzea. Ondorioz, emakumeek beren bideari ekin behar diote proiektu propioarekin, bestelako lan baldintzarik ez dutelako. Bestalde, prekarietatea aipatu behar dugu, lana lortzeko zailtasunak, ama izan ostean. Horregatik uste dugu, orain ikusita emakume askok dutela behar izan hau, bidea erraztu behar diegula, proiektuak aurrera eramatzeko, eta etorkizunera begira jardun ahal izateko. Esan beharra dugu baita ere, mendekotasunen bat duten pertsonak bere kargura duten pertsona gehienak emakumezkoak direla, zaintza lanak egiten dituztenak. Eta kontutan izan azkenean lanaldi bikoitza egin behar izaten dutela, etxekoa eta lanekoa. Batzutan horiek uztartzea ezinezkoa da. Horregatik neurriak hartu behar dira, malgutasunez jardun ahal izateko eta familia eta lana uztartu ahal izateko. Gure ustez, mozio hau ez litzaiguke arraro egin beharko. Uste dugu eskatzen ari garena, ekonomi sustapen arlotik esfortzu handiagoa egitea dela. Jada egiten den laguntza baino handiagoa emateko. Gure ustez, orain martxoaren 8 hurbil dagoenez, arrakala hori murriztu nahi badugu, emakumeen eta gizonen artean, lehenik eta behin, merkataritzan, ostalaritzan, moda diseinuan eta abarretan ari diren pertsonengan zentratu behar garela. Ez dira enpresa handiak. Emakume horietako gehienek laguntza gehigarria behar dute guztion partetik eta horregatik gaur hona ekarri nahi izan ditugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Mi esker. Mozioan proposatzen dena zera da. Aurrekontu gehaetik zuzkidura gehiago eskaintzea emakumeak buru dituzten proiektuetarako. Positiboa da, proposatzen dena ez da. Lehentasuna eman nahi zaie, emakumeen proiektuei. Gu ados gaude eta bat gatoz Elkarrekin Podemosek emandako datu guztiekin, arreakala, genero desberdintasuna, kristalesko zabaia eta guztiz ados gaude genero ikuspegia arlo guztietan txertatzearekin, gure politika guztietan, eta horretarako daukagu berdintasun plan bat. Getxolanen datuei erreparatuz gero, ekintzailetza ekimenen kasuan, eta hau gero arloko zinegotziak behar bezala azaldezake, aurkeztutako proiektuen artetik gehienak emakumezkoek aurkeztutakoak dira. Beraz, har daitezke neurrien artean, behar bada, emakumeak buru dituzten proiektuak lehenetsi ordez, datu honetan sakondu beharko genuke. Eta aztertu beharko genuke, emakume getxostarrak
Ekintzailetza proiektuetan hasten diren, lan merkatutik kanpo geratzen direlako, edo kontratatzeko orduan zailtasuna dituztelako, edo ama direnean arazoak aurkitzen dituztelako, edo behar bada ekintzailetzara jotzen dute alternatiba modura. Badago garrantzitsua den beste kontu bat, aztertu beharrekoa. Emakume hauen ekintzailetzak enplegua sortu duen edo dibertsifikazioa ekarri duen. Emakumeen baldintzak edo beto esan daukerak areagotzeko. Udal zerbitzuak dauden arren, txikientzako ludoteka, gaztelekoak 11 urtetik aurrera, eguneko harrera zentroa, adineko pertsonentzat, edo atxeden hartzeko zerbitzua, edo etxezetzeko zerbitzua mendeko pertsonai laguntzeko eta zaintzaileei. Horiek guztiak gora bera badakigu bai uztarketa asloan aurrera egin behar dugula. Arduraz jardun behar dugula. Eta horren ardatz dira gure politikak. Horregatik uste dugu Getxolan oso lagungarria dela ekintzailentzat. Eta ondo iruditzen zaigu proposatu den ekimenetako bat. Hau da, esfortzu handiagoa egitea, emakumeak buru dituzten ekintzailetza proiektuei ikusgarritasuna ematea. Ekimen horiek monitorizatzeari dagokionez hori jada egiten da. Enpresa proiektuen jarraipena egiten da 3 urtez gutxienez. Eta oroar berdintasuna udal arlo guztietan lantzen da. Berdintasun planarekin, genero planarekin, zeharkako planekin eta azken finean neurriak hartzen dira Getxolan bezalakoak ekintzailetzarako kasu honetan. Ebaluatzen ari garen plan honen kasu konkretuan, diagnostiko egiten ari gara 5. plana ateratzeko, eta balio aldaketa eta ekintzailetza lantzen dira kapitulo batean. Bertan emakumeen autonomia ekonomikoa bultzatzea hitz egiten da, neurri zehatzen bidez. Datuak biltzea, ekintzaileen ingurukoak eta enpresen ingurukoak, hori guztia, enpresa sarea sexuen arabera bereizteko. Getxolan sartzen da kasu horretan ere. Elkarteekin lankidetzan aritzea, emakumeekin, elkartearekin esate baterako. Getxolan zerbitzuaren baitan. Hauteman daitezken desbiderak eta guztiak hartatzeko. Beti unean behingo ebaluazioak egitea, zentzu horretan. Eta, ez naiz luzatuko, baina momentu honetan esan behar dizuet jada bukatzear dagoela 18 hilabeteko prozesu sakona, diagnostikoa egiteko, eta hain zuzen ere diagnostiko horrek balioko digu 5. planari ekiteko. Gure ustez, diagnostiko horren bitartez hauteman halko ditugu behar izan berriak, arlo konkretu honetan, ekintzailetzaren arloan, eta horrela, planteatutako neurriak ebaluatu halko ditugu, eta nola ez, neurri berriak hartu, beharrezkoak izan ez gero. Horren bestez, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Bai, hasieran, ez dakit, askotan iruditzen zaigu igual, eta ulertzen dugu, Madrileko gobernuan egoteak, gauza ekartzea ona interesgarria izaten dela, baina askotan ere eskertuko genituzke iturriak bertokoak izango balira. Esate baterako badago Bizkaiko Foru Aldundiak ekintzailetza genero ikuspegiarekin praktika honen eskuliburua argitaratua, 2017 urtekoa, eta emakundek ere badauka la evaluación de impacto en la función de género en el emprendimiento de las pymes, hau da 2021 urtearen bukaeran eguneratutakoa. Dena den, egia esateko mozioa, guk ikusi dugu, iruditzen zaigu pixkat horre neurri batzu proposatzen diela, eta agian eskertuko genuke neurri horiek bere osotasun bat izango balute. Nolabait izateko estrategia bat osoa eratuko balute. Eta hori da neurri horiengan ikusten ez duguna. Hala ere, mozioa babestuko dugu, azken finean, lehen urratza izan daitekelako, baina nire zalantzak ere badauzkago. Hori urratza izango dela. Esan bezala, desberdintasun handia daude. Emakume ez dauzkaten arrazoietan, eta emakumeek autopertzepzioa daukaten autopertzepzioan. Eta hori be, azaltzen dituzte
azterketek, baina desberdintasun handia dago baitare, emakumeek sortzen dituzten enpresen garapenean eta enpresa horien kudeaketan eta enpresa horien sektoretan ariatzen dira. Aipatzekoa da eta hori babesteko zerbait izan daiteke, innovazio arloan ere emakumeen nagusia direla. Pero pues decíamos, ¿no?, que nosotros nos gustaría una estrategia general. Baina, esan bezala guk estrategia orokor bat ez dugu nahi. Zentzu horretan, pena da, baina Getxolanen ez dugu ikusten estrategiarik dagoenik ekintzailetzarako, emakumeren ekintzailetzarako, genero arrakalarekin bukatzeko arlo honetan. Baina beste kasu askotan ere falta nabaritzen dugu Getxolanen kasuan. Guk uste dugu Getxolanen inguruan, egiten dela lan bat, diru laguntza banatzeko, baina estrategia aldetik zer? Ez dago. Bestalde, gero esango digute, lehen bezala, ohitura falta dagoela, ez dugula konfiantzarik instituzioetan, batzutan bai, hala da. Izan ere, esaten badigute energia nuklearra, energia berdea dela, ez gara fidatuko. Horrelakoak gertatzen dira, arraroak izango gara, baina gertatzen dira horrelakoak. Edo behin eta berriro esaten digutenean, foroa dagoela, orain foroa panazea da. Panazea pare bat ditugu, APOA eta sozioekonomia foroa. Foro horretan ezin da zer erabaki, ni beti joan izan naiz, deitu nautenean, 3 aldiz uste dut, eta bertan komentatutakoa ez dakit zertan geratu den. Horixe da ekonomia foroa. Eta ni dakidala, proposamenak demokrazia honetan, horren beste gustatzen zaizuen legeria eta demokrazia honetan, hemen da, osoko bilkuran erabakitzen da, eta ez erabaki ezin duen foro batean. Foro horretan kontrolik ere ez dagoelako. Beraz, faltan bota dugun Getxolanen estrategia zuzen bat, genero arrakala murrizta xede duena, izan ere, benetan pentsatzen dugu emakumeen ekintzailetzak enpresa eredu desberdina dakartzala, asko sobeak. Langileak bota eta soldata jaitziko dut eredutik kanpo geratzen direnak. Eta hori gizartearentzat mesedegarria da. Hala ere, badago hutsune bat, akats bat bezalakoa. Luzaroan eskatu izan dugu, eta eskatzen jarraituko dugu, zaintza sektorerako behatokia sortzeko. Zaintza sektorea da Getxoko sektore ekonomikori potenteena, hemen lana sortzen du, aberastasuna. Eta hala ere, sektore prekarizatua da, feminizatua. Behatoki badago horretarako? Ez. Politika daude horretarako? Ez. Aztertu alda zer nolako lana egin daitekeen sektore horrekin batera horrela ikusteko prekarizatutako langile horiek enpresakimenak sor ditzaketen edo kooperatibak? Azterlanek esaten digute emakume kooperatiben alde egiten dutela gizone baino gehiago. Ez da horrelakorik, eta noizbait sortuko da? Bastakigu. Guk benetan espero dugu momenturen batean sortzea, baina ikusiko dute agintariek. Beraz, batzuetan gizonek gobernatzen dutelez, nik batzuetan generoan ahazten dut baita ere, barkamen azkal dezaket. Guk honela ikusten dugu, Guk, gaztelaniaz maskulino eta femenino erabiliko ditut. Eta bukatzeko, barkamen eskatuko dizuet. Bai, ni kultura baten oinordeko naiz, kultura patriarkal baten oinardeko, eta oraindik ere baditut egunero landu beharreko aztarna edo ohitura txarrak. Faltan bota dugu estrategia esplizitu bat genero arrakala desagerrarazteko emakumeen ekintzailetzarloan. Aurrera egingo dugu. Pepen aldetik, Elorza jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Maskulinoa, femeninoa nahazten ibili ostean, orain nik hitz egingo dut. Hoy nos traen una moción. Gaurkoan, asmo honeko mozioa dakarkigute, baina uste dugu ez dagoela ondo enfokatuta. Izan ere, testuan, kolektibo bati laguntzea da xedea, emakumei laguntzea. Ekintzaientzako diru laguntzak zentzudunak dira bai, baina kolektiborik
desfavorizituenei lagunduko baldin baitia, atzerritarrei, gazteei, ezintasunen baduten pertsonei, eta nola ez emakumei. Baina ez litzateke berdintsua edo parekidea gainerako kolektiboak kanpo guztea. Uztarketa babesteko neurriak aipatu dituzue, baina zuen ikuspegia ez da inklusiboa, harritzen hau benetan. Diru laguntzak bi sexuetarako izan behar dira. Uztartzeaz ari gara. Eta pertsona bera da uztartzen duena. Gizona zein emakumea izan. Uztartzearen arazo hori behar bezala aztertu behar da. Sexuen berdintasun ardatz hartuta. Beraz, jarduera inklusiboak behar ditugu lan eta familia uztartzeko erantzun kidetasunez jardunez. Zuen mozioa ez zaigu egokia iruditzen. Baina, bai, arrazoiak funtsa benetan zilegi dira. Aurreko guztiagatik abstenituko gara, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Itza jauna. Ia guardioan ja guztioi. Bai, emakumeek impulsatutako enpresa proiektuei laguntza emateko mozio joni dagokionez, lehenik eta behin eskura ditugun datu hurbilenak aztertu behar dira. Bai udalari dagokienez, bai denborari dagokienez. De acuerdo con los datos que tenemos en el Ayuntamiento, Berton, ekonomi sustapen arloan, azken lau ekitaldiotako datuak dauzkagu, hau da 2018tik 2021 batera bitartekoak. Eta horietako batzuk emango ditut. Oroar, jada, aipatu direnak. Ekintzaietzari buruzko datuei dagokienez, COVID-a gora bera, zerbitzura jo duten pertsonak 204 bitartean izan dira. Pertsona horien artetik, urtero 100 estaldatu. 160 inguru emakumezkoak izan dira. Sortutako enpresa kopuruari dagokionez, arreta zerbitzua zaratago, hau da, sortutako enpresez ari gara, ekonomi sustapenaren laguntzaren bidez sortutako enpresez, 2018an 59 enpresa sortu ziren, gure laguntzarekin. Hoien artetik, 157 emakumezko bazkideak ziren. 2019an 59 enpresa sortu ziren eta 161 emakumezkoa ziren. 36 2020an eta hoien artetik, bazkiden artetik 161 ere emakumezkoa ziren, 2021an 67 enpresa eta bazkiden artetik 164 emakumezkoa ziren. Nik uste dut datuak argigarria direla, monitorizazioa egon dela erakusten dutela, eta benetan Getxoren bestelako radiografia egiten da datu hauen bitartez. Mozioan adierazitakoari erreparatuz gero behintzat. Getxon, ekonomi sustapen arlotik lan handia egiten ari gara. Ez bakarrik ekintzailetzaren jarraipena egiteko. Baizik eta enpresen kaerari ere erreparatzeko, batez ere hasieran. Lehen esan bezala, Getxon, aurrekontu zuzkidura eta diru laguntzak horretarako dira, horrelako helburuetarako. Uztartzearen ikuspegitik ere, gaur egun, neurri batzuk hartu ditugu, errazagoa izan dadin, emakumeentzat parte hartzea zerbitzu horretan, lanean aritzea eta aldi berean etxean laguntzea. Ordutegiak malgutzea, enpresak malgutzea, ohiko ordutegitik kanpore habitualizatea, aholkularitza tutorizatua eskaintzen dugu, aholkularitza egokitua eskaintzen dugu ezagutza mailaren arabera, hori guztia integrazio maila handitzeko. Bestalde, ikusgarri egiteko xedez, ekintza berritzailea jarri ditugu martxan. Ekintzailetza, uztartzea, osasuna eta emakumea batuz. Esate baterako badago proiektu bat, 2019koa, Getxoekin sano izenekoa, eta hain zuzen ere programa hori ekintzailei zuzendua zegoen, emakumezkoei. Enpresa bat aurrera atera bitartean, beren burua zaintzen ikasteko. Sentsibilizazio programa bat zen, autozaintzarakoa. Mindfulness, elikadura, gatazken kudeaketa, horrelakoak lantzen ziren.
Programa gizonezkoentza zein emakumezkoentzen zen, baina bertaratutakoen 80% baino gehiago emakumezkoak izan ziren. Programa hau emakumekinek diseinatu eta garatu zuen. Izan ere, elkarte hori emakumezko ekintzaile laguntzeko sortu zen. Ekintzailetza haientzat errazteko. Ondorioz, momentu honetan, udalak eta gobernu taldeak jada egoki diren neurriak hartu dituztela kontutan hartuta, eta emaitzak egokia direla ikusita, abstenitu egingo gara. Urkitza jauna. Guri Belaskia Andrea. Bueno, eskerrik asko udaltaldeei, mozioa babestuko dutenei zein abstenituko dutenei, direnei. Eta tira, gauza pare bat azpimarratu nahi ditut esandako guztiaren artetik. Alde batetik, ados gaude, Bilduk esandakoarekin, guk ez dugu uste estrategia bereizi bat dagoenik, ordainsarien arrakala konpontzeko, uste dugu estrategia bereizi bat behar dugula emakumeen ekintzailetza babesteko. Datuak izan arren, eta emakume gehiago daudela esan arren, eta egia da azken urteetan emakume gehiago sartu direla lan merkatuan, edo enpresa sortu duten emakume gehiago daudela, ez dezagun ahaztu mesedez, emakumeek lehiaketaren atzean daudela. Aurrera pausak ematen ari garela, bai, baina begira bestela non egongo ginen. Oraindik ere atzean gara. Eta oraindik asko dago egiteko, berdintasuna lortzeko, ekintzailetza arloan ere. Una cosa, señora Elorza, las mujeres no somos... Gauza bat argitu nahi dut, Elorza jauna, ez gara kolektibo bat, baizik eta biztanleriaren 151 hori oso argi utzi behar da, askotan oso arintasun handiarekin hitz egiten duzu gaiaren inguruan. Bestalde, gustatuko litzaidake kontuan hartzea esandakoa. Hala, Alderdi Sozialistak esandakoa kontuan hartu nahiko nuke, kasu honetan ikusten da, egiten ari dela lana berdintasunerako 5. plana egiteko, eta pentsatzen ari da berariazko plan bat egitea alduntzeko, autonomia ekonomikoa sustatzeko emakumeengan, eta oso interesgarria da, nik uste dut badagoela asmoa benetan hori egiteko, eta horregatik kontuan hartuko dugu, baldin... Eta ikusten badugu etorkizunera begira hori betetzen dela. Hala, zeharkako gaia da eta promozio ekonomikora eta getxolanera heldu behar dira hori kontuan hartzen dut, berriro ere, eskerrik asko alde bozkatu duzuen hori, eta abstentzioengatik ere bai, eskerrik asko, mila esker. Andrea. Sí, tampoco iba a intervenir. Ez nuen hitz egingo, izan ere pentsatzen nuen argi geratu zela, baina ikusita Elkarrekin Podemosetik esandakoa berriro ere errepikatu nahi dut. Bi taldeek esan duzu ez dagoela estrategia zehazturik, eta bai, badago estrategia bat zehaztuta. Bai, estrategia hori jasota dago lan egiten ari gara, diagnostikoa egiteko 5. planerako, baina 4. planean badago jasota diagnostikoa. Eta ekintza honetan egiten diren ekintza guztia, Karlo honetan egiten diren ekintza guztia jasota daude, planifikatuta daude estrategikoki gainera. Hori guztiak daude jasota 4. berdintasun planean. Hori garatu egin izan da azkenengo agintaldian eta honetan ere bai. Eta 2. ardatza, 4. programa, prozesua alduntzeko eta balioak aldatzeko, alduntzea sustatzea eta autonomia ekonomikoa sustatzea emakumeengan ekintza zehatzekin. Kasu guztietan txertatzea datuen bilketa, ekintzaileen datuen bilketa. Horiek guztiatu ahal izateko eta beti banatzen dira datua jakiteko nortzuk diren emakumeak eta nortzuk gizonezkoak. Lan egingo da elkarteekin eta esan da emakumeekin, aipatu da emakumeekin eta zenbait proiektu garatzen ari dira emakumeekin elkartearekin eta getxolanen ekimenak aipatu dira. Eta gainera horiek aukera emango dute doitzeko desbideratze guztiak eta horiek antzebango dira esan bezala bildutako datuen arabera. Diseinatuko dira eta egingo dira ebaluazioak etengabe ebaluatuko dira ekintzaileak, emakumezko ekintzaileak eta enpresa buruak eta esan bezala laguntza ematen dugu prozesu osoan zehar, prozesu guztietan 3 urtez diseinatuta daude modu egokian genero ikuspegiaren ikuspegitik eta gainera genero ikuspegia txertatu egingo da beste zerbitzu publiko batzuetan, promozio ekonomikoko zerbitzu batzuetan eta etengabe konparatzen gara praktika onak jardunbide egokiak bultzatzeko eta esandako horregatik ez da egia ezarrita dago gure ibilbide horria plana da eta hori da gure estrategia. Mila esker. Eskerrik asko. Bueno, datuen lauzotasunean etzan da egotea batzutan igual ez da oso nekagarria, baina ez du aurrera egiteko aukerarik emoten.
Getxolaneko arduradunak edo zinegotzi arduradunak eman dizkigu zenbat enpresa sortu diren datu sorta bat, oso interesgarria, guri interesatzen zaigu sortu diren horietatik zenbat mantentzen diren. Beti esaten dugu, ingarrantzitua eta sortzea, baizik eta sortzea garrantzitsua baldin bada gero mantentzea, eta zer nolako bilakaera daukaten enpresa horiek. Eta hori da, behin da berriro eskatzen duguna, eta oso gutxitan lortu izan duguna. Eta horretan, agian ikusiko genuke, beste emakunde eta beste erakunde batzuk eginiko azterketetan, zergaitik ematen diren, aipatu dituzun beste datu batzuk. Emakumeko azterketan, esaten da adibidez, ekintzaileak diren emakumeak normalean ekintzaileak diren gizonezkoak, baina hezkuntza maila baxuagoa daukate. Horrek esaten du nonbaiten eragin behar dela. Hori da emakumeek esaten duena. Baita ere emakumeek esaten du zer nolako autopertzepzioa daukaten emakumeen beraien gaitasunei buruz, eta horri ere eragin behar diogu. Eta zalantzari gabe, agian berdintasun arlotik gauzak egiten direla eta estrategia bat egiten da, baina egia da ere paperak edozer aguantatzen duela. Baina neurriak idatziz aparte, neurriei eman behar zaie dirua, eman behar zaie baliabideak eta neurriak egikaritu behar dira. Gure ustez, esan dugu, Getxolanen beharrezkoa da gai honi aurre egiteko estrategia berezitu bat. Eta horrek lotura izango du zalantzari gabe berdintasun arloak egiten duen estrategiarekin. Osea, lotura nahita nahi ez izan behar dau. Eta elkarrekin aritu beharko dira. Baina beharrezkoa da Getxolanen hori egitea. Segia da ere, klaro, emakume gehiago dira normalean eta zoritzarrez langabezian geratzen direnak. Eta beste irtenbide bat bilatzen ez dutenak. Eta orduan enpresa sortzen dituzte. Baina noraino eramaten dituzten enpresa horiek, eta zenbat aldiz enpresa horiek mantentzen dira, eta zenolako garapena izaten dituzten enpresa horiek. Beraz, datuak zerrendatzea ondo dago, baina gure ustez beste zerbait egin behar da. Eta hori da, faltan botatzen duguna. Eskerrik asko. Beste norbaitek, ez? Beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak. Ez daude, abstentzioak. Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta honekin batera mozioen atala amaitutzat ematen dugu. Galde eskaeren atalera pasatuz, ez dakit galde eskaeraren bat baduzuen. Orain iritsi gera, orain herritarren txanda izango da, bai nahiko nuke 10 minutuko atsedenaldia egingo dugu, eta atsedenaldia ondoren, beti bezala, herritarrak parte hartuko dute, ez dakit zenbatek parte hartzeko intentzioa edo talde desberdinetatik zatozten. Zenbat pertsonak parte hartu behar duzue, gero, jakiteko bakarrik. ¿Cuántas personas vais a participar solamente? No, perdone un momento simplemente, que si podría anular el proceso, porque aquí es que hay gente mayor también, pero bueno, su criterio. Hay gente mayor aquí, el tiempo que llevan. Barkamen eskatzen dugu, baina interpretazio kabinara ez zaigu soinurik heltzen. Barkatu eragozpenak. Excepcionalki egingo dugu, haremos una excepción, teniendo en cuenta... Ez salbuespen bat egingo dugu, baina normalean, badakizuenez, atsedenaldi bat egiten dugu, eta gero, hitz egiten duzu herritarrok. Baina, salbuespen bezala, bai, aukera emango dizuegu, orain hitz egiteko eta zuen eskaerari erantzungo diogu, nahi duzunean aurrera, zurea da hitza. Entiendo que... Bai? Entiendo que usted... Zuk hitz egingo duzu? Hitz egiten duzu pertsona guztien izenean, bai, hala da? Barkatu eragozpenak, baina interpretazio kabinara zaigu soinurik heltzen.
Sí, efectivamente, la gente que está aquí, algunos que... Bai, hemen dauden batzuen izenean eta beste batzuen izeneateko kide dira, horiek guztiak eta badaude elkarteko kideak ez diren, baina Andramarin bizi diren beste batzuk, eta bai, nola ez, bere izenean, hitz egiten dut. Eskerrik asko, kontuan hartu izanagatik salbuespen gisa bada ere atsedenaldia ezestatzea arrazoia kontuan hartuta. Zerbait esan nahiko nuke, nik badakit zure izena, baina gustatuko litzaidake zure burua aurkeztea. Eskerrik asko. Jesus Urrutia naiz. Eta Andramari gure lurra elkartearen bozeramaile gisa hitz egitera nator. Lehenik eta behin, eskerrik asko Andramariko herritarrei, auzokidei, Santa Maria Urbanoko nukleoak daude eta Irisaerako nukleotzat zailkatu ziren 2001-etik, eta orduan betetzen zituzten baldintzak eta lurzoruaren legearen baldintzak betetzen zituzten, lege betekizun guztiak betetzen zituzten, Irisaerakoak izateko Biliz, Arteaga, Zaratxaga, Moreaga, eta Perune, Martiturri, Uri eta Tosu. Horiek dira nukleoak, bestalde. Ilegalitatea argi izango litzateke baldin eta kontzeptuak nahastuko balira. Landa nukleoak nahastuko balira beste kontzeptu batzuekin. Izan ere horiek ez dira existitzen Andramarin. Eta Santa Maria Urbanoko nukleoak ez dira landa izaerakoak. Are, larriagoa eta ilegalagoa izango lirateke horiek desklasifikatzea eta Irisaera hori kentzea eta landa nukleotzat zailkatzea. Horrek ez dauka zerikusirik Santa Maria Urbanoko nukleoekin. Hala, 3 multzo daude, 3 etxe multzo daude Andramarin, eta horiek definitu behar dira 3 nukleotzat. 3 nukleoak dira izan ere, betekizun guztiak betetzen dituzte, hirigintza betekizunak, alegia, eta horiek betetzen dituzte horrela zailkatzeko. 3 nukleo gisa zailkatzeko. 2 etxe daude, besterik ez, Andramarin daude, nukleoen ertzean, eta horiek integratu behar dira bere lursailarekin nukleo horietan, koherentzia urbanistikoagatik eta justizia zentzuagatik. Aurreko kasuetan, aplikatu behar da erregularizazio zuzena. Izan ere, kontuan hartu behar da lursail osoa, eta hori dago lotuta etxebizitzekin. Beraz, ez dira bi zailkapen desberdin egin behar. Eta behin betiko ebatzi behar da egoera. Izan ere, bidegabea da gure egoera juridikoa. Hala, batzuetan, erentziak ezin izan dira zatitu eta proindibizo kasu batzuk egon dira ere bai. Etxeak daude, etxebizitzak daude batzuk isolatuta. Azaldutakoaren egoera ez den beste batean dauden etxebizitzei dagokienez, segurtasun juridikoko eremuan geratu beharko lirateke etxe horiek eta zatigarriak diren erentzien kontua hartu behar da kontuan. Hala, gustatuko litzaidake esatea, aipatutakoa erakunde mailako adierazpenaren aplikazio zuzenen emaitza dela. Hori onartu egin zen 2010ko irailean. Orduan, aipatutako akordioa betetzea da zuen erantzukizuna. Konpromiso hori dagokizue denoi, eta beharrezkoa da akordatzea, balioztatzea eta gogoraraztea aurkako bozkarik ezela egon. Orduan, EAJ, PSE eta Alderdi Popularra zeuden, eta hemen daude oraindik ere. Alderdi horiei gure konfiantza helarazten diegu. Izan ere, uste dugu justiziaz jardungo dutela gure zilegi diren eskubideak betetzeko. Gure bidezko eskubideak bermatzeko berrikuspenaren amaieran. Bermatu behar dira gure eskubideak eta interesak. Eta horrek ez du esan nahi ondorio gisa areagotuko denik eraikuntza volumena. Gure eskaerak egiten ditugu 2010ko dokumentuaren arabera, bidezkoak dira gure eskaerak, eta horiek hartu behar dira kontuan eta gehitu behar dira konponbide ona direlako Andramarirentzat. Hala, hirigintza jarduketari jasaten ez duen eremu oro geratu behar da egungo zailkapenarekin. Hau da, urbanizagarriak izaten jarraitu behar dute eremu horiek. Hiri izaerakoak dira eta horrela jarraitu behar dute, eta beste zerbait egiten bada, eraso bat izango da, askatasuna bermatu behar da, jabetzak errespetatu behar dira, jabetza partikularra errespetatu behar da, baita balio demokratikoak ere, lotuta daudelako horiek guztiak, eta aipatuko ditut zenbait dokumentu, lotuta daudena konpromiso batekin, hau da, konpromiso hartu zen betetzeko eta erantzukizuna hartzeko. Batez ere,
konpromiso hori hartu zuen EAJak, baina PSEk eta Alderdi Popularrak ere bai. Erakunde adierazpen bat argitaratu zen, hauteskunde programa, EAJarena, aurreko legegintzaldikoak kasu honetan, EAJaren proposamena Andramari urbanistikoki garatzeko, EAJ, PSE eta Alderdi Popularraren akordioa, oinarrizko printzipioak ezartzeko, APO berrikusteko, horietan guztietan, badago izendatzaile komun bat, eta hori da errespetatuko direla Andramarirekin hartutako konpromisoak. Oso momentu garrantzitsuan gaude, berrikuspenaren oso momentu garrantzitsuan gaude, momentua da emandako hitza betetzeko, bete behar dira konpromisoak, dokumentu horietan jasotakoak, eta kezkatuta gaude, bai, noski, hala eta guztiz ere, aldi berean, esan nahi dugu konfiantza osoa dugula, eta uste dugula akordioak beteko direla, uste dugu EAJak Alderdi Sozialistaren eta Alderdi Popularraren babesarekin ez gaituela defraudatuko. Ez gaituzte defraudatuko. Hala, Andramari bizitatu genuen Alderdi Popularrarekin, eta orain eskerrak eman nahi dizkiet Alderdi Popularreko kidei bere lankidetzagatik eta jarreragatik. Uste dugu oso garrantzitsua dela haiek zuzenean ikusi izana zein den gure eskaeren justizia eta gure argudioen egokitasuna. Aldi berean eskertu nahi dugu bizita bat egin zuten Alderdi Sozialistak eta EAJak, eta uste dugu hiru alderdien artean bat datozela, hau da, guztia bat datozela Andramariri dagokionez, eta bat etorriko direla gure argudioekin. Espero dugu eta konfiantza daukagu lankidetzan arituko direla hiru alderdi horiek. Andramariri dagokionez. Zalantzarik gabe, guk eskertuko dugu eta Andramariko herritar guztiek eskertuko dute. Alkate Andrearentzako galderak hauek dira, lehenik eta behin. Beteko dira, epenaldian, epe batzuk eman dira, eta gustatuko leitzaidak ez jakitea hori beteko den. Hau da, emadako epeak beteko diren, eta zehazki galdera, hau da. Hasierako onespenerako dokumentua hemen aztertuko da maiatzean? Hala, bigarren galdera gisa, gustatuko litzaidake zerbait galdetzea. Ez duzu uste gutxieneko akordio batzuk eskatzen ditugula alderdien artean, hau da, Alderdi Sozialistak, EAJak eta Alderdi Popularrak gutxieneko akordio batzuk adostea eskatzen dugu? Hala, Andramari gure lurra elkartearekin ados jartzeko eskatzen dugu. Horrela, desmuntatuko lirateke gatazka oro. Hala, gatazka horiek probokatuak izan daitezke. APOaren berrikuspena funtsezko fase batean dago. Eta gutxieneko akordio horrekin, zinegotzien gehieneko kopuru bat egongo lirateke, eta Andramari gure lurrarekin batera bermatuko genuke APOaren amaiera giro honean. Horrela bake soziala bermatuko da. Horren bestez, Andramariko herritarren premiak hase beharko lirateke, baita Getxoko gainerako herritarrenak ere. Biak dira posibleak, beharrezkoak eta bateragarriak, eta azkenik beste galdera bat egin behar dizut. Hala, hemen dauden auzokideak ordezkaritza txiki bat gara, pertsona asko bizi gara Andramarin, ikus dezakezun bezala, ez gara gazteak. Ez duzu uste Andramariko adinekok merezi dugula APOaren berrikuspena amaitzerakoan 20 urte beranduago gure jabetzak, etxe bizitzak eta lursailak segurtasunarekin geratuko direla, segurtasun juridikoarekin noski. Horrela, aukera izango dugu gure seme-alabei erentzian usteko ahaldena eta egokitzat jotzen dena. Ez dugu nahi gure seme-alabei zati ezin diren erentziarik utzi. Mila esker. Eskerrik asko. Bueno, lo primero me gustaría decirle... Lehenik eta behin, gustatuko litzaidake zerbait esatea. Lleva muchos plenos viniendo... Osoko bilkura askotara etorri zara, eta badakizu denbora mugatua duzula hitz egiteko. Eta nahiko ona naiz eta malgua naiz kasu horretan, ezta? Baina gustatuko litzaidake eskatzea urrengorako denborak betetzeko. Denok ditugu muga batzuk eta gustatuko litzaidake urrengorako horiek betetzea, besterik gabe. Esan izan dizudan bezala, azkenengo osoko bilkuretan esan bezala, eta dakizun bezala, gobernu talde hau jasota dagoen bezala, eta hori dago helburuetan eta irizpidetan jasota, eta horiek onartu ziren eta webgunean dago eskegita, eta nik uste dut horrez gain denok ezagutzen dituzuela gure konpromisoak. Están en comunión con
horiek bat datoz, lortutako akordioekin, hau da, gobernu taldeak konpromiso batzuk hartu zituen eta aurreko gobernu taldeek ere bai, eta lan egiten dugu hiri garapen jasangarrirako pertsonak daude politiken erdigunean, eta hori egiterakoan oreka mantendu nahi dugu gizarteremuaren artean, ekonomiaren artean, eta ingurumenaren artean, noski, baina are gehiago. Are gehiago. Nik uste dut, beste aurrera pauso bat eman dela, beste urrats bat eman dela lan egiten da, jasangarritasun bateratuko ikuspegi batetik, hau da, parte fisikoan, hiri partean, integratu beharko dugu ingurumen parte hori, ingurumen alderdi hori. Ez soilik Getxoko biztanleentzat, baizik eta Getxora etor daitezken guztientzat ere bai. Horrela, Getxon lan egin ahal izango dugu, Getxoz gozatu ahalko dugu, gure bizitza proiektuak garatu ahal izango ditugu Getxon, hori guztia egin ahal izango dugu. Hala, funtsezko betekizunetako bat horretarako zein da? Horreka mantentzea. Hori da bere bizikoa, aipatutako arlo guztien artean. Dakizun bezala, dokumentua entregatu zaie dagoeneko alderdiei, alderdi politiko guztiek dute eskura dokumentu hori, udalbatzako kide guztiek daukate eskuragarri dokumentu hori, eta momentu honetan alderdi politikoak ari dira dokumentua aztertzen geneukan zenbatezitako epe bat berrikuspena egiteko, eta apur bat luzatu da. Apur bat luzatu da. Dokumentua komplikatua da, oso konplexua da, eta ezin da 2 egunetan irakurri. Beraz, berrikuspena bukatzen denean, eta alderdi politikoek berrikuspen lana bukatzen dutenean, osoko bilkurara ekarriko dugu, eta noski, hasiera bateko onespena bozkatuko dugu. Hori egingo dugu prozedurak esartzen duen bezala. Eta onespenaren ostean, hasiera bateko onespenaren ostean, esan dizudan bezala, askotan aipatu izan dudan bezala, alegazioak aurkezteko epea zabalduko da. Hala, momentu horretan, kolektibo desberdinek eta partikularrek, interesdunek, aukera izango dute noski alegazioak aurkezteko. Beraz, momentu honetan, hor gaude, fase horretan gaude. Ez naiz gehiago luzatuko, eta ez dut ezer esango beste gauza batzuen inguruan, ez dut data zehatzik emango, ez dut epe zehatzik emango, ez dut osoko bilkura zehatzik aipatuko. Ondo dakizun bezala, gure konpromisoa hori da. Gure konpromisoa da hasiera bateko onespena egitea, legintzaldi honetan egin nahi dugu, ahalik eta lasterren noski, jakin badakizu horretan lan egiten ari garela, jakin badakizu horretan zentratu garela, talde bat osatuta dago, gobernu taldeak osatutako talde bat dago, eta horretan ari da lanean, eta espero dugu, ahalik eta lasterren, hasiera bateko onespena lortzea. Horrela, APOaren proiektuak bere ibilbidea jarraitu ahalko du. Eta ez litzaidake gustatuko bukatzea zerbait esan gabe. Aurreko gobernu taldeek bezalase, gobernu talde honek, bai EAJak, bai PSek, errespetatzen ditugu akordioak. Gobernu talde honek errespetatzen ditu akordioak eta betetzen du emandako hitza. Beraz, horretan lan egiten da, eta espero dugu ahalik eta lasterren ikusi ahal izatea lan horren emaitzak. Lana ez du soilik egiten gobernu taldeak. Idazketa taldeak egiten du, teknikariek egiten dute lan hori, udaleko teknikariek egiten dute lan hori, eta langileek APOa lantzen dute ere bai, noski. Espero dugu emaitza oparoak lortzea, mila esker.